Maria Católica. Bale, egunon, ongi etorriak Urriko Udal Batzarrera. Hasiera emango diogu, 153. puntuarekin 2022ko irailaren 29an egindako aurrekoeko bilkuraren akta onartzeko proposamena. Ez palin badago alegaziorik, onartzen dugu. Eta 154. puntura pasatuko ginateke, 2022ko irailaren 30an egindako aurreko ezoizko bilkuraren akta onartzeko proposamena. Hemen ere ez dago alegaziorik, beraz, onartua geratzen da. Eta honekin 155. puntura pasatuko ginateke, Idoia Aranguren Onaindia Andrea Bildu taldearen aldetik udal honetako zinegotzi karguaz jabearaztea eta hainbat udal organori atxikitzeko proposamena egitea. Idoia, nahi baduzu orain etor zainke. Hauteskunde batzorde zentraleko lehendakaria bidalitako zinegotzi kredentziala ikusi da, zeinaren bidez egiaztatzen da baita Idoia Aranguren Onaindia Andrea Getxorako zinegotzi izendatu dutela, Bildu elkartea 2019ko maiatzaren 26ko toki hauteskundetara aurkeztutako hautagaien zerrendan dagoelako, Itxaso Masera Saratxo Andrearen uko egitearen ordez. Idoia Aranguren Onaindia Andrea bete du kargo hartu aurreko baldintza hau da batera ezintasun adierazpena eta ondasun eta interesen aitorpena aurkeztea. 2022ko urriaren 24an Mikel Bildosola Gomez Kortak Bildu udal talde politikoaren bozeramaileak Idoia Aranguren Onaindia Andrea laster sartuko dela aurkeztu du eta bere taldeko kideen aldaketa jakinarazi du batzorde informatibo eta tokiko erakunde autonomoetako kontseilu errektorean. Kargu publiko dun orok, kargu hartu aurretik, 1979ko apirilaren 5ko errege dekretuan aurreikusitako zinaren edo promesaren formula bete behar da. Formula horrek honako hau ezartzen du. Zindagizu, eragintzen du, zure kontzientzia eta orearen izenean, Getxoko udaleko zinegotzi ardura duen egin beharrak zintzoki beteko dituzula, erregeari leial izanik eta konstituzioa bete eta betearaziko duzula estatuko funtsezko araua delako. Hitza ematen dut. Ondoren, erabaki proposamena hau da, udal honetako zinegotzi karguaz Idoia Aranguren Onaindia Andrea jabearaztea Bildukoa bera. Idoia Aranguren Onaindia Andrea tokiko erakunde autonomoen hautesgaitza kontseiluetan eta informazio batzordeetan sartuko da Itxaso Masera Saratxo Andrearen ordez. Eta bertan zerrendatzen dira, zein lekutan eta baita titular bezala edo ordezko bezala. Idoia ongi etorria gure udal batzarrera, udaletxera, eta espero dugu hemendik aurrera hainbat elkarlan egitea alkarrekin. Boskatu duen behar da proposamenak parte hartzea, boskatu behar. Bai, boskatuko du, bai. ¿Queréis un turno de intervención? Vamos a votar y hacéis el turno de... Boskatuko dugu eta gero hitz egiteko aukera izango duzue. Nahi baduzue, noski. Alde? Hau batez. Eta bai, Carmen Díaz. Nada, yo desde el Grupo Socialista dar la bienvenida. PSetik ongi etorri, Idoia. Eskerrik asko zuen konpromiso politiko eta sozialagatik, badakigu konpromiso itzela duela. Espero dugu bideo paroa izatea eta arrakastatsua izatea gureak ere izango direlako arrakasta horiek eta gure herritarren onurarako izango direla ere zure arrakasta guztiak. Ongi etorri. Aurrera egingo diogu. Beraz, 156. puntuarekin jarraituko dugu esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialiko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari ordaintzeko proposamena. Erabaki proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioen arabera,
Zerbitzu emailearen aldeko kalte-ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan, eta bertan agertzen da fakturak zehaztasunak eta zenbatekoak. Bigarrena, faktura horiek onartzea eta honetarako agintzari soziedade kooperatibaen aldeko 92.225,01 euroko obligazioa zeratzea eta aitortzea. Espadin horrek hitza hartzen, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Aurka, Partido Popularra. Eta abstentzioa EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin 157. puntura pasatuko ginateke. Udal diru zaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea. 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2022ko 3. hiruhilekoa. Batzordearen proposamena hau da. 3/2022 diru zaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Espadin horrek hitza hartzen, 158. puntura pasatuko ginateke, kontu hartzailetzaren 29/2022ko txostenaren berri ematea. Finantza iraunkortasunari buruzkoa da txosten hori eta honekin dago lotuta aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz 2021ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako altxortegiko geldikina 2022ko aldian, gastu orokorretarako erabiltzea. Hau da, lehenengo 2. eta 3. hiruhilekoetan. Batzordearen proposamen hau da. Bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urriaren 17ko 22 txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Diru zaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez 2022an lehenengo 2. eta 3. hiruhilekoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2. Esandako txosten hori, Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskal izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Inorrek ezpalin badu hitza, bai, Amieba Andrea. Bai, egunon denoi, eskerrik asko, alkate Andrea, ongi etorri Idoia. Bueno, como se puede comprobar en la documentación... Dokumentazioan ikus daiteken bezala, diruzaintzako geldikina dago 2021ko aurrekontuan. Iaia 34 milioi euro dira. Eta 2022an orain arte zenbat erabili da. 15 expediente 4 milioi eurotan. Eta horietatik soilik 2 onartu dira osoko bilkura honetan. Gainerakoak dekretu bidez onartu dira eta kontu emateak egin dira. Eta 13 expediente egon dira horren inguruan eta kontu emateak egin dira 14 milioi euroren truke. Hau da, 34 milioi euro horietatik ia 18 gastatu dira gastu orokorretarako. Hau da, geldikina ia osorik gastatu da. Eta nabarmendu behar dugu gobernu taldetik 15 expediente abiarazi direla kreditu gehigarrietarako eta soilik osoko bilkuran onartu dira edo aurkeztu dira onartzeko 2 eta besteak dekretu bidez onartu dira. Eta horrek zer erakusten du? Erakusten du 2022an beste 18 erabili direla eta oso gutxi aurkeztu direla hemen eztabaidatzeko eta onartu ahal izateko. Hori ikusita zein da galdera? Zertarako balio du horiek ekartzeak eta aurrekontuak eztabaidatzeak abendua baldin eta ekitaldian zehar kreditu aldaketa asko egiten badituzue osoko bilkurara ekarri gabe proposamen horiek. Konfiantza eskatzen diguzue aurrekontu
aurrekontuetarako, baina gero, hirugarren hiruhilekoan aurrekontuak oso desberdinak dira, ekitaldia ixterakoan aurrekontuak erabat desberdinak dira, eta kudeaketa modu hori legala dela badakigu, posible da, ere bai, eta posible litzateke espediente gehiago aurkeztea osoko bilkuran onartzeko, horrela kalitate demokratikoa indartuko litzatekeelako, eta gainera kudeaketa aldaketa bultzatuko genuke, guretzat anitzagoa eta adostuagoa izango litzatekena. Bi modu horiek dira bideragarriak, bai zuena, bai guk proposatzen duguna. Eta zer uste dugu? Uste dugu askotan eztabaidatu eta bozkatu beharko liratekeela kreditu espedienteak dekretuen tresna erabili beharrean. Abagune kontu bat da, askotan hemen esaten den bezala, eta batez ere, borondate politikoaren menpekoa da, aipatutakoa, eta hemen proposatzen diren gai asko honekin daude lotuta. Askotan esan dugun bezala berriro ere eskatzen dizuegu zuen politikak adostasunean oinarritzeko, elkarrizketa bilatzeko. Orain, atzera pauso batzuk emango ditugu honen inguruan, eta penagarria da, tamalgarria da, aukera bat galdu dugulako. Keinu ona eduki zenuten Getxoekin ez programaren onespenarekin horretan, denok parte hartu genuelako, eta ordutik ona dinamikari utzi diozue. Ez da esfortzurik egin hitz egiteko eta proposamenak eztabaidatzeko, naiz eta apoa bezalako gaiak hain garrantzitsuak eta lotesleak diren. Ez da hurbilketarik egin gure taldearekin, eta ezin ditugu horrelako aukera galdu gure iritzia emateko. Ez gaude ados kudeaketa eredu honekin, eta berriro ere esango dugu beharrezkoa dela akordioak zabaltzea eta ahotsa ematea talde guztiei hain garrantzitsuak diren erabaki hauetan. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bai, Uriarte jauna. Eskerrik asko, egun guztiei, ondo etorria. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bakarrik puntualizatzeko, orain Elkarrekin Podemosek bozeramaileak mahai gainean ipini dauena. El máximo que se puede financiar de manera... Finantza daitekeen gehiengoa aurrekontuaz gain, ezin da 105 baino gehiagokoa izan. Desberdin kalkulatzen da, baina gutxi gora bera 105 da kopuru hori. Ez dugu kontsumitzen. Alkateak ez du 105 gainditzen. Besterik gabe, ekartzen dira beti osoko bilkurara finantzazio gehigarriak eta ez dira transferentziak. Aurrekontu aldaketak zer dira? Aurrekontu aldaketak esaten dugunean ez gara ari horretaz. Egin daiteke, baina ez gara ari horretaz. Kritika bat egin du Elkarrekin Podemosek, baina Elkarrekin Podemosek aipatu ditu aldaketak aurrekontu handitzeko, premia berriak estaltzeko edo asetzeko. Aitzitik, diruzaintzako geldikinarekin aldaketak egiten dira aurrekontua handitzeko. Txosten honetan, esaten da gure kaudimena oso ona dela eta parametro desberdinak erabiltzen dira horretarako. Sor parametroak daude, egonkortasun parametroak, aurrezpen parametroak, eta zenbait parametro hartzen dira kontuan, legezko gaitasuna ematen dietenak udalari aurrekontua handitzeko, diruzaintzako geldikina badago, transferentzia gutxi batzuk daude, partida batetik bestera egiten direnak, eta bai, gerta daiteke, geldikinen bat egotea, zerbitzua erabat eman delako eta hori sortu delako, eta balia daiteke, baina zifra handiak, kezkagarriak direnak, Elkarrekin Podemoseko bozeramailearentzat beti erabiltzen dira aurrekontua handitzeko, eta jendeak, herritarrek argi eduki behar dute errespetatzen dela aurrekontua. Izan ere, egikaritzapenak 100 ingurukoak izaten dira. Eta zer egiten da? Handitzen da aurrekontua, premia desberdinak daudelako eta finantzazio gaitasuna daukagun bitartean hori egingo dugu. Aipatu dira espazio batzuk non akordioak bila ditzakegun eta aurrekontua izango dugu laster. Iaz, negoziazioa egon zen, eta ia heldu ginen akordioetara, talde politikoren batekin, edo bat baino gehiagorekin, hain zuzen ere, eta Elkarrekin Podemosek hartu zuen erabaki politikoa, eta erabaki zuen akordioetara ez heltzea gobernu taldearekin, eta ez aurrekontu kontuen gatik, baizik eta erabaki politikoen gatik. Izan ere, bi zinegotziek iritzi desberdinak zituzten horren inguruan, eta bozeramaileak azkenean bere iritzia inposatu zuen akordio batera ez heltzeko gobernu taldearekin aurrekontuen eremuan. Beraz, espero dugu egoera hori ez errepikatzea, negoziazioa garbiagoa eta zintzoagoa izatea, eta Elkarrekin Podemosek bere iritzia ematea eta koherentea izatea, eta akordioetarako aukerak badaude, gure helburua da akordio politikoan aurrera egitea. Udal gobernu taldeak, udal kutxa ezagutzen du,
Eta aurrekontua iztera doa, zirriborroa iztera goaz, oposizioari emango diogu eta espero dugu negoziazioa ondo joatea. Iaz eta beste urte batzuetan aukerak egon dira, eta azkenean esen lortu oposizioko taldeekin akordiorik. Baina pentsatzen dugu aukerak daudela eta espero dugu Elkarrekin Podemosek bere iritzia aldatzea, bere jarrera aldatzea eta presta agertzea. Eta espero dut Elkarrekin Podemoseko bozeramailearen bigarren hitzaldian esatea prest daudela 2023rako aurrekontuetan akordio batera heltzeko prestutasuna, naiz eta hori esen gertatu iaz. Eskerrik asko. Aurrera egingo diogu, hurrengo puntura. Honekin, Amiba Andrea, bigarren txanda hartuko duzu. Sobre este mismo punto. Gai beraren inguruan. Gustatuko litzaidake gauza bat esatea. Ondo legoke puntura mugatzea. Hori eztabaidatu dugu. Eta eztabaidagaia hori zen, kontu emate hori. Gustatuko litzaiguke gezurrik ez esatea. Amatasun bajan nengoen iaz. Beraz, zuk ez dakizu nola kudeatu zen nire taldean desadostasun hori. Eta gustatuko litzaiguke ezagutzen ez duzuen horren inguruan ez hitz egitea. Eta batez ere gustatuko litzaidake mugatzea nire hitzaldira. Badakigu legala dela, baina esan dut ez gaudela ados kudeaketa ereduarekin besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Honekin onda 59. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaituz egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordaren proposamen hau da, kreditu finalista gaikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldeketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenaren jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, kreditu bi horiek eta euren diru kopuruak. Norbaitek hitza hartu nahi du? Amiba Andrea. Eskerrik asko, Alkat Andrea. Puntu honetan, plusbalia batzuk agertzen dira eta bere sede finalista da finantziazioak gaitzea osoko bilkurako akordio bat egikaritzeko. Horrez gain, Bizkaiko Foru Aldundiarekiko hitzarmena egikaritu nahi da, eta hori egingo da Romoko belaunaldien arteko zentroa egiteko. Inflazioari aurre egin nahi zaio. Berriro ere, izan nahi dugu ez gaudela ados proiektuarekin, are gutxiago espazio publikoaren kudeaketarekin. Gainera, epai judizialaren zain gaude. Ez dakigu eraizpena posible izango den edo ez, kaleak blokeatzen ari dira, aparkalekuak kentzen ari dira, eta hori gertatzen ari da Romon, batez ere kontuan hartuta oso beharrezkoak direla plaza horiek Romon. Beharrezkoa delako baitao, bai, aparkaleku kopuru handiagoa. Guk uste dugu gaizki kudeatzen ari dela espazio publikoa eta espaloiak eta aparkalekuak mugatu dira eta horrela Romok hori pairatzen du eta polizia etengabe dago bertan, ez dakigu zertarako. Eta akordio helduko da plenora. Eta espero dugu orduan aurrerapenak edo aurrera pausoak egotea zentzu horretan eta eztabaidatu ahal izatea eman beharreko urratzen inguruan baldin eta azkenean ez bada baimentzen eraizpena. Gogorarazi behar dut berriro ere epaile batek epai bat eman behar duela eta esan behar duela eraizpena posiblea den edo ez. Horrez gain, gai hau oso lotuta dago, hau da nagusien etxearen gaia, oso lotuta dago beste gai batekin, guk ekarriko duguna mozio batean. Premia dago nahigabeko bakardadeari aurre egiteko adinekoen artean. Kasu batzuetan, pertsonak autonomoak dira eta ez dute beharrik egoitzetara joateko. Besterik gabe, eskatzen dute espazio bat bertara joateko, etxetik hurbil eta beste pertsona batzuekin egoteko. Besterik gabe, leku atsegin batean eta bere premietara egokitutako espazio batekin bizitza duina izateko, bakardaderik gabekoa. Hori egiten da bestelako eguneko zentro batzuetan eta hori zuek ondo dakizue. Horregatik hain zuzen ere, Romon askotan esaten da beharrezkoa dela eguneko zentroa edukitzea nagusien etxea eraikinean. Eraikina egoera honean dago eta leku paregabea da eskaera horri erantzuteko. Errepikakorra da eta zuek esaten duzue hobe dela eraistea eta beste eraikin bat egitea. Soilik mendeko pertsonei arreta emateko. Guk uste dugu ikuspegia okerra dela. Bai, egoitza zentroa beharrezkoa izan daiteke eta bateragarriak izan litezke bi proiektuak, baina zuen zentroarako beste kokapen batzuk egon litezke. Eta horrela, posible litzateke kolektiboen arteko adostasuna lortzea eta gatazka maila murriztea. Oraindik ere denbora daukagu gure
konponbidea adostuak bilatzeko, eta espero dugu momenturen batean gurekin ados egotea, baina momentuz guk uste dugu gainkostu hau ez dela zentzuduna, ez dakigulako egin ahalko duzuen benetan kudeaketa hori. Mila esker. Beste norbaitek? Sí, pues resulta que como dice Elkarrekin Podemosek esaten duen bezala, kontu emate honetan, iaia €1.000.000 gainkostua dago nagusien etxea eraisteko Romon. Hori da proposatzen dena, eta hori lotuta dago inflazioarekin, 10%koa dena gutxi gora behera. 28%koa da edo gehiagokoa da gainkostua, eta lotura hori egitea bitzia da. Zaten dena da, eraizketak eta zuntxipenak eta nolabiteko autoritarismoak ere presio daukala. Eta presio horrek gora egin du eta gu guztion bizkarrerako gainera. Ibar Nagusien elkarteak erabiltzen duen eraikina eta euskaltegi eta kulturretxe hartu zuen eraikina botatzeko obsesioari bidea emateko proiektua asmatu zenuten, saldu eta aldundiak erosi zizuen. Hitzarmena sinatu zenuten eta horren arabera 3.400.000 gorde eta geldiarazi zituen udal gobernuak. Orain, hoiei, ia €1.000.000 gehitzen zaio. Zuen obsesioak 4,5 milioi kostatuko dio udal honi. Diru horrekin edertu eraberritu zenezaketen eraikina. Eusko Jaurlaritzak babeserako proposatutako Romo auzoko arima babestu, konpondu, birgaitu eta herri eta auzotarrekin batera proiektua garatu. Baina kontrako norabidea aukeratu duzue. Y las excusas no se sostienen. Nos vais a decir que Europa el proyecto les parece bien. Eta aitzakiek ez dute lekurik esango duzue Europari ondo iruditzen zaiola. Baina norbaitek kontatu dio Europari nola sortu den proiektua, badakigu zein den herritarren edo badakite Europako batzordean zein den herritarren jarrera. Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Arkitektoen Elkargoak proposatu dute eraikin hori babestea, eta ez dakit Europan dakiten polizia asko daudela bertan eta mordaza legea aplikatu duzuen, indargabetu nahi duzuena Madrilen. Eta galdetzearren, Europak badaki benetan zertan gastatzen ari diren Europako funtsak, zein da inposizioaren presioa? Aitzakia nagusien etxea, aitzaki nagusia azkenean erotzen duzuena lotxagarria eta nazkagarria ere dela esango nuke. Gazteen egoera larriaren atzetik eskutatzen zarete, etxe bizitza arazoa. Zuek sortzera lagundu duzuena jartzen duzuena etxekia. Baina realitatea oso bestelakoa da. Apoa onartuko duzue. Eta Romon egingo diren etxe bizitza berri guztien artean ez dago babes ofizialeko bat ere ez. Are gehiago, getxo osoan egingo diren zuzkidura ekintzen ondoren sortuko diren 200 etxe bizitza, baino gehiagoren artean ez dago babes ofizialeko bat ere ez. Si tanto os preocupa el problema de la vivienda... Ematen du oso kezkatuta zaudetela etxe bizitzaren gaiarekin, baina zuek sortzen lagundu duzue. Hori kontuan hartuta zergatik udal jabetzako 11 apartamentu utzik daude 5 urte baino gehiagoan. Arazoa gazten etxe bizitza dela diozue, aitzakiak koldar horretan eskutatzen zarete. Eta errealitatea da, lehen esan dugun bezala, apo berriak 200 etxe bizitza baino gehiago aurre ikusten dituela zuzkidura jarduketetan eta babes ofizialeko edo alokairu sozialeko publiko bat ere ez. Ez da Erromoko 18 etxe bizitzak ere, etxe bizitzaren egoerak ere esaituzte kezkatu. Algortako batzokiaren pilotakada aurre ikusi duzuenean. Eta orain €1.000.000 gehiago eraisteko, gorreria inposatzeko, Erromoko herri kontsulta ukatzeko, €1.000.000 gehiago aurre egiten dizuen auzo baten espiritua suntzizeko. Eredu ematen dizueten eta ezetz esaten dizueten adineko pertsona batzuena. Horrela ez. Esko, beste norbaitek, Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, escuchando Elkarrekin Podemos y Elkarrekin Podemos eta EH Bildu entzun ostean baieztatzen dugu. Ematen du batzuk hautagaiak direla. Eta hurrengo legegintzaldian hautagai nagusiak izango direla udal hauteskundeetarako. Ematen du hitzaldiak nahiko irmoak direla eta gaiak nahasten dituztela. Ez dira oso koherenteak hitzaldiak, esageratuak dira eta bere edukia ez da oso erreala. Zentzu horretan, zer esan behar da? Herritarrak egon daitezke entzuten eta eskertzekoa da. Eskertzekoa da, pazientzia handia izan behar dutelako gauza batzuk entzuteko, baina datu zehatzak eman behar dira. Eta belaunaldi arteko zentro bat egingo da eta asaltzen jarraituko dugu. Hori aurkeztu du Bizkaiko Foru Aldundiak, adostu da Getxoko udalaren eta aldundiaren artean, baina horrez gain ibilbide luzea egin du proiektuak. Udalaz gaindiko entitateetan eta erakundetan eta Espainiako gobernura heldu da. Eta Elkarrekin Podemos badago bertan gobernu horretan.
Hemendik eskaerak egin dira eta ministerioa jarri da harremanetan Europarekin. Ematen du proiektua oso ona dela edo oso ondo kontatu dutela. Azkenean finantzatu dutelako iaia erabat. Europako funtsekin erabat finantzatu da. Beraz, belaunaldi arteko zentro bat izango dute herritarrek, Getxon, eta Aldundiak egoitza bat sustatuko du Getxon, eta oso beharrezkoa da, egoitza publikoa izango da, 100 plaza izango ditu eta 40 zuzkidura ostatu izango ditu. Horrela, udal honetako gazteek aukera izango dute emantzipaziorako lehenengo urratsa emateko eta bere gurasoen etxetik ateratzeko. Eta hori da denok bilatzen dugun helburuetako bat, ezta? Horretarako dago, 40 zuzkidura ostatu sustatzeko gazteentzat. Eta horretarako ere bai, beste 100 egoitza plaza edukitzeko Bizkaiko Foru Aldundiak kudeatuta, Getxon eta aldi berean, negabeko bakardadeari aurre egingo diogu, horren aurka borrokatuko dugu, noski, harremanak sustatu behar direlako. Ereduak belaunaldi arteko harremana sustatzen du, hori da helburuetako bat, hain zuzen ere, eta hori garrantzitsua da. Baina gaur ekartzen da gainkostua. Inflazioa 100%koa da, baina inflazioak kontuan hartzen ditu gai ekonomiko guztiak. Baina eraikuntzaz ari garenean, eta obra zibilaz ari garenean, kostuak asko handitzen dira. Azkenengo 2 urteotan kostuak 110 baino gehiago hasi dira. Denok ezagutzen ditugu obra eta promozio asko, zeinen kostuak askoz gehiago handitzen ari diren. 130 eta 40 baino gehiago ere bai, handitzen ari dira. Kostuak dira, hornidurak daude, materialak daude, eta batzuk ekarri behar dira Urbietik, Urrunetik, eta eskulana ere bai, eraikuntzan, zorionez, sektore horretako pertsonentzat, garestiagoa da, hitzarmenak izten ari dira sektore pribatuan, eta inflazioa jasotzen ari da beste sektore batzuetan baino beto, eta espero dugu horrela jarraitzea. Sektore horrek asko pairatu duelako, eta zigortuta egon delako, beti oso gogorra delako, eraikuntzaren sektorea oroar. Baina horrek eragina dauka bestelako kostu batzuetan, 110%tik gora, batez ere, kontuan hartuta eraikuntza sari garela edo obra zibila sari garela. Beraz, erabat justifikatuta dago presioen igoera guztiekin, eta hori da eman daitekeen azalpen objektiboa baldin eta ulertu nahi badugu. Aurretiazko kanpainan bagaude eta batzuek protagonismo kanpainak egin nahi badituzte, mesua oso desberdina izango da. Ñabardura hau esaten dut, besteek entzun nahi badute, hala egin dezaten. Eskerrik asko. Momentu bat. Ez? Bale. Bilduk orduan bigarren txanda. Sí, no voy a negar que hay un punto en que... Ez dut ukatuko, puntu batean erabat ados nagoela EAJko bozeramailearekin. Hitzaldi batzuk entzuteko pazientzia itzela behar da. Bai, eta nik pazientzia itzela garatu izan dut azkenengo urteotan. Bai, oso hitzaldi irmoak dira, baina guk beti izan dugu hitzaldi berbera. Agian batzuk harrituta daude, lo egon direlako legegintzaldi osoan edo entzungorrarena egin dutelako. Ez dakigu zergatik den hauteskunde gai bat edo elektoralista. Gauza batzuetan zentratu nahi dira eta hori lortu nahi duten eta ez. Ni prest nago berriro ere egiteko galderak. Ez dakit norbaitek Europakoei kontatu dien eta Podemoseko ministroari norbaitek kontatu dion, hori da galdetu dudana. Prest nago apustu egiteko, ez diola inork ezer kontatu. Ziur nago ez dakitela Romoko jendeak nahi duela kontsulta herrikoia egitea. Kontsulta herrikoiez ari garenean herritarren presioa desberdina da. 1500 pertsona Getxon 16 urtetik gora ez da parte hartze nabarmena herri kontsulta batean, baina 500 pertsona aurrekontu parte hartzaile batzuetan bada parte hartze handia. Eta hori kontuan hartu behar da. Beraz, ematen du balorazioa desberdina dela. Hau da, pertsona batzuk eta besteak desberdin kontuan hartzen direla. Kezkatuta dago agian aurretiazko kanpaina delako. Kanpainan bagaude, baina ematen du zu denbora luzea egon zarela aurretiazko kanpainan. Lekzioak eman nahi ditu aurrekontuen inguruan, gero hitz egingo dugu horren inguruan, baina ezin da izan EAJaren asmoa guk aurrekontuak onartzea dilista plater baten truke. Horrek ez du horrela funtzionatzen.
edozer gauzaren inguruan negoziatu behar da, negoziatzeko borondatea erakutsi behar da, eta negoziatzea ez da esatea hau dago eta onartu behar duzu, eta hori da, inzuzen ere Romon egiten ari dena, inposatu, hori egiten ari da, eman nahi duzuen forma, guri bost, baina inposatzen ari zarete, eta orain inposizioaren kostua Getxoko udalarentzat 4 milioi eurokoa izango da, eta hortik gora, baina zuen kezka, zuzkidura, ostatuak badira, eta gazteen egoera bada zuen kezka, berriro ere egingo du galdera. Zergatik 200 etxebizitza horietatik Getxoko hirigunean egiten diren etxebizitzetatik ez dago babes ofizialeko bat ere ez? Zergatik batzokian eraikiko direnen artean ez dago babes ofizialeko etxebizitzarik? Aurre ikusi dira 18 Romon, baina ez dago babes ofizialeko bat ere ez. Hala, zuzkidura ostatuak egingo ziren martikoenak, baina ematen du ez dela egingo. Kezkak oinarritu behar dira errealitateetan, eta errealitatea zuek esaten duzuenaren desberdina da. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Eta honekin batera mozioen atalera pasatuko ginateke. Beraz, 150. puntua dugu PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa komun publikoen sare bat instalatzea. Zorri Alekerika jauna, zeurea da. Muchas gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon guztioi. Udalbatzak hainbatetan erabaki du komun publikoen sarea jartzea gure udalerrian. En nuestro municipio. Sin embargo, a pesar de los acuerdos del Pleno... Hala baina, udalbatzak hartutako erabakiak eta herritarren eskaera gora bera oso komun publiko gutxi jarri dira Getxon azken urteotan. Bestalde, udalerrian komun publiko berria jarri badira ere, komun hoiek ez dira seinaleztatu. Era berean, antzeko kezak egon dira San Nikolas plazan dagoen komun publikoaren garbiketari dagokionez. Hori dela eta popular udaltaldeko kideok uste dugu ezinbestekoa dela komun publikoen behinbetiko sare publikoa jartzea udalerriko eta inguruko parke eta plaza handienetan. Komun horiek behar bezala seinaleztatuta egon beharko dira era berean eta garbitasuna indartu beharko da horietako batzuetan. Horregatik guztiagatik gure taldeak honako aurkezten du erabaki proposamena. Bat, Getxoko udala komun publikoen sarea jarriko du udalerriko auzo guztietan behar bezala seinaleztatuta eta hoien garbiketa indartuko da beharrezkoa denean. Bigarrena, mozionen berri ematea udal komunikabidetan. Alderdi Popularrak bere garaian antzeko mozio aurkeztu zuen 2014 eta 2016an. Hermendakina duzue. Bai, irakurriko dut proposamena. Proposamena irakurri, Bildosola jauna. Akordio proposamenako gehikuntza puntua. Getxoko udala komun publikoen itxiera ordutegia luzatu dezala. Ostiral eta larun batetan goizeko ordu biak arte eta gainontzeko egunetan 11:30 arte. Bai. Sí, nos parece bien. Bai, ondo iruditzen zaigu eta onartzen dugu emendakina. Ederto, orduan defentsara pasatuko zara. Gracias. Aurrera. El Grupo Popular ya presentó una moción similar a esta en los años... Udaltalde Popularrak antzeko mozio aurkeztu zuen 2014an eta 2016an. Baina berriro ere osoko bilkurara ekarri behar dugu, ez delako eskatutakoa bete eta osoko bilkuran gainera honetzi zen behar izan hau. Behar izan hori badaukagu oraindik, gure udalerriko auzo guztietan. Gainera... Aurrekontu parte hartzaileen bigarren fasea bukatu berri dugu datorren ekitaldirako, eta aldarrikapen nagusietako bat parte hartze prozesu hauetan komun publiko gehiago jartzea da. Hablando de presupuestos participativos... Aurrekontu parte hartzaile ari garen honetan, eta hiritargo batzordean komentatu genuen, parke bat estaltzea dago hautatutako proiektuak bezala, 2020 eta 2022 urtetan bezala ze. 2 urte horietan ez da inoiz parkerik estali, eta ea 3. honetan lortzen dugun. Gobernu taldeak egindako
kudeaketa kontu honetan ez da batere eraginkorra, defizientea da. Zergatik orain azalduko dugu. Gogora dezagun 2018ko urriaren 31an, aurreko legegintzaldian, osoko bilkura kreditu gehigarria onetsi zuela, komun publikoak jartzeko Bizkaia Zubiko parkean, Gernika plazan eta San Ignazioko parkean. 4 urte igaro dira eta oraindik komun publikorik ez San Ignazion. Bestalde, 2021ko urrian gure taldeak batzordetan eskatu zuen Gernika parkeko komun publikoak seinaleztatzeko eta gobernu taldeak beste behin esan zigun horretan ari zirela eta hemen erantzuna. A4 folio bat jarri zuten udalaren zeiuarekin eta zeloarekin itxatzita, hori izan zen seinalea. Argi dagoen bezala paper hori jada ez dago eta ez dago seinaleztatuta oraindik komuna. Bizilagun batek esan zidan, ez dutela seinaleztatzen ez erabiltzea nahi dutelako. Behar bada. Hemen ez gara ez zoiko ezer eskatzen ari, plaka normal bat baino ez, vinilo bat. Komunak /aseos jarrita. Edo gizonezkoaren emakumezkoaren iruditzoa eta gurpildun aurkian doan pertsona batena. Udalak 30 milioi eurotik gora ditu diruzaintzan eta etzarete gai vinilo bat jartzeko? Bestalde, oraindik ere kexak jasotzen ditugu San Nikolas plazako komunen garbitasun egoeraren inguruan, zikin daude. Zentzu horretan garbitasun handiago egon behar da. Eta hau esan genuen aurreko lurralde batzordean. Oraindik ez dakigu Lagaleako komun publikoa non jarriko den. Aizerrota ondoan jarriko da, baina gure ikuspuntutik asko zentzu handiagoa du, Aizerrotatik urrunago jartzat askorretik hurbilago. Ere morretan ez dagoelako komun publikori. Hoiek dira adibide batzuk erakusten digutenak beste behin, gobernu taldeak zer nolako desidia eta utzikeria dituen. Gobernu taldearen kudeak eta eskasa da, eta ez dago komun publiko nahikorik. Komunak daudenak ere ez ditu seinaleztatzen, zikin daude, eta ez daude behar den tokian kokatuta. Horren guztiaren aurrean, zera proposatzen dugu komun publikoak jartzea plaza eta parke handienetan, edo inguruetan. Esate baterako Algortako geltoki plazan, Romon, Bidezabalko parketan, Usategi inguruan, edo Maidagan parkean. Hori bai, baina seinalizazio egokia du egon behar da, komun publikoetan. Horregatik guztiagatik aurkeztu dugu guk mozio hau, aldeko botoa eskatzen dizuegu, eta gobernu taldeak egin dezala mesedez mozioan eskatutakoa herritarrek eskertuko dioteta. Eskerrik asko. Bai, Uri de la Estrella, Andrea. Eskerrik asko, Idoia, bienvenida. Eskerrik asko eta ongi etorri Idoia beste zer baino lehen. Uste dut guztiok izan dugula noizbait komun publiko bat erabiltzeko beharra. Baina larrialdi hori daukagunean eta aurkitzen ez ditugunean, baino ez datorkigu burura kontua. Horregatik osoko bilkura honetan aulantzea garrantzitsua da. Eskerrik asko Alderdi Popularrari, mozioagatik eta EH Bilduri emendakinagatik mozio esatzen duelako eta esaten dizugu aldeko bota emango dugula. Beharrezkoa dira komun hauek, herritarrentzat, eta pentsatu etxerik ez duten pertsonengan, langileengan, kaleko langileengan, inkontinentzia urinarioa duten pertsonengan, gaixotasun kroniko harremanduren bat duten pertsonengan, eta gainera pentsatu bebai oinarrezko saneamendura sarbiderik ez duten pertsonengan. Horregatik esaten dugu Getxoko komunsarea asko bedaitekeela, eta komun irisgarriagoak eta hobeto seinaleztatutakoak behar ditugula. Aurreko batzordean aipatu genuen, Lagaleako fuertean jarri den komuna ondo dagoela bai bertan, baina faltan bota dugu beste leku batzuetan jartzea. Lagaleako fortearen da Aizkorriren artean esate baterako beste komun bat beharreko da, behar bada, Ajedrez plazaren inguruan baita edo inguruetan, edo Romoko eremuren baten batez ere parke batzuetan Gobelaurren esate baterako.
Bertan aurrentzako jolas asko daudelako eta adineko pertsona asko paseatzen aritzen direlako. Ziurrenik, zehaztasun handiago aztertzen badugu beste punto batzuk aurkituko ditugu mozioaren aritik, eta, esaten da esate baterako Getxoko plaza eta parke handienetan jarri behar direla komunak. Seinaleztapena zera ageri da eta garbitasuna indartzeaz. Oso ondo iruditzen zaigu hobeto seinaletu behar dira komunak eta gainera herria irisgarriago egiten jarraitzen du. Eta uste Alderdi Popularrak oso argi utzi duela, argi utzi du zergatik den beharrezkoa. Eta bentan harrituta geratu gara seinaletika ikusita batez ere kontutan hartuta, baino komunak adibidez saltzen dituztela, ja da. Horrela, eginda, ez ditugu egitera bidali behar. Besterik gabe langilek egindako lana aitortu behar dugu da langileriarena, baina kontutan hartu behar dugu pendientago egon behar garela. Komun hoinen egoeraren inguruan izan ere, erabileraren arabera, garbitasunaren maiztasunare aldatu behar da. Erabiltzaileek, esate baterako San Nikolas Parkean, erabiltzaile gutxi batzuek, jada esan digute, gehiago garbitu behar dela komun hori, asko erabiltzen delako. Eta parkinerako sarrera garbiago egon behar delako. Bukatzeko, espazio publikoetan egon behar diren komunak irigintza kontua baino gehiago dira. Higiene eta duintasun kontua dira, giza eskubide kontua ere bai. Saneamendu zerbitzuek gehiengoa zerbitzatu bai, baina banakako bakoitzare zerbitzatu behar dute, behar izan guztiak, eta horregatik bermatu behar dugu komun publikoen sarea onargarria izatea guztiontzat. Gogoratu, Elkarrekin Podemosek mozio bat aurkeztu zuela 2021ko osoko bilkura batean, aldagailu inklusiboen inguruan, eta aurrera atera zen. Bertan ere antzeko gauza komentatu genituen, oinarrizko behar izana dugu azebete beharrekoa, jendeak modu autonomo eta duinan erabiltzeko, laguntza behar dutelako batzutan. Zailtasuna, gaixotasuna dituzten pertsonentzako irisgarritasuna ere bermatu behar dugu. Hoie komun irisgarriak, aldagailu irisgarria behar dituzte. Kasu honetan guk zer eskatu genuen unitate mugikorrak instalatzea leku batetik bestera mugitzeko batez ere ekitaldi handietan duintasuna mantentzeko pertsonena, nola ez, horrelako ekitaldietan. Eta gainera Euskadiko aldagailu inklusiboen elkartarekin lankidetzan aritu ginen eta beste udalerri batzutan egindak. Etxo noizko? Eskerrik asko, Diaz Andrea. Esker, alkate Andrea, egunon. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ez naiz luzatuko. Komun publikoen kontu hau, honen inguruan zer esan, Alderdi Popularrak maiz ekarri izan dute gai hau ona. Kasu honetan, komun publikoen sarea jartza proposatzen dute, auzo guztietan, eta gobernu talde guztiz ados gaude. Baina hori egiten aritu gara, agintaldi desberdinetan. Baina tira, mozioan zer ulertzen da? Ez dagoela komun publikorik gure udalerrian, eta hori ez da egia. Azken urteotan, asko aurreratu dugu kontu horretan eta guzti dugu oso garrantzitsua da Alderdi Popularrak baloratzaia da egin den lana. Baina legegintzaldi honetan gainera, komun bat inauguratu da Lagaleako pasabidean, alderdi politikoen akordioz, Getxoekin ezen bitartez, gainera berritu egin dira, Bizkaia Zubiko komunak, Gernika Parkekoak, Negurikoak, eta gero San Ignacio Parkerako bat lizitatzeko lanetan ari gara, aurreko legegintzaldian aurrerapenak egin genituen, Izerrota eta Hondartzetako komuna berritzeko, eta beraz uste dugu bali eman behar zaiola gobernu talde honek egindako lanari. Eta argi utzi behar da lan hau konstante izan behar dela. Ezin garela ekitaldi bakarrean honetan zentratu. Hau lantzen aritu gara eta lantzen joan behar gara komun berriak sortzen joan ala eta lehendik genituenak berritzen joan ala. Eta kokapen berria pentsatu behar ditugu. Hobekuntza berriak egin aurretik zeuden komunetan eta horregatik guztiagatik abstenituko gara. Eskerrik asko, Bidesola jauna. Bai, guk zeharkako ekarri dugu, ordutegia garrantzitsua delako zerbitzu bat ondo eskaintzeko, eta uste dugulako egun ditugun ordutegiak nahiko urriak direla, eta ez diola behar den bezalako zerbitzua prestatzen herriari.
Eta ikusita astebukaretan dagoen joan etorria, logikoa ikusten genuen nahiko luzatzea ordutegi hori. Gero, egia esan, oso garrantzitsua iruditzen zaigu herrian horrelako sare sendo bat egotea, eta herriaren hedadura kontuan izan da ondo legoke, Getxo osoan zehar puntu estrategikoan komun gehiago egotea eta komun publikoak izatea. Horrekin batera, uste dugu mantenua ezinbestekoa dela, eta mozioan esan bezala, herriko komun publikoak ez dira baldintzan honetan egoten. Badakigu ere, bai sarea esartzeak eta bai beharrezko mantenuak hori egiteak inbertsio handia ekarri dezakela, baina badakigu ere zenbat kostatzen zaizuen egindako jarduketen ezberdinen mantenua aipatzeko salziduko errampak edo fadurak iroldediko egerikoan estalkia edo eta gaur eguneko komun publikoen egoera. Baina herriak aspalditik erreklamatu izan du PPk ekarritako eskari hau, eta ikusia izan da ere bai aurrekontu parte hartzeietan ere, eta uste dut zuen eginkizuna harin baino lehenago udar gobernu bezala herriari behar dituen zerbitzuak eskaintzea da, eta beraz ez dugu inolako arazorik ikusten mozio honen alde egiteko. Bale, orain bai. Bueno, horrela egingo dugu. Ocio Anderea, zure txanda da. Bai, eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi. Azken urteotan, Getxoko udala esfortzu nabarmena egiten ari da espazio publikoak bizi berritzeko, bereziki herritarrek espazio gehiago izan behar dituzten zonetan, eta herritarrak protagonista izan daitezen leku hoietan. Horregatik, guztiagatik ezinbestekotzat jotzen dugu esate baterako komuna jartzea bide publikoetan. Como venía diciendo, son muchas las medidas que se están realizando. Esan bezala, hainbat neurri hartu dira udaletik, komun publikoak jartzeko eta gainera herritarre protagonismoa dutenez hainbat espaziotan, parketan eta kaletan esate baterako behar izan hau sortu da, baina gu komuna jarrita espaziori mesete egiten diogu udalerri barruan. Bide publikoan, komun publikoak jartzea ezinbestekoa da, 2018ko apirilean esate baterako gida plan bat egin zen, jada ditugun komunen inventarioa egiteko eta ibilbide horria markatzeko. Irizpide nagusiak planteatu zirenak izan ziren. Lehenik eta behin komuna jartzea besterik ez dagoen tokietan eta asko erabiltzen denean. Eta bigarrenez instalazioak aurretik zeudena mantentzea asko erabiltzen diren tokietan. Baina lan handiago egina izan dugu zerbait gehiago, horregatik uste dugu ezinbestekoa dela irizpide berri bat gehitzea. Bat dator aurretik zeudenekin, baina matizatu behar ditu baita ere. Toki estrategikoetan komun publikoak jarri nahi ditugu adin guztietako profil guztientzat. Inguruan alternatibak egon zeinez. Kasu bakoitzen hori aztertzen da. Horrelako instalazioak ezin dira modu orokorrean jarri, baina bai modu estrategiko eta eskalagarrian. Horren bestez, honako instalazioa jartzen joan gara bide publikoan. Kostaldean, La Bolako hondartza, Ereagakoa, eta Areetako hondartzako instalazio berria, 2 urte baino gutxiago dituena. Aizarrotako pasealekuan beste bat, San Nicolás plazan, Gernika parkean, eta Bizkaia zubi ondoko komun berria ditugu baita ere. Laster irekiko dituguna, bidean direnak, hemen San Ignacio parkean, eta Lagaleako pasealekuan. Eta beste bajarriko da Areetako geltoki plazan, eraldaketa prozeso bukatzen denean, bertan komuna jarriko dugu, Romo Areta inguruan. Beraz, eta labur bilduz, 2018az geroztik, 5 komun jarri dira bide publikoan. Esan behar dugu kontrako esatea gezurra esatea dela. Eta garbiketari dagokionez komun guztiak behar bezala garbitzen dira, barnealde garbitzeko kontratuaren bitartez. Egunean 3 aldiz garbitzen dira. Eta urtaroaren arabera,
zerbitzu handiagoa ematen da, maiztasun handiagoarekin. Horren bestez, zuen idatzian adierazitakoa betetzen dugu jada eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Torrialekerik jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate. Andrea lehenik eta behin eskerrik asko gure mozioa babestuko duten taldeei. Askotan aipatzen da, behintzat gobernu taldeak askotan aipatzen du, hiri atsegina garela. Eta komun publikoen sare bat izateko, hiri atsegin esateko hobeto esan da komun publikoen sare bat izan behar dugu, baina arazoa non dago. Esan badezaket, arro esan dugula, gauza batzuk ditugula, baina hori lehen dizegoen. Komun berriak, komun berriak, zenbat komun berri jarri ditu gobernu taldeak, lagaleakoa. Gure proposamena izan zen gainera, getxoekin ezen proposamenetan, eta komun hori jarriko dute bai. Gainerakoa? Gernika parkea, San Ignacio parkea, hau lehen didator. Aurreko legegintzalditi dator. Ni orain, zinegotzian az, legegintzaldi honetan, eta zer egiten saiatzen naiz, batez ere, legegintzaldi honetakoa kontrolatzen. Eta abandonu modukan abaritu dugu. Zein zentzutan, bai, aipatu digute proiektu bat dagoela, 2018ko apirilekoa, baina garaiak aldatu dira, konfinamendu etorri zen, horren ostean, eskaera jakin bat egon zen, ez bakarrik etxoan gainerako lekuetan ere bai. Paseatzen ateratzen ginen eta komun publikoa berken dituen, eta hemen, udal gisa paralisi modukoa bizi izan dugu. Horregatik, zoritzarrez berriro ekarri behar dugu mozioa hau. Uste dugulako asko dagoela egiteko, eta beste puntu baten aipatu denez, elektoralismoa dagoela, ez dakiz zer, talde guztio, gure hauteskunde programetan esan genuen komun publiko gehiago jarriko genituela, eta legegintzaldi honetan gure ikuspegitik kudeaketa oso pobrea izan da. Eskerrik asko, gutxienez kontrako botoa ez emateagatik, eta uste dugu gai hau hobetu behar dela. Eskerrik asko, beste norbaitek, Uribide Laspi Andrea. Bai, azkar alde batetik txek bat egingo dugu, komun bat jarriko duten kontu horri, ez genekien, ondo dago, apuntatzen dugu, baina beste alde batetik ez zaigu argi geratu, antza denez ikusten dugu, komun publikoen sarearekiko disposizioa badagoela eta guk uste dugu analizi globalagoa egin behar dela, zein puntutan behar diren, eta gainera uste dugu Lagalea eta Eskorri arteko komuna garrantzitsua dela batez ere basuralesaren kontu ni aurre egiteko jendea parapente eta piknik egiten duelako bertan eta beraz horietan behar dugu Lagalen inguruan. Baina etzaigu argi geratu sare publiko hau areagotzeko bi proposamenen inguruan zer uste duten, seinaletikaren inguruan eta mantenimenduaren inguruan zer Alderdi Popularrak esan bezala, beharrezkoa da, erantzun badezakete horri, interesgarria da, eta bestela kontutan hartu mesedez. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakorik ez dago eta abstentzioak Euskadiko Ezkerra eta Partido Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera, 151. puntura pasatuko ginateke, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, opor lasaiak zerbitzua. Zeinek González del Valle Andrea? Sí, gracias, señora alcaldesa. Oraingo honetan sistema bat proposatu nahi dugu. Etxetik, bulegotik eta saltokitik kanpo joan alizateko oporretan. Eta kanpoan egon bitartean herritarrak ez daitezen kezkatu beren etxean, bulegoan edo saltokian gertatzen dabilenari buruz. Udaltzaingoak eskainiko lukeen doako zerbitzua izango litzateke.
eta honela izapidetuko litzateke. Lehenik eta behin polizia etxera bertaratu beharko litzateke interesdunak. Giltzak entregatu eta datu pertsonalen inprimakia betetzeko. Bigarrenik, eskatzailearen aurrean segurtasun handiko poltsa batean sartuko lirateke giltzak, zeinak zigilu bortza ezina izango bailuke, jabearen baimenik gabe eskura ezinak izateko giltzoiek. Zerbitzu hori honako hauentzat izan daiteke baliagarria. Etxean egonda ere poliziak beren giltza izatea nahi duten pertsonentzat, lapurretarik, uholderik, suterik, edo beste edozein ez beharrik gertatzekotan eskuar dezaten. Herritarrengandik gertu dagoen administrazioa da udala, eta horren bestez herritarren behar izanen berri izan behar du une oro. Aurreko guztia dela eta gure udaltaldeak hauxe aurkezten du erabaki proposamena bat. Opor lasaien zerbitzua sortzea udaltzaingoaren ardurapean egongo dena. 2. Zerbitzua urte osoan zehar martxan egotea. Eta 3. Mozionen berri ematea udal komunikabidetan. Eta orain, defentsara pasako naiz. Zergatik aurkeztu dugu mozio hau osoko bilkura honetan? Lapurreta gehiago daudelako gure udalerrian. Azken hilabeteotan, segurtasunik eza nagusitu da Getxon, eta horregatik neurriak hartu behar ditugu albezain pronto. Udal txaingoa daukagu, eta udalaren webgunean irakur daiteken bezalaxe, segurtasun talde bat daukago publikoa udalerriarena, eta haien helburua da herritarren eskubideak eta askatasunak betetzen direla bermatzea eta haien segurtasuna bermatzea. Bakea egon dadin eta bizikidetza nagusitu dadin. Ondasunak ere babesten ditu udaltzaingoak eta horietako batzuk gure etxea dira. Oso erraza izango litzateke interesdunak, polizia etxera, joan beharko lirateke datuak emateko eta giltzak emateko. Eta poliziak horiek zainduko lituzke behar bezala. Zerbait gertatuz gero polizia pertsonarekin harremanetan jarritiko litzateke eta baimena eman ostoren etxe bizitzan gertatutakoaren berri emango litzaioke jarraian. Prozesu azkarra, seguro eta konfidentziala litzateke. Segurtasuna emango digu, izan ere ez badigute deitzen da ez delako ezer gertatu. Eta deitzen badigute? Eskurik onenetan dago irten bidea. Adierazi nahi dut udal zerbitzu hau eguneko 24 egunetan egon beharko litzatekela aktibo, urteko egun guztietan. Jende gehiena udan doa oporretan, baina hortik kanpo ere bai. Urteko beste sasoi batzuetan jendea etxetik joaten da, oporretan, gabonetan, aste santuan, zubia dagoenean. Horregatik, Alderdi Popularraren ustez, zerbitzu hau martxan jarri beharko litzateke, beti modu iraunkorrean. Are gehiago, sistema hau erabil daiteke, etxearen jabea bertan dagoenean, baina beldurra duenean. Norbait sartzen batzaio edo zer. Batzuetan lapurretak egon diretzeetan, jabea berra barruan egonda ere. Eta hori gure udalerrian gertatu da. Mozio honekin ez dugu inori zutu nahi, guztiz kontrakoa. Jendea seguru sentitza nahi dugu, eta horregatik nahi dugu sistema martxan jartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ami banderea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, la verdad es que egia esan, mozioa irakurri dugu eta azalpena entzun ostean, guk oraindik ez dugu oso argi zertaz ari zareten. Komentatzen duzuenaren arabera, okupazio kasuez ari zaretela ematen du. Nik uste dut kasu horiek ere ez direla oso argiak, ez duzue oso zuzen azaltzen. Hau da, okerez banago eskatzen duzue zaintza publikoa espazio pribatuetan. Bulegoak, saltokiak eta etxeak aipatzen dituzue mozioan.
lapurretak eta arazoak saihesteko zuek esaten duzuen bezala. Baina saltokiak ez daude hain itxita etxeak bezalase oporraldietan. Alderatzen dituzue funtzionamendu desberdinak, premia desberdinak eta horregatik eskaini beharko lirateke konponbide desberdinak ere bai. Gainera, bi gai komentatu nahi ditugu gai honen inguruan. Hitz egin duzue saltzaileen elkarteekin benetan jakiteko bere kezka erreala den eta ondo iruditzen zaien konponbide hau. Guk foro batzuk ditugu eta haiek pentsatuko balute arazo erreala dela, agian eskatuko zuketen konponbideren bat udalaren aldetik. Eta hori gertatu arren agian bere aukera ez litzateke udaltzaingoaren aukera izango. Horrez gain ez dakigu zer datu dituzuen baieztatzeko herritarren kezka dela eta hala balitz ez dakit errealista den pentsatzea udaltzaingoak ehunka etxe eta espazio kudeatzeko gaitasuna duela. Kontuan hartuta oso udaltzain gutxi daudela. Horretarako beste baliabide batzuk beharko lirateke eta zuek normalean ez duzue eskatzen polizia gehiago egoteko plantillan. Eskatzen duzue presentzia gehiago baina ez errefortzuak egiteko. Helburua prebentzioa bada, guk uste dugu hori ez dela udaltzaingoaren lana. Izan ere, ikerketa bat egin behar da, zerbait gertatzen denean. Eta udaltzaingoak beti azaldu du gerora ikertzen dutela, baina perse zaintzea, etxeak eta bar, pribatutasunaren aurka joan daiteke. Zerbait gertatzen bada, erantzukizuna ez da haiena izan behar. Agian pertsona baten kopiak edukitzeagatik zerbait egingo dute eta baliteke erantzukizuna hartu behar izatea. Pertsonen babesa aipatzen duzu eta hori hala da bai noski, baina pertsonen babesak ez du esan nahi etxeen giltzak behar dituztenik. Beste kontu bat delako oso desberdina. Beraz, agian ez da zuen asmoa, baina alarma sortzen duzue. Eztabaida hau askotan izan dugu. Eta alarma sortzen duzue. Aipatu dituzue opor lasaiak, baina horrez gain aipatzen dituzue beste pertsona batzuk aukera izango luketena giltza emateko udaltzaingoari. Zain egongo gara, azalpenen zain egongo gara, baina ez gaude ados, ez diagnostikoarekin, ez proposatutako konponbidearekin. Mila esker. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, muchas gracias, egunon. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi. Opor lasaien zerbitzua proposatzen du udal talde popularrak. Irakurtzen dugunaren arabera, labur daiteke honela. Edozein igiezinaren giltzak ematea udaltzaingoari, bertara sartu alizateko udaltzaingoa beti ere, jaben baimenarekin, lapurretak saiesteko, uholdeak eta zuhauteak badaude, horiek saiesteko edo horiek prebenitzeko, kezkak saiesteko, hau da, ez daudenean pertsonek kezkarik izan ez dezaten. Egia da, badaude lantzeko zerbitzuak, beste leku batzuetan. Bereziki, Madrilgo erkidegoan ikusi dugun bezala, eta guk uste dugu proposatzen duen programak ez duenik, ez dugu pentsatzen eragin negatiboa izango duenik. Zai esan daiteke kudeatzea, baina uste dugu ezin duela eragin negatiborik eduki. Hala eta guztiz ere nabarmendu nahi dugu, udaltzaingoak aukera duela jarduteko eta behar duela. Hau da, jardun behar duela, baldin eta delitu larriak egiten badira etxe horietan edo espazio pribatu horietan. Eta horretarako udaltzaingoaz gain zudeak badaude suhiltzaileak ere bai. Besterik gabe, zail arduradunarekin hitz egin dugu eta esan dute zailtasunen bat egon daitekela eta ziurezki hori zinegotzi arduradunak azalduko du eta horregatik kasu honetan ez dugu alde bozkatuko. Mila esker. Eskerrik asko. Bidesola jauna. Bai, eskerrik asko. Bueno, gu nahiko motza azalduko dugu gure jarrera. Hona ekarri duten mozioa benetan harritzikoa iruditu zaigu. Gainera, kuriosoa ere, giltza ustaren prozesua nola azaltzen zara mozioan, ere azaldu digute. Eta gure mozio hau osotasunean eskandalagarria iruditzen zaigu. Horrelako zerbitzu batek zela zaitasun mota ematen digu. Eta poliziari horrelako erantzukizuna ematea ez egu egoki iruditzen, ez da fidagarria ere ez. Era berean,
poliziaren lana horrelako zerbitzu batera bideratzeak eta horretan dirua zahutzeak ez du inolako zeintzurik eta ez dugu uste beharrezkoa denik. Eta uste dugu gure herrian nahikoa dela daukagun presentzia poliziala. Guk ez dugu beldurraren aldeko politika honen alde egingo, nola ez? Eta ez dugu uste polizia horrelako zereginiz arduratu behar denik. Eta, esan bezala horregatik guztiagatik ez dugu aldeko botoa emango mozioari. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Eskerrik asko alkate Anderea, egun on guztioi, ongi etorri Idoia. El título de su moción nos gusta. Mozioaren izenburua gustatzen zaigu, denok nahi ditugu opor lasaiak, bai herritarrek, bai arduradun honek, opor lasaiak desiratzen dizkie getxostar guztiei, baita gure bizitari guztiei. Hala eta guztiz ere, aztertu dugu proposatutako mozioa eta guk uste dugu ez duela edukirik. Paperak dena eusten du, baina proposamena aztertzen bada ikusten dugu ez duela ezer proposatzen. Azaldu den bezala, getxostarrek giltzak ustea udaltzaingoaren bulegoetan berez ez da berme bat. Larrialdi egoerak sort daitezke eta beharrezkoa izan daiteke etxeetara edo saltokietara sartzea eta egungo bitartekoekin hori egin daiteke. Berez, giltzak usteak ez du ezer eskaintzen eta Getxo bezalako udalerri batean besterik gabe sama handituko litzateke, administrazio sama handituko litzateke. Badakizue zer nolako baliabideak beharko lirateke giltzatako bat kudeatzeko? Demagun, herritarren 40% erabiltzen duela zerbitzua. 30.000 giltz baino gehiago izango lirateke. Hori onartuta zertarako nahi ditugu giltzak. Larrialdi egoeretan sartzeko eta itxitura ez apurtzeko edo bestelako segurtasun bat bermatzeko espazio horietan. Azkenengo horretarako ez da bideragarria eta gainera, bere eginkizunak gainditzen ditu. Getxoko udaltzaingoa hurbiltasuneko polizia da eta prebentzio jarduerak egiten ditu. Etxeen segurtasuna, saltokien eta bulegoen segurtasuna zainduz poliziarekin batera, hau da, ertzaintzarekin batera. Prebentzio jarduera horiek ezarri dira, zehatz mehatz aztertu ostean delituak eta bere modus operandia aztertu ostean. Mozioan proposatutako sistemak ez du ezer ekartzen udaltzaingoaren jarduketetarako. Hala, giltzak edukitzeak herritarren segurtasuna bermatzen du eta delituen egikaritzapena murrizten du? Ez, noski ez, besterik gabe segurtasun itxaropen faltsua sortzen du. Planteatutakoak erakusten du okurrentzia bat dela eta hasieran esan bezala, izenburua erakargarria da, baina besterik ez. Edukia ez da erreala. Eta horregatik, aurka bozkatuko dugu. Hala eta guztiz ere, udaltzaingotik jarraituko dugu ekintzak esartzen, jarraituko dugu eginkizunak hartzen eta zerbitzuak eskaintzen. Baita, poliziaren presentzia areagotzen ere, baldin eta egokitzat jotzen bada beti ere ingurua barra kontuan hartuta. Hori guztia, polizia plangintza egokitik abiatuta, herritar guztien onurarako. Laburbilduz, jarraituko dugu ongi komuna zaintzen eta herritarren segurtasuna bermatzen urteko 365 egunetan eta eguneko 24 orduz. Mila esker. Eskerrik asko. González del Valle, bigarren txanda. Eskerrik asko, alkate Anderea. Lehenik eta behin, Elkarrekin Podemosi erantzun nahi diot. Ez naiz gai desberdinak nahasten ari. Nik ez dut okupazioa aipatu. Nik ez dut inoiz aipatu okupazioa. Zuei bururatu zaizue hori besterik gabe aipatu ditut sort daitezken egoerak, lapurretak, suteak, uholdeak eta bar. Saltokiek batzuetan ez dute oporrak hartzen? Beno, nik uste dut saltzaiek hartzen dituztela oporrak, batzuek behintzat. Zute kasuetan, aretan adibidez, Gabonetan zute bat egon zen eta kaltea oso handia izan zen. Eta denbora nahikoa galdu zuen udaltzaingoak ez ekitelako nola sartu zutea itzaltzeko. Bestalde, esaten duzue balitekeela herritarren erdiak bere giltzak ematea eta asko izango liratekeela. Herritarren 40%ak bere giltzak eman nahi badizkio udaltzaingoari, izango da udalerriko egoera katastrofikoa delako. Ezta? Horrez gain, esan da, okurrentzia bat dela.
Okurrentzia hau bururatu zaie Barakaldoko udalean eta azkenean burutu egin da. Beraz, nik uste dut zuek gobernatzen duzuela bertan eta okurrentzia bat ere izango da bertakoa. Ematen du polizia egotearen aurka gaudela eta presentzia poliziala areagotzearen aurka gaudela. Hori esan da. Nik uste dut, duela zenbait legegintzaldi alderdi popularrak eskatu duela auzoko polizia egoteko eta ez da inoiz onartu, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Argitzearren, badakit zuek eskatzen duzuela polizia egoteko, baina gero ezareteko erenteak ez dituzuelako agente gehiago eskatzen, bai, presentzia egotea nahi duzue eta etengabe eskatzen duzue. Eta askotan, segurtasun faltsuaren ideia sustatzen da. Zuek uste duzue polizia gehiagok bermatzen duela segurtasun handiagoa eta gu ez gaude ados. Gainerako taldeekin ados nago. Zerbait gertatzen denean, udaltzaingoan edo ertzaintzan, suhiltzaietan badituzte bitartekoak jarduteko eta hori protokoloetan ezarritat dago. 112 deitzen dugunean oso azkar jarduten dute. Giltzak edukitzeak ez luke hori erraztuko, protokolo bat izango luketelako sartzeko pribatutasunagatik eta hori jabetzakoak direlako, espazio horiek guztiak. Zerbait positiboa esatearren, zer uste dugu? Zuek aipatzen duzue zerbitzu bat, normalean, modu pribatuan ematen dena, enpresa batzuek ematen dutena. Eta zer eskatzen duzue? Zerbitzu bat publiko egitea. Zuek eskatzen duzue zerbitzu bat publiko egiteko eta guk askotan eskatzen dugu zerbitzu pribatuak publiko egitea. Agian ez da adibiderik onena, baina zerbitzu pribatu bat publikoki emateko eskatzen duzuela ematen du. Hala eta guztiz ere ez gaude planteamenduarekin ados. Eta amaitzearren, aipatzen dituzue opor lasaiak eta esan beharra dago niretzat opor lasaiak beste gauza bat direla. Denbora edukitzea oporretan joateko, gaitasun ekonomikoa edukitzea, jakitea familia ondo dagoela, edo ingurua lasaia dela. Poliziak giltzak edukitzeak ez dit lasaitasun gehiago edo segurtasun gehiago ematen. Eta saltokien inguruan edo enpresen inguruan ari garenean ez badu haiekin kontsultatu edo haiek ez badute arazo hori planteatu, nik uste dut, agian ez dela arazo erreala. Agian komenta genezake, baina haiek ez badute esan, agian ez daude prest arazo bat sortzeko baldin eta ez bada existitzen, eta agian ez daude prest udaltzaingoaren jarduketak pairatzeko baldin eta ez badute eskatzen. Udaltzaingoak lan itzela egiten du, beti aitortu dugu, eta asko gustatuko litzaiguke agente gehiago edukitzea eta denbora gehiago edukitzea zerbitzu gehiago eskaintzeko, baina nik uste dut hauze ez dela proposamenik onena eta are gutxiago sama gehiago emango basaio udaltzaingoari. Mila esker. Anderea, beste norbaitek, ez, Eguren Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, simplemente dos cuestiones. Besterik gabe bi kontu. Ez dut berriro ere errepikatuko zergatik hau da, ez dut azalduko zergatik ez den egokia guretzat. Nik uste dut oso argi geratu dela. Baina gustatuko litzaidake berriro ere gauza bat esatea. Zuek proposamen bat ekartzen duzue, eredu bat proposatzen duzue eta proposamena da giltzak udaltzaingoan ustea. Eta Barakaldon proposatutako proiektua desberdina da, Sestaon ere bai badago zerbitzu bat, baina edukia desberdina da, bere edukiak desberdinak dira, proiektuak desberdinak dira, eta zuek planteatzen duzuena da giltzak udaltzaingoan ustea eta besterik gabe. Berriro ere esango dut eta ez naiz nekatuko. Ez diote esateari utziko, jarraituko dugu ekintzak esartzen, eginkizunak esartzen eta zerbitzuak esartzen. Baita poliziaren presentzia areagotzen ere baldin eta egokitzat jotzen bada ingurua barra kontuan hartuta, baina hori egingo dugu aurretiazko polizia plangintzatik abiatuta eta herritarren onurarako beti, hori delako udaltzaingoaren lana beti. Eta besterik gabe, 33.000 pertsonek utz litzakete giltzak eta horrek ez dauka zerikusirik segurtasunik esarekin. Ematen du beste udalerri batean bizi garela. Nik adibide horrekin zer esan nahi izan dut?
giltza asko izango liratekeela. Hau da, herritarren erdiak giltzak utziko balitu, giltza asko izango genituzke kudeatzeko eta oso zaila izango litzateke. Eta bukatzeko besterik gabe esan nahi dut, denok daukagula aukera lasai joateko oporretan. Gure etxean zerbait gertatzen bada, udaltzaingoak datu nahikoak ditu harremanetan jartzeko gurekin eta ohartarazteko. Ohartarazteko zerbait gertatu dela gure etxean. Esan daiteke ur iesaldi bat, sute bat, eta delitu bat ere bai, baina ez dut bukatu nahi gogorarazi gabe giltza gordailu horretarako udaletik eta beste administrazio batzuetatik aukera daukagula zerbitzuak ezartzeko. Baina kontziente izan behar dugula Getxon bizi garela komunitate batean. Inguratzen gaituen ingurua komunitate bat da. Zoritxarrez pertsona batzuek ez dute, baina denok daukagu sare sozial bat. Eta zerbait gertatzekotan giltzak utzi aldizkiogu auzokideari, nebarrebari edo jabeen erkidegoari. Zuek planteatzen duzuena mozioan, hau da, giltzak ustea besterik gabe, ez da nahikoa, hau da, udaltzaingoari giltzak usteak ez du ezer eskaintzen segurtasunera begira eta lasai egon zaitezkete. Zerbait gertatzen bada, udaltzaingoak beti abisatuko gaitu. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrarenak ditugu, kontrakoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Eta honekin batera 152. puntura pasatuko gineateke, PP Alderdik Udaltaldeak aurkeztutako mozioa gutxi dauden merkataritza lonjak. Zorri Alekerika jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate anderea. Merkataritza funtsezkoa da Getxorentzat. Enplegua eta aberastasuna sortzen ditu, tokiko ekonomia sendotzen du eta ura suspertzen laguntzen du, gure auzo guztien etorkizuneko aukerako betuz. Zoritxarrez, hainbat faktore direla bide, tokiko merkataritza oro har ahuldu eginda eta ondorioz saltoki asko itxi behar izan dira. Hori dela eta erakunde publikoak, besteak beste Getxoko udala noski, hainbat neurri jartzen ari dira abian. Merkataritza sektorea bultzatze aldera. Hala ere, udalerrian neurri hori ekartu arren gure ustez, handinaia erakutsi behar da gure udalerrian merkataritza bultzatzeko neurri berri gehiago esartzeko. Udalerriko merkataritza kale gehienetan ikus ditzakegu lonja itziak eta jarduerarik gabekoak. Hala ere, proposamen honen helburua da lonja itzik gehien dituzten kaleetan jartzea arreta. Arazo horren eredu argia dira honako hauek. Algortako Amesti eta Kasune kaleak eta Areetako klubet kalea naiz klubaren kale partikularra. Hori guztia dela eta Popular Udaltaldeko kideok ulertzen dugu udalak konponbideak aurkitu behar dituela merkataritza okerragotu ez dadin, bereziki lehen aipatutako kaleetan. Azaldutakoagatik Popular Udaltaldeak honakoa proposatzen du. Bat, Getxoko udalak neurri eraginkorrak aplikatuko ditu merkataritza okerragotu ez dadin, merkataritza lonjaitzik gehien dituzten kaleetan. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Presentamos una enmienda. Guk emendakin badaukagu. Procedo a la lectura. Irakurriko dut. Elkarrekin Getxotik gehitzeko emendakin bat aurkezten dugu Alderdi Popularrak aurkeztutako lonja utzen mozioan gehitzeko. Hauze da guk proposatutako testua. Neurri horiek kontuan hartu behar dituzte besteak beste gai hauek. Lonjak piztu programa handitzea eta berrikustea. Gune desberdina kontuan hartuz eta lehen etxiz bere jarduera komertziala berpiztu behar dutenak. Eskaintza egin behar zaie, hau da, jabeei, lonja horien jabeei, zerga pizgarriak eta pizgarri ekonomikoak eskaini behar zaizkie. Udalak, utzik dauden lokalen edo lonjen alokairu poltsa sortuko du. Laguntzak areagotuko dira, negozio berriak irekitzeko utzik dauden lokaletan. Diru laguntzen programa bat gaituz,
Horrela, merkataritza sustatzeko, aholkularitza zerbitzua hobetzea ekintzaile berrientzat. Kontuan hartuta beharrezkoa dela lonja horiek okupatzea eta aholkularitza eta laguntza lerroa beste establezimenduek istea saiesteko. Hirugarrena, neurri hauek landuko dira modu partekatuan sektorearekin eta gainerako eragileekin eta kontuan hartuko dira auzokideen elkarteak. Baldin eta ideiak proposatu nahi badituzte bere auzoak berpizteko. Bai, bateragarria da, osagarria da eta horregatik onartzen dugu. Oso ondo. Defentsan. Alderdi Popularrak beti aldarrikatu du Getxon beharrezkoa dela tokiko merkataritza suspertzea. Horren ondorioz, Alderdi Popularrak proposamen asko egin ditu sustatzeko tokiko merkataritza. Merkataritza eta ostalaritza enplegu iturri nagusia dira Getxon. Aberastasuna sortzen dute eta haiek dira protagonista nagusiak Getxo bizirik mantentzeko. Horregatik neurriak behar dira merkataritza suspertzeko eta ez gara soilikari merkataritzaz. Hauze da Alderdi Popularraren aldarrikapena eta saltzaileen aldarrikapena. Beharrezkoa da Arietan eta Romon aparkalekoak sortzea, baina garrantzitsua da tasak eta zergak murriztea. Zenbait proposamen aurkeztu ditugu suspertzeko merkataritza eta horietako batzuk zentratu dira gure kaleetan, zeinetan lonja asko dauden itxita. Mozioaren testuan aipatzen dugu klub eta klubaren kale partikularra areetan eta Amesti eta Kasune kaleak algortan. Horrez gain, aipa ditzakegu Ganeta eta Los Puentes kaleak Romon edo Neguriko eta Urbidea Negurin. Kale horietan lonja asko daude itxita eta horiek tristezia eta narriadura helarazten dituzte. Aurreko legegintzaldian mozio bat aurkeztu genuen saltokien edo merkataritzaren astegi bat esartzeko legegintzaldi honetan aurkeztu genuen ere bai, COVID-19 ondorioz eta bi kasu horietan ukatu egin zen. Bestalde, beste proposamen bat egin genuen bere garaian Getxoekin esen barruan eta gure helburua zen laguntzak ematea alokatzeko lonja horiek. Eta horren ondorioz, gobernu taldeak lonjak piztu programa abiarazi du. Baina zein da programaren arazoa? Hori esan genuen lehenengo egunetik eta arazoa hauze da. Elkarrekin Podemosek esaten duen bezala bere emendakinean. Arazoa da zentratu behar zirela kale zehatz batzuetan. Guk aipatu ditugun kaleak bezalakoak. Horregatik, guk uste dugu beharrezkoak direla neurri eraginkorrak eta indartsuak. Narriadura saiesteko eta tristezia saiesteko kale horietan kontuan hartuta lonja asko daudela itxita. Horregatik, negozioak irekitzeko eta kaleen irudia hobetzeko, guk uste dugu Getxoko udalak beste udal batzuek hartzen dituzten neurriak har ditzaketela, bai Bizkaiko udal batzuek, bai Espainiako beste udal batzuek. Adibidez, Bilboko udalak lehiaketa bat abiarazi du diseinatzaileentzat eta paintzaileentzat, diseinu eta interiorismo proiektuak egiteko utzik dauden lonjetan. Zehazki, alde zaharrean zentratu dira eta bere helburua da negozioak berpiztea lokal horietan. Erandion adibidez, viniloa jarri dituzte, apaingarria jarri dituzte, hemen ikus dezakegu apalategi bat liburuekin eta hori egin dute kale zehatz batzuetan. Merkataritza mugimendua berpizteko eta utzik dauden lonjak ezagutzera emateko. Beste udal batzuek, kale batzuetan, artelanak erakutsi dituzte, kuadroak eta ilustrazioak erakutsi dituzte besteak beste. Logikoki, neurri horiek aurretiazko akordioak lortzea eskatzen dute. Jabeekin akordioak behar ditugu horrelako gauzak egiteko, baina neurri hauen kostu ekonomikoa oso txikia da, oso ekintza merkeak dira. Eta neurri horien ondorioz kaleen irudia hobetzen da eta gainera lortzen da horrela hiri ingurunea hobetzea, erakargarriagoa izan dadin negozioak irekitzeko. Helburua da espazio horiek eraldatzea, bizirik dagoen zerbait izan daitezen, iradokitzaileak izan daitezen, herritarrentzat erakargarriak izan daitezen kaleak eta ekintzaileentzat ere ikusgarriak izan daitezen. Erakus leiho horietan baliteke lan artistikoak egotea, baina pentsa dezakete negozio bat ireki dezaketela bertan. Eibarreko udalean adibidez dirulaguntza bat ematen da
alokairurako eta lonja edo lokala erosteko ere bai. Baldin eta lokal hori horrelako kaletan badago. Eta baldin eta kale horietan utzik dauden lokalak asko badira edo merkataritza jarduera txikia bada. Hemen proposamen batzuk egin ditugu, Elkarrekin Podemosek osatu ditu gure proposamenak, eta horregatik guk uste dugu gauza gehiago egin daitezkeela merkataritzari dagokionez Getxon, eta gehiago lagundu aldiogula merkataritza sektoreari. Horregatik, guk uste dugu ez dakit paralizia dagoen, baina askoz gehiago egin daitekela bai uste dugu. Gure ustez, ez da neurri nahikorik hartzen, arazoa mantentzen da kale horietan, eta ez da udalaren erantzukizuna, baina ez dugu ezer egin horren aurrean, eta horregatik uste dugu egokia dela mozio hau aurkeztea. Horregatik aurkeztu dugu mozioa, proposamen hauek egin ditugu, eta guk alde bozkatzeko eskatzen dizuegu. Eta espero dugu gobernu taldeak mozioak esaten duena egitea, besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, Uribe de la Espí Andrea. Eskerrik asko. Creo que todas y todas estamos de acuerdo. Nik uste dut denok gaudela ados kale batzuek merkataritza handia dutela, eta horietan erkiteagoa indartzen dela eta biziago daudela kalea, batez ere emakumeentzat eta aurrentzat, eta tokiko ekonomian laguntzen dute. Badaude beste kale batzuk aitzitik, lonja huts asko dituztenak eta merkataritza jarduerarik ez dutenak. Horiek tristeak dira, abandonatuta daude eta pertsonak aldentzen dituzte udalerritik, eramaten dituzte beste leku batzuetara, adibidez, merkatalgune handietara eta plataforma handietara. Kontuan hartuta horrek dakarren prekarietatea, baita kutsadura ere. Oso garrantzitsua da merkataritza jarduera mistoak edukitzea eta utzik dauden kalerik ez edukitzea. Gure udalerrian hori guztia funtsezkoa da guk nahi dugun Getxo eraikitzeko. Horregatik eskertu nahi diogu Alderdi Popularrari gure emendakina onartu izana. Guk eraikitzeko asmoarekin egin genuen. Orain aipatu dituzte zenbait jardunbide egoki eta neurri, eraginkorrak izan direnak beste udalerri batzuetan, baina ikusten genuen mozioan bertan ez zeudela neurri asko, eta horregatik pentsatu izan dugu hori osatu behar zela eta beraztu behar zela. Horregatik eskertzen dizuegu onartu izana gure mozioa. Ados gaudelako, nik uste dut ados egongo garela beste udaltalde batzuekin. Oso kezkatuta gaude utzik dauden lonjen egoerarekin. Gai hori askotan jorratu izan da. Batez ere, Getxo ekin esen negoziazio esparruan eta izandako bilera desberdinetan. Lonjak piztu programarekin asko hitz egin genuen honen inguruan. Baina guk uste dugu neurri bezain garrantzitsua dela aztertzea zer egin nahi dugun edo zer ez dugun egin nahi hori lortzeko. Horregatik, baliatu nahi dut aukera hau zerbait komentatzeko. Guk proposamen hauek egin ditugu emendakinean, eta adibide batzuk besterik ez dira, baina asko azter daitezke eta landu daitezke espazio parte hartzaileetatik abiatuta. Horrez gain sektorekin hitz egin dezakegu eta auzokideen elkarteekin ere bai. Aipatu dugu beharrezkoa dela lonjak piztu programa handitzea eta berrikustea. Gune batzuetan lurreratuz eta lehen etziz premia handiena dutenak. Alderdi Popularrak aipatzen ditu kale batzuk, ados egon gaitezke, guk pentsatzen dugu agian beste batzuk premiazkoagoak direla, baina hori gerora eztabaida daiteke, baina zentzu horretan beti esan dugu abia puntua dela programa hau eta ona dela, baina ez zuela aurrekontu nahikorik, beti esan dugu apur bat harago joateko. Programa pilotua da eta guretzat akats bat egin zen. Helburua izan zen espazio asko kontuan hartu nahi izan zirela. Guretzat hobe izango litzateke akupuntura jarduera egin izana leku zehatzen batean, neurriaren eragina kontuan hartzeko eta neurtzeko eta ikusteko benetan merkataritza egitura hobetzen zuen. Horregatik eskatzen dugu batetik lonjak piztu programa handitzea eta berrikustea. Berrikustea horrela definitualizateko gune zehatz batzuk zeinetan eragina nabarmena izango den. Beste batzuk aipatzen ditugu, adibidez, zerga pizgarriak eta pizgarri ekonomikoak eskaintzea lonjen jabei. Beharrezkoa delako burbuila apurtzea. Alokairua oso garestia da eta burbuila hori apurtu behar dugu eta jabe horiek zerga neurriak eta neurri ekonomikoak izan behar dituzte erabakitzeko alokairuan jartzea bere lonjak. Ezin dugu ukatu egoera hori ala dela.
quieren hacer emprendimientos comerciales se acerquen, sino también que hay personas... Batzuetan ekintzaileak ez dira hurbiltzen prezioak oso altuak direlako eta guk mugatu behar ditugu prezioak. Horrez gain, aukera egongo litzateke utzik dauden lokalen alokairu poltsa sortzeko, betekizun batzuk bete beharko lituzkete adibidez prezioaren betekizuna, instalazio egokiak edukitzea eta bar, eta kale zehatz batzuetan egon beharko lirateke lonja horiek noski, horrela edukia emateko utzik dauden lonja horiei kale horietan, eta guk uste dugu neurri egokia dela eta bideragarria dela. Gainera, egin daiteke getxolanetik ematen den zerbitzutik eta komentatu aldiegu badaudela lonja batzuk, utzik daudenak eta ezaugarri positiboak dituztenak prezioari dagokionez ere bai, eta horiek erabil ditzaketela bere ideiak egikaritzeko. Horrez gain, gure helburua da pizgarriak ematea eta laguntzak ematea. Laguntza batzuk Bartzelonan ematen dira, eta horiek ematen dira goiko solairuetan dauden negozioak, dietistak, fisioak, eta horrelako negozioak, psikologoen gabineteak eta abokatuen gabineteak bezalako negozioak, beste leku batzuetara joateko laguntzak izan ditzakete pertsona horiek kalean bertan egoteko lokaletan, eta gainera plantea genezake lokal horiek berreskuratzeko etxe bizitzetarako eta lonja horiek mugituz noski. Gainera laguntza gehiago eskatzen ditugu negozio gehiago irekitzeko. Kasu honetan diru laguntzak emateko eskatzen dugu. Hau da, Aldundiaren laguntzetatik harago joteko eskatzen dugu. No digo que no se dé, no digo que no se dé este servicio, pero... Ez dut esaten ez denik ematen zerbitzua, baina guk uste dugu egin behar dela espazio gehiago sortzeko utzik dauden lonjentzat. Eta gainera, aipatu behar da aholkularitza lerro bat gaitu behar dela etorkizunean establezimenduak irekitzeko. Gero, hitz egingo dut politika komertzialaren inguruan, osagarria izan behar dena utzik dauden lonjauek okupatzeari begira. Baio jauna. Sí, gracias. Bueno, en esta ocasión el Partido Popular nos habla de lonjas. Oraingo honetan, Alderdi Popularrak utzik dauden lonja komertzialak aipatu ditu. Lehenik eta behin kontutan izan behar dugu, mozioan bertan esaten den bezala, tokiko merkataritza hultzen joan da, hainbat faktore direla bide. Hau da, arazo globala da. Bertoko inguruko herrialde guztiei eragiten die, faktore desberdinengatik. Salerosketa ohiturak kontsumitzaingan aldatu dira, berehalakotasuna nahi dugu, gerra daukagu prezioekin, internet, online salmenta, pandemia eta abar luze bat. Zentzu horretan, Alderdi Sozialistatik uste dugu arazo globala dela, esan bezala, eta horren gauzak logikoa den bezala ezin direla konpondu udalerri mailatik, udaletatik, baina getxon lan egin behar dugu gure eskumenen baitan, posible den heinean, hori konpontzeko. Kontua ez da irtenbide sinpleak bilatzea, tokiko merkataritza heterogenioa delako, eta esan bezala arazo konplexua delako. Udalerri honetan, lan egiten ari gutu gara honetan, ekonomi sustapeneko ataletik, eta getxo bono daukagu tokiko merkataritza sustatzeko esate baterako, eta badaude beste programa batzuk, getxo meeting, geto aktibatu, enpresentzako aholkularitza zerbitzuak, hainbat gairen inguruan, batez ere tokiko merkataritzako enpresentzat, eta aholku foro bat ere bai enpresentzat dakizuen bezala, getxo ekinez programaren arira, eta alderdi guztiok adostuta, programa bat daukagu, lonjak piztu. Hala, laguntzak ematen ditugu lokalak alokairuan izateko eta establezimendu berriak izateko. Momentu honetan, deialdi irekita dago eta lehenengo edizioan 3 enpresa berri irekitzeko balio izan zuen. Eta, Alderdi Popularrak zer eskatzen du bere mozioan, neurriak hartzeko lokalen eta merkataritzaren gainbehera ekiditeko. Baina hori egiten ari garaia da udal eskumenen baitan. Egia da baita ere mozioan bertan aipatzen direla neurriak, baina ez da ideiarik ematen, ez da proposamen zehatzik egiten. Egia da, proposamen hauek hobeto geratzen direla, Elkarrekin Podemosek emendakina egin ostean, eta analizi sakon bat egin ahal izan dugu, azkar, eta oro har zer ikusten dugu proposamen hauetan?
Asmonekoa badira, bai, baina hoietako 3 erreferentzia egiten diote, 7 guztira, baina 3 erreferentzia egiten diote, pizgarriei, alokairurako pizgarriei, eta uste dugu jada hori eskaintzen ari garela, lonjak piztu programaren bitartez. Bide batez berrikusi nahi dugu programa hori, programa berria da, hasierako fasean dago, eta ikusi beharko dugu nola funtzionatzen duen, eta berrikusi nola ez, denborak aurrera eginala. Hoietako 2 erreferentzia egiten diote aholkularitza zerbitzuari, hori eskaintzen da bai, hainbat arlotan, ekonomi sustapeneko arloaren bitartez, beste batek erreferentzia egiten die diru laguntzei, ekintzaientzako diru laguntzei, eta kasu horretan ere aldundiko laguntzak ditugu, Wanted programaren bidez, eta beste neurrietako batek erreferentzia egiten dio publikoki sustatzeari lokal pribatuen alokairua. A priori horrek zalantzak sortzen dizkigu eta analizi sakonagoa egin beharko genuke. Horregatik guztiagatik kontrako botoa emango dugu. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Sí, la moción anterior se ha calificado en algún momento de ocurrencia. Aurreko mozioa okurrentzia dela esan da. Baina, eskerrak eman behar dizkigu Elkarrekin Podemosi mozioa osatzagatik, ez? Mozio bat egitagatik. Etzegoelako proposamenik bestean. Gobernu taldearen izenean neurriak eskatzea jakinda nolakoa diren, alperrikakoa da. Gure defentsa erabat aldatu inbarko dugu, defentsa eta bozka ere aldatuko dugu, ezetxatik pasatuko gara baietzara, baina baietza horrek hainbat zehaztapen ere badauzka. Hemen aipatzen diren gauza batzuk, eta horietan aprobetsatuko baitare Alderdi Sozialistako bozeramaleari erantzuteko edo zehaztasunak egiteko. Getxoekin ez akordioaren barruan etzen adostu lonjak piztu programa. Getxoekin ez akordioaren barruan adostu zen lonjak berpizteko zerbait. Programa bera, gobernuak egindako programa bat, hasieratik errena ateratzana, eta hasieratik esan genuena etzela bat ere egokia. Etzeukalako gutxieneko dotazio ekonomikoa. Beraz, horra aipatzen da lonjak piztu, gaur egun dagoen moduan eta daukan finantzazioarekin lonjak piztu programa ez du inolako arrakastarik izango. Hiru negozio berri sortu direla ondo dago, baina Amestikaleko 50 metrotan 3 lonja huts baino gehiago daude. Beraz, horrek ematen du programa horren eraginkortasunaren neurria. Gero aipatzen dira estímulos fiscales y económicos a los propietarios de las lonjas. A2. Baldintzatuak izan barko lirateke, baina horrekin batera, baitare lonjak oso garesti edo alokatzen ez dituztenei agian karga fiskalak ezarri barko genizkioke. Edo agian udalak bere eskura izan ditzakeen beste tresna batzuk indarrean jarri barko lituzke. Aipatzen da baita ere, incentivos para negocios que se desarrollen plantas superiores que se quieran trasladar a plantas bajas, A2. Gero ja horra aipatzen denean, diru laguntza, edozein denda berri irekitzeko edo negozio berri irekitzeko diru laguntza hutsak, gero eta gehiago ez gaude horren alde. Diru laguntza hutsak ez daukate ezerez. Guku gehiago sinisten dugu partekatutako arrisku batean, nolabait, hau da, ez soilik diru laguntza, baina diru laguntza horietan egon behar da konpromiso bat, eta konpromiso horietan egon behar da baitare udalaren implikazioa negozio horren bilakaeran, eta negozio horrek ekar ditzaken baitare onura sozialetan. Aipatzen da baitare mejora de servicio de asesoramiento, erabat A2, eta línea de asesoramiento y ayuda para prevenir el cierre de establecimientos. Hemen gogora ekarri nahi dut, bere momentuan ekarri gendula pleno honetara baitare belaunaldiz aldatzen diren negozioen programarekin indartzeko proposamen bat, programa berez existitzen duelako eta hemen ez etzagota zen, hori izan zen hemengo boska. Baina hemengo boskaren arrazoia izan zen orain Alderdi Sozialistako kideak egin duena.
echar balones fuera. Como el programa ya existe, no vamos a hacer nada de este ayuntamiento. Como la Diputación ya da subvenciones, no vamos a hacer. Aldundiak ematen diruen ez diru laguntzak ez dugu egingo. Zeintzu dira udalaren eskumenak, udalagren egitekoak getxo bono, bai, baina lonja hutsez ari gara, ez esan lonja hutsetarako horrek nola funtzionatzen duen, ez datorrelako bat, beste kontu bat delako. Baina, bueno, horrekin lonjak irekitza ez dugu lortuko, beraz. Erakunde bakoitzaren eskumenez haratago zer ikusi beharko dugu, erregelamenduarekin zer egin dezakegun, tresna batzuk baditugu eta beste batzuk inventatu beharko ditugu edo pentsatu beharko ditugu. Izan ere, 2016an Euskal Herria Bilduk eskatu zuen lonja hutsen inguruko azterlan bat egiteko eta oraindik ez da egin, best marketing programa egin behar zen, beste leku batzutako jardunbide egokiak aztertzeko, ez da egin. Eta Alderdi Popularrak dio gero bat diseinatzaileena, ez da hori egin da, eta lonja bakarrak parte hartu zuen okerrez banago. Bizkaiko diseinu grafikoaren elkargoarekin, beraz, guk uste dugu lonja hutsetan inbertitu behar dela bai, hori mobilizatu behar dela, hori badakigu, eta hori udal zerbitzuetatik egin daiteke, baina batez ere politikaren bitartez, hori apon ere jaso behar da, Auzoak berri indartzeko, berpisteko, politika behar ditugu, hau diru laguntza baino gehiago da. Eta ez gara hori egiten ari udal hauetatik. Ez daukagu bizi berritze politikarik, auzoetarako. Kontrakoa egiten ari gara. Denbora, eskerrik asko. Urkitza jauna, zero txanda. Bai, eskerrik asko, ezatean. Bueno, guztioi, ongi etorri Idoia. Bueno, zalantzik gabe, merkataritza lonja itzien inguruko diagnostikoaren zati bat partekatzen dugu. Coincido un poco con la intervención de Iván, Ibonek esan bezala, ados nago mozioan esandakoarekin, ambigua zen, gero argitzen joan dira, eta Elkarrekin Podemosen ekarpenari esker hobeto dago. Hasiera batean izan ere esaten zen gauza bakarra zen Getxoko udalak neurri eraginkorrak ezarri behar dituela, deterioro komertziala ekiditeko lonja huts asko dauden eremuetan. Beraz, zer uste dugu, etzela ezer berririk gehitzen lehenengoan, baina lehen esan bezala, hainbat ekintza egin dira, baina esan nahi nuen, gobernu taldetik oraindik gauza asko egiten ari direla neurri asko. Merkataritza sarea indartzeko. Lonjak piztu daukagu tartean. Eta, bueno, 3 lonjas ari zarete, baina programa pilatu honek 2 fase zituen. Eta, bigarren fasatorren astean bukatuko da, beraz, mozio hau adelantatuta dator gehiegi behar bada. Bueno, programa azalduko dut. Programa honen arabera jarduketa integral bat egingo da, inaktibo dauden lonjak martxan jartzeko eta erabiltzen ez direna, nola ez? Izan ere, arazo hori guztiok ezagutzen dugu eta kezkatzen gaitu guztiok. Bilera desberdinetan ikusi den bezala, ze. Lonjak piztu programan sustapen neurriak ageri dira, lonjen jabetzaren inguruan eta udal diru laguntzak ere bai. Bata, alokairuan hartzeko lokal hutsak, Agortako 9 kaleetan, Romoko 5 kaleetan, 2 kaletan, 2 klub kalean eta 2 kasunen da bat Amestin, asko dira programa honetan parte hartzen duten lokalak bide batez, eta jabeak izango direnak jarduera ekonomiko baten titularrak izan beharko dira. Arestian esan bezala, eskaera jasotzeko epea bukatzera doa, hobeto esan da atzo bukatu zen, baina 31 arte utziko bagenu, askoz gehiago, 31 eskabide jasoko genituen. Esan bezala, urtarrietik apirilera bitartean 21 eskaera eta 10 gehiago urrira bitartean. Esan behar dugu gainera beste 3 eskaera daudela beste 2 lokalenak eta oraindik eskaera osoa bidali ez badute ere, esan dute interesatuta daudela 31 baino lehen egiteko eta beraz deialdi honetan behar bada 15 lokal beteko dira. 15 lokal gehiago beteko dira. Esan bezala proiektu piloto honen esarpenari esker ganera, Alderdi Popularraren moziora bueltatuz, 13 horietatik 7 Algortan daude, 4 Aretan, 2 Birromon, eta beraz programa ondo banatutako udalerrian zehar.
Eta aurreko bileran esan bezala, eta hau ere elkartekin adostu genuen, haiek nahiago dute proiektu hau pilotoa izatea. Eta aipatutako hietatik bi klubkalean daude esan bezala, bi Kasunen eta bat Amestin. Izan ere, mozioan agertzen diren kale hoiek, deialdiaren sede diren kaleen erantzkinan ageri dira, eta benetan kaltetuta daude Alderdi Popularrak esan bezala. Datuetatik ikus dezakegun bezala, programa emaitzak ematen ari da, utzi daude merkataritza lokaletan, zein ekintzailetza sustatzeko orduan izan ere, jarduera berrien titularrentzako da. Negozio berri bat irekitzen dutenentzat. Ez gara lekualdaketez ari beraz, autoenplegua sustatzen ari gara, baita hori kudeatzeko beharra ere. Eta aholkularitza egoki eskaintzen ari gara hori egiteko, plan bat egin behar da negozio, plan bat. Baina, epe laburrako neurriak hartzeaz gain, epe ertain eta luzerakoak ere ari gara, apoaren erregulazioaren baitan. Esan genuen bezala, apoaren hasierako nespena honetzi genuenean eta ikuspegi ekonomikotik malgutu egin nahi ditugu erabileren, bateragarritasunak eta jarduera ekonomikoenak bizitegi eremuetan, ingurumena babesteko neurriak ere mantenduz. Horrekin ziur gaude, jarduera ekonomiko berrietarako kitzen jarriko dugula, hurbileko merkataritza indartuko dugula eta Getxoren suspertze ekonomikoa gauzatuko dugula. Ondorioz, egia da guerek eskatuta gaudela, mozio honetan esaten den bezala guerek eskatuta gaude, baina Elkarrekin Podemosi esan behar diot, lehenik eta baino bedela programa bukatu arte itxarotea, eta gero foroetan aztertuko dugu, zein batzordeetan, beste ekintza batzuk egon daitezkeen hobetzen joateko, beraz, ez dugu mozioen aldeko bota emango. Eskerrik asko. Torriarrak erika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Zein zaila den hemen zuzen egotea, guztion gustora egotea. Proposamen zehatz bat egiten badugu zehatzegia da. Eta proposamen orokorrago egiten bada orokorregia da. Beraz, pixka bat komplikatua da, zuekin azertatzea. Dena den eskerrik asko mozioaren aldeko bota emango duten taldeei. Guk Lonjak Piztu programa aipatu dugu lehenengo txandan, nik uste du nahikoa dela lehenengo txandan izandakoarekin, baina kontua ez da programa hori bakarrik egitea, ideia gainera hori gurea izan zen. Ideia ona da, baina uste dugu printzipioz planteamendua ona izan arren ez dela behar bezala gauzatzen, eta ez hori bakarrik. Esate baterako, sailaren aurrekontuaren egikaritza bera daukagu. 2021eko aurrekontuan enpresentzako diru laguntzen atalean 123 baino ez da egikaritu. Beraz, zerbait ez doa ondo, eta gainera udala berak ematen dituen laguntzen kasuan, esate baterako Getxoko merkataritza digitala, merkataritzaren digitalizaziorako, diru laguntza hoiek gure aburuz eskasak dira beste batzuen aldean. Izan ere gehienez ere 1.000 eurokoa dira, baina renterian, esate baterako errenterian 1.500 euro dira, eta Getxo baino txikiagoa da. Santanderren berri, Sandiago izan arren, kontutan izan da aurrekontua Getxoren bikoitza baino ez dela, 6.000 eurora bitarteko laguntzak dira merkatalguneak edo saltokiak digitalizatzeagatik, beraz, diru laguntzak gure kasuan eskaz geratzen dira. Bestalde nabaritu dugu, eta hau pasaden egunen irakurri genuen, plan berezi badagoela, merkataritza sustatzeko Getxo, baina atzeratuta dator, atzeratuko da 2023 arte. Beraz, gauza askoren kumuloa da. Nik ulertzen dut Alderdi Sozialistaren planteamendua arazo globala dela, bai, ala da, baina Getxoren arazoa da 123 baino ez egikaritza diru laguntzen artetik, eta diru laguntzak eskasak izatea. Getxoren arazoa da gutxia atzeratzea, beraz baditugu arazo zehatzak hemen, beraz gure ustez arrazoi nahikoa dira proposamen hau egiteko, badakigu guztion gustukoa ez dela, baina bere garaian Amesti kalearen ere proposatu genuenen, esan ziguten zergatik kale horita ez beste bat, orokortu dugu. Jakin da arazo badagoela, ez dute esango udala ez dela ez erragiten ari, ez dugu lehenengo txandan egin, baina uste dugu udala gehiago egin lezakela, askoz gehiago. Eskerrik asko.
Udal Esperi Andrea. Bueno, por una parte... Bueno, alde batetik, egia da, guk emendakin hau prestatu genuenean, espero genuela aldeko botoa jasotzea, eta horrela neurriak mahai gainean jartzea. Adi egotea baino ez dago, posizioa entzun, merkataritzako arduradun ezer dioten, bizilagun ezer dioten, haiek ere neurria proposatu nahi dituztelako beraz, pizka bat triste geratu naiz, alderdi sozialistaren itxartagaitik esate baterako, badirudielako, etzaiela honen guztiaren eragina inporta, eta gero alderdi EAJ-tik diote eta ulertzen dut ekonomi sustapen ataletik neurriak hartzen ari direla, baina gure ustez konformismo modukoa dago, ez dut aratago joan nahi. Eta alderdi popularrak oso argumentu hona eman dit. Begira Renterian zer egiten duten. Gobernuan edo nor egonda ere askoz neurri ambiziosoagoak hartzen ari dira. Bestalde, lonjak piztu programa ondo dago, baina ezin da bakarra izan. Ekonomi sustapeneko zinegotziak esan bezala egia da, bestalde eta batzordean aztertuko dugu, baina egia da programa honen helburua ez dela bakarrik hori. Biziberritzea, kaleak auzoa biziberritzea ere bai. Eta hori da azten ari garena, oso ondo dago merkatalgune berriak irekitzea, mestikalean zerbait egitea. Baina txampiñoi moduko bat hor jartzea ez da kontua, non horrazi beharko da bai, baina gero kale osoa biziberritzea nahi dugu. Eta uste dut ez dugula hiri politikatik aldendu behar auzoen biziberritzea, bat datoz bi ideiak. Auzo biziagoak, abegikorragoak, seguragoak behar ditugu, 15 minutuko iria lortzeko, mugikortasun iraunkorren alde egiteko, eta azkenan tokiko merkataritzari mesede hau eginez gero beste guztia ere lortuko dugu. Garapen jasangarrirako helburuak ere betetza lortuko dugu, eta mugikortasun jasangarrirakoak ere bai. Bestalde, uste dut ez garela merkatalonjez bakarrik aritu behar. Apoan esate baterako pasaden egunean superetxadiak aipatu genituen, eta horrekin ere bizi berritzen dira auzoak. Trakzio puntua ditugunean jende hurbilduko da. Udal ofizina batetik hurbil edo eskola batetik hurbil, jarduera handia goten da, ezta? Puntu horiek aprobetxatu behar dira, guk uste handi nahiagoa kreatiboak izan bar garela. Ez dugu esaten ez denik ezer egiten, baina gehiago egin daiteke. Eta azken finean begira entzun zer dioten. Enpresen foroan hainbat eta hainbat proposamen egin ziren pasan egunean merkatarien partetik, agentzia turistikoen partetik, aisialdiko arduraden partetik, oposiziotik ere proposamen pila jaso ditugu. EH Bildutik, guk Elkarrekin Getxotik, salmenta gurutzatuak, bilketa eta banaketa puntua kooperatibekin, 1000 gauza aipatu ditugu, mai gaina 1000 neurri ditugu. Eta gaur diogu guztiari erreparatzeko tokiko komertzioa gaitik gehiago egin dezakegu. Eskerrik asko. Ez, Rodríguez jauna. Hombre, Gonzalo, hay una diferencia entre una moción... Gonzalo, izugarrizko aldea dago mozio generalista baten eta honen artean, baina horrez gain, EAJ-ko ordezkariak esan digu programa amaitu arte itxaroteko. Programa hori bukatzen denean arrakastatsua dela ikusten badugu ere, eta 15 lokal irekiarren gitxi da? Gutxi da, oso gutxi. Izan ere, esan duzu bat ireki dela Amestin. Amestin 15 daude gutxik, 15 lokal. 15 igualez, baina 10 bai. Beraz, programa labur geratzen da. Aipatu duzu baita ere foroa daudela. Guk foroetan oso eszeptikoak izan ginen hasieran. Eta foroek aurrera eginala, badakigu ez dutela zertarako balio. Zuek merkatariak toreatzeko baino ez. Baina, horren frogagiri da, 50.000 euro sartu zenituztela aurrekontuetan neurri hauetarako. Merkataritzaren arazoa oso handia da, 50.000 euro gutxi da, beste 50.000 euro lonjautzentzako zenituzten. Gutxi da. Bukatu arte itxarotan nahi duzu?
desde nuestro punto de vista. Gutxi izango litzateke hala eta guztiz ere gure iritziz. Entonces, Beraz, ¿qué es lo que queremos hacer ahora? zer egin nahi dugu orain? Que se plantee de otra forma. Beste modu batera planteatzea. Podemos Eta Elkarrekin Podemosek neurri batzu planteatu ditu, baina todos de buen rollo. guztiok gironean gaudenez, eta ikusita nola lortzen ditugun akordioak udal aurrekontuetarako, 2023ra begira, bueno, hemen zer egin dezakegu, proposamen bat egin, hemendik eta astebetera, ezer gaitezen alderdi guztiak mahai baten inguruan, eta jar dezagun mahai gainean bakoitzak egokitzat dituen ekimenak, lonjak mobilizatzeko, horretarako baino ez. Ez gara auzoak bizi berritzaz ari. Eta sar ditzagun 2023ko aurrekontuetan. Bueno, girona dagoenez eta akordioa nahi ditugunez, modu polita dazteko. Esan digute baita ere apoa dagoela. Eta malgutu direla espazioak bai. Baina ez digute esan merkatalgun handi bat egingo dutela Markeiturrin. Hori ez dute esan badazpada. Eta zuen alderdiak, zuenak, posible egin duela merkatalgune handiak jartzea inguruko udalerrietan, ezer esan gabe. Eta zuen alderdia da zuzen ere, posible egiten duena garraio bide publikoa jartzea merkatalgun handi batera. Eta horren inguruan ere ez duzu ezer esan. Beraz, esku hartzea behar dugu eta ez programa eskasa o aurrekontu txikia du eta. Ez duzu zertan aditu esan behar, erreparatu lonja hutzen kopuruari. Askoz gehiago behar dugu. Benetako politika behar dugu auzoa bizi berritzeko. Hor, lonja hutsek eta merkataritzak irabaziko dute, baina zuek esandako baina askoz gehiago egin behar da. Eta lonja piztuz programa esandako gora bera eskasa da, labur geratzen da. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera 153. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa UAO aldatzea eta eguneratzea. Rodríguez jauna, zuek hartuko zutxanda. Getxoko udal araudi organiko zarra da. Zaharregia, 1988 urtean onartu egin zen lehen aldiz. Argi dago arez geroztik gauzak asko aldatu direla. Legeak aldatu dira, ohitura sozialak aldatu dira, tresna telematikoen garrantzia erabat aldatu eginda eta abar luze bat. Aurreko legegintzaldian egin zen prozesua, gure ustez ezegokia, Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE, PP eta Ciudadanos taldearen babesarekin UAO hori aldaketa batzuk egin zen izkioten. Baina ez zen UAO bere osotasunean egokitu. Aldaketa partzial hori 2019ko maiatzaren 3ko Bizkaiko boletin ofizialean argitaratu zen. Aldaketa horrek ez zuen ezerronik ekarri eta egoera trakestu besterik ez zuen egin. Aldaketa partzialak ageriko murrizketa demokratikoak dauzka. Esaterako, gobernu gaietan, hau da, osoko bilkurako erabakigarriak diren eta eragin praktikoa duten gaietan, alderdien erantzuteko eskubidea de facto gobernuaren nahiaren menpe geratzen da. Gobernuak erabakitzen du alderdiok eskubide hori egikaritu dezakegun ala ez. Udal gobernuak, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek zabaltzen du eztabaida gobernuko alderdiak, Eusko Alderdi Jeltzaleak izten du gobernuko ordezkaririk ez badu erantzuten, alderdiok ez dugu erantzuteko ahalmenik, erabat onartezina. Denbora neurtzeko neurriaren aldaketak ere eragin handia du. Orduetatik egunetara pasatzerakoan gobernuak denbora irabazten du eta bere lana egiteko epe handiagoa dauka. Eta gainera, abantaiaz jokatu arren sarri askotan ez du betetzen. Oposizioak aldiz aurrerapen handiagorekin egin behar du lan, oztopo gehiago eta sistemari trampa egiteko aukera gehiago. Behin baino gehiagotan ikusi ahal izan dugu nola galdera egin den eta gobernuak harineketan zerbait egiten du. Eta ez ezer egiteko asmoa dutelako, baizik eta galdera hori egin delako. Eta sarri askotan galderak tarte horretan zentzua galtzen du. Bestalde, herri partaidetza arautzeko aitzakipean egin dena da herri partaidetza mugatu, murriztu eta desitxuratu. Horrekin batera aldaketa horrek ez duela egoera konpontzen erakutsi du behin eta berriro, eta hala erakusten du etengabe,
Zuzenketak aurkezteko prozedura ez dago era egokian jasota eta behin eta berriro bozeramaileen batzarrak deitzen dira osoko bilkura batzuen funtzionamendua adosteko. Hasieratik araudiak bere akats guztiak erakutsi ditu. Aldaketa partzialak dio, zehazki bere 6. artikuluan, osoko bilkuretan mozioen tratamendua gai zerrendako puntuen tratamenduaren berdina izango da. Baina ez da hori gertatzen, ez da proposatzailea eta alderdi bozeramaileen figura bereizten gai zerrendako puntuetan egiten den bezala. Ordena aldatu egiten da eta talde proposatzailea oposiziokoa noski galtzailea teatzen da. Idazkaria ezina justifikatzeko bueltak eman behar izan ditu, aldaketa partzialaren akatzak estaltzeko asmoarekin. Ondoren, pandemia erori zitzaigun gainera, eta pandemiak tresna telematikoen erabilgarritasuna erakutsi zigun, baina hauek ez daude UAOn bere aldaketa partzialean jasota. Berriro ere, batzordeetan galtzaile atera direnak herritarrak izan dira. Egoera larria ikusita eta datorren legegintzaldi demokratikoagoa izan dadin, honako akordio proposamena egiten diogu osoko bilkurari. Getxoko osoko bilkurak UAOren erabateko aldaketa eta eguneratzeko prozesua abian jarriko du une honetatik aurrera. UAOren aldatzeko unean honako puntuak bermatu behar dira. Herri partaidetza zabaldu, handitu, erraztu eta bermatuko da. Oposizioko talde politikoen lana ez da oztopatuko, oposizioaren lanean baitatza erakunde demokratiko baten oinarria. Oposizioko talde politikoen edo dozein talde politikoen hitz egiteko eta erantzuteko eskubidea bermatuta geratuko da osoko bilkurako puntu guztietan. Denborak neurtzeko orduak erabiliko dira legeak bestelakorik esaten ez duen bitartean. Tresna telematikoak eta hauek ematen dituzten aukerak bermatuko dira. Bereziki osoko bilkurak eta batzordeak streaming bitartez emititzeko unean eta herritarren parte hartze telematikoa errazteko aukera. Oso baldintza berezietan, zinegotziek ere tresna telematikoen bitartez parte izango dute. UAOren aldaketa prozesua gutxienez urratz eta epe hauek errespetatuko ditu. Udal zerbitzu juridikoek 4 hilabeteko epean UAO berri baten proposamena aurkeztuko diete alderdi guztiei. Proposamenak aurreko puntuan zehaztutako ezaugarriak bete beharko ditu hala beharrez. Ondoren, erakusketa publikoa zabalduko da, eta herritarrek 2 hilabete izango dituzte proposamenak egiteko. Tarte horretan ere alderdiek eurek proposamenak landu ditzakete. Gobernua komunikazio kanpaina berezia egingo du UAOren garrantzia azpimarratuz eta herritarren partaidetza eskatuz. Erakusketa publikoa bukatzen denean, alderdi guztiek jasoko dituzte herritarren proposamenak eta alderdien arteko negoziaketa prozesua zabalduko da hilabete bat iraungo duena eta denbora osoan zerbitzu juridikoetako bi langilek lagunduko dute prozesuan eta alderdiei laguntza emango diete. Epea bukatzen denean, gobernuak negoziaketetan gehiengo absolutua lor dezakeen proposamena aurkeztuko dio osoko bilkurari. Negoziaketetan ez badago akordiorik, zerbitzu juridikoak barrenatuko dituzte herritarren ekarpenak beraiek prestatutako proposamenean, eta hori izango da osoko bilkurara eramango dena. Alderdiek osoko bilkuran zuzeketak aurkeztu ditzakete. Erabaki honek hasiera ematen dio UAO aldatzeko eta eguneratzeko prozesuari, eta gobernuak ezin izango du prozesua oztopatu, gelditu edo ezabatu. Bueno, gure ustez mozioa nahiko argia da, gune duguna da osoko bilkura demokratizatu eta zabaldu eta modernizatu. Esan bezala, UAO hain da zaharra, non bere 7.3 artikuluan zehazten ditu zeintzu dira udalonetako batzorde informatiboak. Eta dira ogasun batzordea, barne araubideko eta informazio batzordea, kultura eta hezkuntza batzordea, osasun eta gizarte ongizateko batzordea eta hirigintza batzordea. Hau da, ez dira gaur egun dauzkagun batzordeak, baina dira araudia jasota gaudera. 34 urte pasa dira, araudia onartu zenetik, eta denbora horretan gauza esanguratsu asko aldatu dira, legeak aldatu dira, lege esanguratsu batzuk aldatu dira, baina teknologia ere aldatu inda, eta teknologia beste aukera asko eskaintzen dizkigu, eta horiek harrakatu behar dira. Eta esan bezala, UAO demokratizatu egin behar da. Es cierto que hubo una modificación parcial. Egia da aldaketa partzial bat gertatu zela aurreko legegintzaldiaren amaieran. Legedi horrek eztabaida murriztu du osoko bilkura honetan, eta gorrentzako bakarrizketetan bihurtu da, bakarrizketen segida bihurtu da beto esan da.
badago manu bat edo artikulu bat oso argia dena, eta horrek esaten du gobernuaren gai batean gobernuak erantzuten ez badu, taldek ez dutela eskubiderik erantzuteko, eta hori ez da demokratikoa, guztiz kontrakoa. Erantzuteko eskubidea daukagu, soilik gobernuak borondatea badauka erantzuteko, eta hori ez da inon demokratikoa. Denboraren neurketa unitate gisa ordua egunarekin ordezkatu zen, eta horrek besterik gabe distortzioa sortzen du. Taldeek astebete eman behar dute galderak aurkezteko edo ekimenak proposatzeko. Astebete lehenago egin dezakete, eta badakigu gobernu taldeak aste horretan zer egiten duen. Baina horrez gain, gobernu taldeak batzuetan ez du erantzuten astebete epe horretan. Eta zer esanik ez, idatziz eskatzen bada erantzun hori. UAOk bete behar asko esartzen dizkigu guri oposizioari, baina oso gutxi gobernuarentzat. Zergatik ez dago epe bat gobernuak erantzuteko? Esaten da, erraztu dela parte hartzea herritarren aldeetik. Mozio bat aurkezteko behar da adinez nagusiak diren herritarren 100%, ez dakitzen bat diren, baina uste dut 57.000 pertsona direla, eta 500 pertsona inguru behar dira mozio aurkeztu ahal izateko. 533 pertsonek parte hartu dute prozesu parte hartzaileen bigarren partean, eta udalak badauka komunikatzeko gaitasun handia, eta soilik parte hartu dute 533 pertsonek. Mozioak desberdinak dira. Gobernu taldeak etengabe gogorarazten du, edo panfleto berrik etengabe gogorarazten du mozioak ez direla betearazleak, eta horretarako 500 sinadura behar dira. Eta ematen du hori ez dela parte hartzea errazteko aukerarik onena. Horrez gain ez da onartzen elkartek zilegi direnik mozioak aurkezteko. Horretarako behar dituzte 500 sinadura baino gehiago ere bai, eta kontu horiek nahiko garrantzitsuak dira. Horrez gain, gaizki idatzita dago, esaten da mozioen tratamendua osoko bilkuren puntuen berdina izango dela, baina ez da hala, eta idazkariak malabarismo juridikoak egin zituen azaltzeko berdina dionean ez duela esan nahi berdina denik, baina ez gaituela inoiz konbentzitu. Ematen du gobernu taldea konbentzituta dagoela ondo datorkiolako konbentzituta egoteak. UAOk ez du arautzen nola jorratzen diren emendakinak gobernu taldeak ekartzen dituen puntuak direnean, baina araututa dago nola kudeatzen diren mozioen emendakinak, eta hori nahiko bitzia da. Betearazleak ez direnean mozioak araututa daude, eta jorratzen diren puntuak betearazleak direnean, eta ondorio betearazleak dituztenean, kasu horretan ez dago araututa nola aurkeztu behar diren emendakinak. Eta osoko bilkura bat dagoenean proposamen desberdinekin eta emendakinekin badago bozeramaile batzorde bat jakiteko nola egingo den plenoa, eta horrek esaten du UAOk ez duela esertarako balio, besterik gabe oztopoa jartzen ditu UAOk, eta funtzionamendu demokratikoa galarazten du. Beraz, gure proposamena hori da, gure proposamena da UAO erabat aldatzea, gure proposamena da hori modernizatzea, denbora asko pasa delako, baina gure helburua da hori egitea proposamen juridiko batean oinarrituta. Zerbitzu juridikoek egin beharko dute txosten hori. Helburua ezin da izan gobernu taldeak oposizioa kontrolatzea. Oinarria, aldaketaren oinarria izan behar da juridikoa. Irizpide batzuk kontuan hartu beharko dira. Legeak hartu beharko ditugu kontuan, eta talde juridikoek garatu beharko dituzte aukera horiek guztiak UAO aldatzeko eta modernizatzeko, demokratizatze aldera. Bai, amiga Andrea. Bai, eskerrik asko alkatea. Egia esan, erabat ados gaude. Beharrezkoa da UAO eguneratzea. Besteak beste agrabio egoerak sortzen dituelako azaldu den bezala. Desberdintasunak sortzen ditu taldeen artean. Eta gainera, zailtzen du gure oposizio lana nolabait askotan azaldu izan dugun bezala. Gabezi asko ditu esan den bezala. Adibidez, puntu bat loteslea denean, soilik da loteslea gobernuak ekartzen duenean, eztabaida mozten dute, baina loteslea ez denean, hau da, besteon proposamena denean, eztabaida ez da mozten, berdin dio. Beraz, danaren tratamendua ez da berbera, hori argi dago, oso argi dago gainera. 2019an onartu zenean argi eta garbi esan zen, eta eztabaidan askotan errepikatu zuten, batez ere alde bozkatu zutenek, errepikatu zuten helburua zela eguneraketa hori egitea. Esan dezakegu partze bat dela, baina esan zuten berrikusiko zela martxan jarri ahala eraginkorra den ikusteko.
Ondo da, berriro ere esan nahi dugu 3 urte hauetan funtzionamendua ikusi ostean ez dela eraginkorra. UAO ez da argia eta ez du ondo funtzionatzen eta bere gabeziak oso argiak dira. Gure ustez, beharrezkoa da berriro ere berrikustea genero ikuspegiarekin, beharrezkoa da boska eskuordetzea kontuan hartzea, boska oreka bilatzeko, parte hartzea bilatzeko eta sustatzeko, herritarren aldetik eta politikarien aldetik, txandak antolatzeko, txandak ez mozteko eta aukera emateko zinegotziak urrunetik konektatu ahal izateko pandemian egin izan dugun bezala osoko bilkura mistoekin. Aurrekontuak lantzeko denborak aldatu beharko lirateke eta berrikusi beharko lirateke, gobernu taldeak aldatu zituen orain dela gutxi eta gainera hori kaltegarria zen oposizioarentzat. Eta hori azaldu genuen bere garaian. Beharrezkoa da UAO eguneratzea eta egokitzea egungo egoerara. Batez ere kontuan hartuta pandemia bat jasan izan dugula. Parte hartze osoa berrikusi da eta begibistakoa da UAO ere berrikusi behar dela. Mozioan esaten da hasierako proposamena zerbitzu juridikoek egin behar dutela. Guk uste dugu oreka bilatu behar dela proposamen juridikoaren eta politikoaren artean. Azken finean, denok dakigun bezala ikuspegia politikoa da. Parte hartzea sari garenean politika sari gara eta hori ikusi genuen 2019an hain zuzen ere. Baina irmo mantentzen gara gure jarreran. Benetan beharrezkoa zer da? Benetan beharrezkoena da berri ikustea eta hobetzea egungo UAO. Parte hartzea, partxe bat besterik ez dadin izan. Posible da eta oraindik garaiz gabiltza UAO egokia izan dadin eta eguneratua egon dadin urrengo legegintzaldirako. Mila esker. Mila esker, Elkati Andrea. Bueno, empiezo por esta... Hasiko naiz Elkarrekin Podemosen azkenengo proposamenekin. Oso ondo legoke boska eskuordetu ahal izatea. Baina Euskadiko tokiko erakundeen legeak ez du aukera ematen boska eskuordetzeko. Soilik amatasun kasuetan eta hori gure araudia jasotzen du. Dakizuen bezala, 2016an, hau da aurreko agintaldian, gobernu taldeak, minorian osatutako PSeren eta EAJaren gobernuarekin lantalde bat sortu zen alderdi politiko guztiekin. Plenoan zeuden guztiekin egin zen. Bai gobernua, bai oposizioa bertan egon ziren eta helburua izan zen ahalik eta adostasunik handiena lortzea UAO aldatzeko, orduan indarrean zegoena aldatzeko alegia. Elkarrizketak egon ziren eta batera lan egin zen eta talde guztiek gauza batzuk ukatu zituzten akordioetara heltzeko eta bai akordioa lortu zen. Eta horren ondorioz, partzialki aldatu zen UAO eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu zen 2019an esan den bezala. Aldaketa hau egin zen eta onartu zen 17 zinegotzien aldeko boskekin, 25 gara eta 17 alde boskatu genuen. Eta laburbilduz, udalbatzaren 70% egungo proposamenaren alde egon zen. Aurka bozkatu zuten gukek eta EH Bilduk eta mahaitik alde egin zuten, negoziaziotik alde egin zuten, asko luzatu zen eta eurek abandonatu zuten. Denok ukatu genituen gauza batzuk akordioetara heldu ahal izateko. Aldaketa horren bidez, modu antolatuan antolatzen dira eztabaidak eta informazio batzordeen funtzionamendua, boseramaien batzarra arautzen da eta toki gobernu batzarraren funtzionamendua arautzen da, aurrekontuaren izapidetzea arautzen da eta jasotzen da aukera herritarrek parte hartu ahal izateko osoko bilkuretan eta informazio batzordeetan. Hori oso aurrerapauso handia izan da aurreko egoerarekin alderatuta. Denok dakigun bezala aldaketa hau partziala da eta lotuta dago aipatutako alderdiekin. Sozialistok ulertzen dugu beharrezkoa dela eguneraketa honekin jarraitzea eta hori itxaurrean jasotzen da, aldaketaren itxaurrean bertan jasotzen da, baina berriro ere mozioaren bidez planteatzea guretzat ez da egokia. Horregatik uste dugu proposatzaileek ez dutela borondatea nahikorik hori behar bezala egiteko. Batez ere kontuan hartuta EH Bilduk mahaia abandonatu zuela prozesuan zehar. Hain zuzen ere, mahai hori da guretzat lekurik egokiena denbora dagoelako eztabaidatzeko, adostasunetara heltzeko eta elkarri ulertzeko. Gu prest gaude, noski, urrengo agintaldirako lantalde bat eraikitzeko, noski, eta UAO eguneratzeko modu parte hartzailean.
horrela hasitako lana bukatu ahalko dugu, baina momentu honetan proposatzen duzuen prozedura ez dator bat administrazio prozedurarekin, eta horregatik hain zuzen ere ez dugu alde bozkatuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Bai, Andrade jauna. Eskerrik asko alkatea Anderea eta egun on guztioi. Bai, Díaz Andereak azaldu duen bezala, aldatu zen eta denbora luze eman genuen bilera asko egin genituen hori aldatzeko. Zorionekoak izan ginen aldatzeko prozesu horretan parte hartu genuelako. Ados nago EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin beharrezkoa dela eguneratzea, modernizatzea eta aldatzea. Bai, ados nago beharrezkoa da. Ikusi dugu azkenengo urteotan gabeziak daudela. Daude gauza batzuk egokiak ez direnak. Eguneroko funtzionamenduan gabezia batzuk ikusi dira. Baina ez da egia UAO naskagarria denik edo parte hartzea okerragotu duenik. Nik urte batzuk daramatzat hemen, eta herritarren parte hartzea eta politikarien parte hartzea asko betu da. Azkenengo urteotan Zarraoaren garaiekin alderatuta asko betu da. Beste garai batzuk ziren, lehen 4 eta 2 ziren, orain 5 eta 3 dira. Gauzak aldatu dira noski, baina Ibonek esan duen bezala, gobernuak proposamenak egiten dituenean, txanda bakarra dugula, eta bai, nik uste dut gobernuak horretan akats bat egin duela. Baliatu du aukera bat horretarako pentsatuta ez egoena. Batzuetan ez dituzte gauza batzuk aurkezten eta askotan bi proposamen egin ditzakegu edo bitzanda erabil ditzakegu eta beste batzuetan bat. Hori aldatu behar dela argi dago. Gobernu taldeak erabiltzen du modu tortizeroan araudia aprobetxatzeko eta hotza isilarazteko. Hori egia da. Baina sozialistek esan duten bezala, egia da herritarren parte hartzea asko areagotu dela UAOaren aldaketarekin. Asko izan daitezke 500, baina lehen ez zuten aukerarik proposamenak egiteko, ez zuten aukerarik parte hartzeko, orain aukera daukate parte hartzeko, eztabaidatzeko eta bertaratzeko. Beste kontu bat da ezagutzea eta baliabidea erabiltzea. Mozioak betearazleak izatea beste gai juridiko bat da eta ni ez nago ados udal idazkariarekin. Eta nik uste dut mozioak nahita ez bete behar direla, batez ere politikoki. Horretan asko betu dela uste dut. Baina ez nago ados beste gauza batzuekin, eta bai, ulertzen dut beharrezkoa dela aldatzea telematikoki bozkatzeko aukera, uste dut beharrezkoa dela. Ez dakit, aukera dagoen boto telematikoa egiteko, baina posible izan beharko litzateke, emendakinak arautzea Ibonek esan bezala, gobernuaren proposamenei emendakinak aurkeztu behar zaizkio, eta hori airean geratu zen. Gai batzuk txertatu behar dira, adibidez, debekatuta dago, gai batzuk ekartzea, zerikusirik ez dutenak getxorekin. Askotan ekartzen ditugu gai horiek, eta nik uste dut gai horiek ez direla egon behar gure eztabaida politikoan. Hori normala da beste araudi batzuetan, baina ez litzateke hemen hori eztabaidatu beharko. Baldin eta zerikusirik ez badute getxorekin. Bilera batzuk egiten dira, boseramaien batzarrak egiten dira eta deitzen dira, antolatzeko osoko bilkura. Bilbon hori egiten dute, osoko bilkuraren egitura adosteko. Batzar nagusietan, boseramaien batzarra egiten da egituratzeko osoko bilkura. Taldekatzen dira proposamenak eztabaidatzeko, adibidez. Lehenengo puntuan eta 5. gauza bera eztabaidatuko bada, mutxokatzen da, eztabaida batera egiten da eta bozketa banan egiten da. Hori normala izango litzateke. Hemen ez genuen lortu azkenengoan, baina hori ondo legoke. Gainerako erakundeetan doitzen dira denborak eta araudiak gauza bat esan arren, azkenean eztabaida denboretara egokitzen dira eta dagozkien denboretara egokitzen dira eta ez da zer gertatzen, niretzat ez da normala boseramaien batzarretan eztabaiden denborak eztabaidatzea. Beti ere gehiengo absolutuarekin onartzen bada eta gehiengoa nahikoa bada. Oro har horrela heltzen garelako akordioetara boseramaien batzarretan, ez nago ikaratuta. Normala izango litzateke horrez gain aukera gehiago ematea eskuordetzeko, gaixorik egon diren kide batzuek ez dute aukerarik izan bozkatzeko, eta nik uste dut hori pentsatu beharko genukela. Eta badaude beste kontu asko, Ibonek esan duen bezala, badaude kontu asko, ez daudenak ondo. 160 artikulu ditu araudiak, eta nik uste dut 180 legeak arautzen dituela. Araudia irakurtzen baduzu,
bandera, alkatea eta horrelako gauzak arautzen dira eta goragoko legeek arautzen dituzte gai horiek. Ukitu alzena ukitu zen eta beste gauza batzuk ezin izan genituen aldatu ez genuelako denbora nahikorik. Baina badaude artikulu batzuk ezin direnak aldatu. Tokiko araubideen legeak behartzen du udala gure galderei erantzutera. Legeak behartzen du udala. Agian ez dute egiten, baina legeak behartzen ditu udal gobernuko kideak 5 eguneko epean erantzutera. Eta ez gaude ados aldatzeko moduarekin. UAOaren gaian dana dago asmatuta. 2 sistema daude, gutxi gora bera, 2 udal mota desberdin egon daitezke, Bilbon sistema bat dago eta batzar nagusietan beste bat, kasu batzuetan gehiengo absolutuarekin oposizioaren proposamenak ez ezta ditzake gobernuak, eta hemen beste sistema bat daukagu eta mantentzea lortu dugu. Badaude 2 UAO eredu. Eta bigarrenik, herritarrek UAO ezagutzea ez dakit nik. Ez dakit nik benetan beharrezkoa den herritarrek honetan parte hartzea. Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Azalpenen partean jasotzen den bezala, UAO aldatu zen 2019ko apirilean. Eta indarrean sartu zen udalbatza berria sortu zenean 2019ko ekainean. Gogorarazi nahi dut, beste kide batzuek gogorarazi duten arren, aldaketa hori idazteko lantalde bat sortu zela. Lantalde horretan, talde politiko bakoitzeko kide bat zegoen gehi udal idazkari orokorra. Berak ikuspegi juridikoa ekartzen zuelako. Lantaldeak urtebete baino gehiago lan egin zuen eta aldizkako saioak izan zituen taldeak eta azkenean behin betiko testu bat sortu zen. Talde politikoen onespenarekin onartu zena. Parte hartu genuen taldeen onespena lortu zuen testuak eta gehiengo kalifikatua lortu zuen. 25-etik 18 bozka lortu zituen. Gogorarazi behar da, idazketa prozesuan guk Getxok eta EH Bilduk abandonatu zutela lantaldea bere borondateagatik, nahi izan zutelako. Era berean, osoko bilkuran onartu aurretik, erakusketa aldi publikoan jarri zen, eta ez zen erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu. Horrez gain, gogorarazi behar da, horren ostean, 2021ko ekainaren 24an idazketa egokiagoa emateko aurre kontuak onartzeko prozedurari berriro ere aldatu zela UAOren artikulu bat. Gehiengoak babestuta eta berriro ere erakustaldi publikoan ezen erreklamaziorik aurkeztu eta indarrean sartu zen urriaren 16an 2021an, orain dela urte betezkaz. Horregatik, indarrean dagoen UAO ez da 1988koa, ez hori ze, gerora aldatu delako. Hori esan da, laburpen bat egin nahi dut. Aldaketa batzuk egin ziren, funtsean arautzeko osoko bilkurako eztabaidak, informazio batzordeen funtzionamendua, bozeramaien batzarra, eguneratu zen tokiko gobernu batzarraren funtzionamendua, eta hizkuntza inklusiboa txertatu zen, eguneratu zen kargu organiko municipalen izendapena, eta arautu zen aurrekontuen izapidetzea, eta azkenik arautu egin zen herritarren parte hartzea osoko bilkuretan eta informazio batzordeetan ere bai. Horrez gain, herritarren ekimena arautu zen mozioak aurkezteko osoko bilkuraren aurrean. Zalantzarik gabe, erreforma partziala izan zen, baina eragin nabarmena izan zuen eta jauzi kualitatibo eta kuantitatiboa eman genuen herritarren parte hartzea sustatze aldera, azaldu den bezala. Oso ondo dakigu, EH Bilduri ez zitzaiola gustatu prozesua, ez da emaitza ere, aurka bozkatu zuen 2 osoko bilkura desberdinetan, eta zilegi da bere jarrera, hala eta guztiz ere, hori gauza bat da, eta beste kontu bat da esatea herritarren parte hartzea mugatzen duela UAO horrek, eta hori ezin da esan, eta eztabaidatu behar dut. Gaur egun landutako aldaketari esker eta udalbatzaren gehiengoak adostutako testuari esker eguneratuta dago gure UAO, eta Euskadiko tokiko erakundeen legea betetzen dugu, eta testu horrek jasotzen du informazio batzordeak publikoak izango direla eta horietan herritarrek aukera izango dutela parte hartzeko eta hitz egiteko, eta horrek erakusten du herritarren parte hartzea zabaldu dela. Hala, herritarren parte hartzera begira, gardentasunera begira eta administrazioak modernizatzeko eta digitalizatzeko, informazio batzordeak bideoakten bidez jasotzen dira eta webunean eskagitzen dira, eta osoko bilkuraren eztabaidari dagokionez ez da mugatzen erantzuteko txandarik.
Besterik gabe, antolatzen da beste modu batean eztabaida eta aurreko egoerarekin aldaketak ezarri dira. Zinegotzi guztiok daukagu txanda kopuru berbera eta denbora berberak ditugu. Gobernu taldeak beste batzuk ditu, noski, baina epeak aldatzeari dagokionez besterik gabe tokiko araubidearen oinarriak betetzen dira, eta horrek ez dio kalterik eragiten alderdiei, hau da, ez die kalterik eragiten. Bideoaktak egiten dira eta osoko bilkurak streaming bidez ematen dira, hauze bera streaming bidez ematen ari da, eta azkenik legea jasotzen du kideen parte hartzea presentziala izan behar dela, ezin dugu ahaztu, salbuespenezko kasuetan izan ezik, alarma egoera adierazten denean bezala, kasu horretan egin zen bezala. Hala, lege bete beharrak esartzen du ezin dela boska eskuordetu, soilik amatasun bajetan egin daiteke. Gu saiatu ginen hori lortzen gaixorik zeuden kidentzat, baina ezin izan genuen. Besterik gabe, testua berriki aldatu da, demokratikoa da, landu da gardentasunarekin eta talde guztien parte hartzearekin. Eguneratuta dago eta indarreko araudiarekin bat dator eta euskarri digitalekin bat dator. Horrela, bermatzen da zinegotzi guztien erantzuteko eskubidea, salbuespenik gabe, eta gainera indartzen da herritarren parte hartzea. Eta horregatik guztiagatik ez dugu uste beharrezkoa denik, beste aldaketa bat egitea legegintzaldi honetan. Eta ez dago jasota araudi egutegi honetan, eta horregatik guztiagatik proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Rodríguez jauna, bigarren txanda. EAJak izan ezik, denok aitortzen dugu UAOk gabezia pilo dituela. Ñabardura txiki bat Elkarrekin Podemosentzat. Ez da oso handia izango, baina esango dut. Guk proposamen juridikoa proposatzen dugu horregatik hain zuzen ere. Egibistakoa den bezala, araudi asko udalaz gaindiko legeriak baldintzatzen ditu eta irizpide batzuekin zerbitzuek esango dute nora helgaitezken eta hortik aurrera hasiko ginateke parte hartze politikoko prozesuarekin. Hori da gure planteamendua eta guri interesatzen zaiguna da UAO aldatzea, baina ez lehen egin izan zen bezala, ez hori zen. Aitzakia absurduak ematen dizkigute eta esaten da ez dela administrazio prozedura betetzen eta aurreko formak ere zuen betetzen. Zein partetan dago aukera alderdi politikoen artean lantalde bat sortzeko? Zein partetan? Esan legea, 39/2015, zein partetan dago hori jasota? Inonez, ez du orain betetzen eta horretik ez zuen betetzen beste kontu bat delako. Ez gara ari administrazio prozedura batez. Ordenantza aldatzeaz ari gara naiz eta gero administrazio prozedura abiarazi behar den. Beste gauza bat da. Alderdi Popularrak esaten du ez zegoela denbora nahikorik urtebete lantalde horretan, baina lantalde hori sortu zen aurreko legegintzaldian denbora nahikoa egon da. Eta bai, egia da guk abandonatu genuela, guk Getxok ere bai abandonatu zuen, Elkarrekin Podemos da orduko guk Getxo, bai, eta joan ginen alde egin genuen bagenekielako nolakoa izango zen UAO, hau ikusten genuelako, eta orain esaten didate. Parte hartze politikoa, edo herritarren parte hartzea 1998 baino beha da, bai, baina UAO erabili da herritarren parte hartzea mugatzeko. Horretarako ere erabili da. Lile legeak aukera asko ematen zituen eta batzuk mugatut dira. Euskadiko tokiko erakundeen legeak gauza batzuetara behartzen zituen udalak eta beharrezkoa zen udalaz gaindiko legea betetzea. Beraz, ez da indargune bat, ez da UAOren indargunea. Beraz, oso simplea da. Norbaitek pentsa dezake orain nahi dugula UAO aldatu. Norbaitek pentsatu badu gu ados geundela UAO honekin, ziurazki esen hemen egongo legegintzaldi honetan. Gu gobernu taldearen menpe gaude eta hori ez da demokratikoa. Eta ez da egia hitz egiteko txanda berberak ditugunik pleno honetan. Ez da egia. Ez da egia, gure txandak ez dira berberak. Eta bozeramaile sozialistak esan ostean mozio bidez egiten dugula, nik esango nioke esateko zein UAOren artikulutan agertzen den nola egin ditzakegun proposamenak udal honetan ez bada mozioen bidez. Nik irakurri dut, baina ez dut ikusi, nola agertzen da hori, nola egin ditzakegu proposamenak. Beraz, nahikoa da aitzakiekin. Sozialistei beti esaten diegu gauza bera.
Gu beti gaude prest hitz egiteko eta sozialistak ez daude inoiz prest ezerren inguruan hitz egiteko. Amigo Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Alderdi sozialistari hau esango diot. Aitortzen duzue aldaketa partziala dela. Beraz, agian horrek esan nahi du berrikusi behar dela partziala soilik izan ez dadin. Hau da, berrikusi behar da osotasunean. Osorik, aitortu den bezala, besterik gabe. Eta, beste zerbait esan nahi dizuegu. Talde batzuek aurka bozkatu zuten eta ados egon arren eta nik esan dezaket parte hartu nuelako mahai horretan. Ados egon gintezke 2019an onartutakoarekin prozesua gauza bat izan zen, onespena beste bat eta abian jartzeko prozesua beste bat, gerora ikustean nola aplikatu den, esango genuke berrikusi behar dela, ez delako eraginkorra, Alderdi Popularrak esan duen bezala. Mozio bidez eskatzen ez bada, nola egin dezakegu EH Bilduk esaten duen bezala, beste bide bat badago, hori erabiliko dugu. Nik dakidala, ez dago funtzionamenduan maila zeinean UAO aldatzea proposatu zen, akordioaren segimendu egiteko eta ikusteko benetan ondo egiten ari den, interpretazioak zuzenak diren, eta bar. Alderdi Popularretik bertatik esaten dute ados zeudela proposamenarekin, baina beharrezkoa dela eguneratzea eta berrikustea, eta ez da txarra. Gauza batzuk aurrera pausoak izan dira, noski. Hori ez da txarra, baina beste batzuk ez daude eguneratuta. Eta nik uste dut hori denok ikusi dugula. Horrez gain, egia da beste erakunde batzuetan oso normalizatuta dagoela osoko bilkuraren aurretik emendakinen eta proposamenen inguruan hitz egitea. Eta guk uste dugu horrek kalitate demokratiko handiagoa ekartzen duela. Espero dugu hemen ere normalizatzea. Eta animatu alditugu pertsonak herritarren parte hartzearen inguruan hitz egitera. Jakin dezaketen nola funtzionatzen duen udala, baina garrantzitsuena da herritarren parte hartzea. EAJak esaten du 2019ko akordioa dela eta ez dela ikutu behar. Hori da bera itzakia, baina guk esan nahi dugu akordio partziala dela, aldaketa partziala dela. Eta horregatik artikulu asko ez zirela aldatu, eta horren bestez 1998an bezalase jarraitzen dutela. Hori da aurreko mendea, Eiguren Anderea. Aurreko mendean egin zen, eta logikoa da gauza batzuk berriro ere berrikustea. Eta horrez gain, izteko, esan beharra dago osoko bilkuran onartzen dena askotan ez dela behar bezala egikaritzen. Batzuetan aplikatzean akatzak egon daitezke eta berrikusteko beharra egon daiteke. Eta intzuzen ere hori eskatzen dugu naiz eta onetzi egin zen eta prozesua zuzena izan onetzi zenean. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Sí, nada, yo por ilusiones. Bai, alusioengatik, EH Bilduri erantzun nahi dio zue proposamenak egin ditzakezue osoko bilkura honetan, nola ez? Hain zuzen ere egin duzue proposamena eta eztabaidatzen ari gara. 160 artikuluren inguruko eztabaida egitea, hala ere, denbora luze eskatzen duen zerbait da, izugarrizko lana da, eta mahai bat sortu beharko genuke. Lan mahai bat sortu zen, lan egin zuen, adostasuna lortu zuen, eta zu bertatik joan zineten. Beraz ez dakigu benetan borondaretik duzuen akordioak lortzeko, edo besterik gabe bozera mailan egin, eta salaketetan geratu nahi duzuen. Hemen zein sare sozialetan edo blogean. Beraz, esaten dugunean, zuen proposamenean, ez duzuela lortzen administrazio prozedurari erantzutea, horrela da, bestela berrikusi. Eskerrik asko, Andrade jauna. Ez besterik gabe esan nahi dizuet autokritika positiboa dela, guk parte hartu genuen Romen maldaketa horretan, badakigu Roma alda daitekela, hobe daitekeela. Eta bueno, proposamen zehatzak eta ez ditugu babeste, nola planteatu duten hori ez. Baina guztion konpromisoa izan daiteke datorren legegintzaldian, prozedura bat hastea Ron berria lortzeko, eskerrik asko. Eiguren Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, pues voy a empezar por el final. Amaieratik hasiko naiz, alusioengatik. Aurreko hitzartean esan dut guk ez dugula ikusten behar izana Roma aldatzeko legegintzaldi honetan grabatuta dago eta gainera ez dago araudia egutegian.
Legegintzaldi honetan esan dut, izan ere erantzun diot mozio zehatzari parametro zehatzeekin. Hau esan ostean, gonbidatzen zaituztet artikulu egokiak irakurtzera bertan agertzen delako nola alda daiteken gure Roma edo zein artikulu dituen. Eta bertan gainera herritarren parte hartzea araututa daude beste gauza batzuk tartean. Ados egon gaitezke edo ez, adostasun gehiago edo ez, baina izugarrizko jauzi kualitatiboa egin dugu. Hori zalantzari gabe. Bestalde, bozeramaile batzarra batzartu behar da emendakinak lantzeko, eta horren inguruan zer esan argi dagoen bezala. Aurrekontutarako egindakoarekin konparatuta hain zuzen ere, 36. artikuluan esaten da aurrekontuetarako eta emendakin kopurua tratatzeko bozeramaileen batzarra batuko dela eta hori egiten dugu, araudiak ala sartzen duelako, eta hori konparazioz egin genuen, eta bozeramaileen batzarra bat eskaini genuen jasota dagoen bezala, eta bozeramaileen batzarra batean Bilduk esan zuen Roma zentzu ertxian aplikatu behar zela eta ez beste modu batean, beraz borondatea egonda beraz, baina ez da egin. Eta erregelamendua aplikatzen da, bertan jasota dago jada emendakin horiek nola tratatu behar diren aurrekontutarako direnean. Puntu normal bat bezala. Zinegotzi guztien eskumenen baitan, eta berriro dio, zinegotzi guztio dugu denbora berdina, txanda da kopuru berdina, desberdintasun bakarra da, erregelamenduen horrela jasota dagoelako, gobernuak noiz hitz egiten duen, gobernuak aurkeztu eta gero talde politikoak erantzun hori jasotzen da. Hemen ez gara esaten ari zinegotzi kontua dela, talde politiko kontua, bereiz ditzagun udal baten organoak, alkatetza, osoko bilkura eta udal gobernu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin 15 minutuko atxeden alditxo bat egingo dugu, bai, pixkat lehioak ireki eta aireatzeko. Beraz, 12 eta 20 puntual hasiko gara. Eta bat.
Bueno, bueno, a ver, hasiko gera. Hasiera emango diogu, beraz, 154. puntuari. Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa txakurren aisialdirako espazioak egokitzea. Bidesola jauna? Bai. Aurtengo udan, Getxoko udalak udalerriko hainbat espazio berri egokitu zituen txakurren aisialdirako. Aspaldiko eskaera da. EH Bildutik hainbat bider eskatu dugu txakurrentzat espazio berriak egokitzea eta hainbat auzokidek ere sinadura batu dituzte eskaera hori eginez. Izan ere, Getxon txakurren biztanleria oso handia da. Azkenengo datuen arabera, 6.300 getxostarrek txakurra dituzte gure herrian, errolda guztiaren 8%. Udalak 17 espazio berri egokitu zituen txakurren aisialdirako eta hainbat hondartzetarako ordutegia ere handitu zuen. Noramide egokian egindako urratxe izan da, baina ez da nahikoa izan, eskaria oraindik ere oso handia ez delako. Halaber, egokitutako espazioetan ere ez da neurri handiegirik hartu kasu askotan. Ez da nahikoa seinale huts bat jartzearekin, espazio horik ere jarduera horretarako egokitzea beharrezkoa da. Esate baterako, espazio berri hauetako batzuk umeentzako parkeen edo eta errepideen alboan daude, horrek dakarren arriskuarekin, txakurra solte egotea baimendu nahi badugu. Hori ekiditeko beharrezkoa da hesiak jartzea edo nolabait espazio mugatzea, parke eta espazioen erabiltzaile guztien segurtasuna bermatzeko. Horrez gain, espazio batzuetan beharrezkoa da mantendua egitea, belarra moztea, ingurua zaintzea eta abar. Azkenik, espazio guen garbitasuna mantentze aldera, beharrezkoa da txakurren gorotza jasotzeko paperontzi berazia jartzea, beste udalerri batzuetan egiten den bezala. Horrela, auzokideak animatuko ditugu txakurren gorotza jasotzera eta bertan botatzera. Organikoaren edukiontziarekin egiten den bezala. Poltsa bereziak ere banatu ahalko lirateke euren erabilera bultzatzeko. Honegatik guztiagatik, honako akordio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Getxoko udalak txakurren aisialdirako espazioan mantendua eta segurtasuna bermatuko du, beharrezkoa den lekuetan hesia jarriz, belarra moztuz eta abar. Getxoko udalak txakurren gorotza jasotzeko paperontzi berezia jarriko ditu txakurren aisialdirako espazioetan auzokida txakurren gorotza jasotzera animatuz. Eta aurrekontuetan berritan onartutako txakurren parke bat eraiki dadila. Pasatuko naiz. Defentsara. Bai. Bueno, dena salduta dago mozioan, guk uste dugu txakurra lasai paseatzeko leguko egokirik ez dagoela herrian. Esan bezala mozioan, aurtengo udan Getxoko udalak 17 espazio berri egokitu izan ditu eta hainbat hondartzen ordutegia handitu ere. Hala ere, uste dugu ez dela nahikoa, eskariari oraindik ere eskaria oso handia delako eta kasu askotan egokitutako espazioetan ez delako neurri handigirik hartu.
Esaterako, Zubieta eta Maidagan zelaitan, esia jartzea eskatu dute behin baino gehiagotan oso kideak. Errepida hurbil egonda eta txakurrek alde egiten dutelako. Halaber, Zubietan umeetzako parketik gertu ere badago. Eta Aretxondon, belarra moztu gabe eta zestraka ugari daudela ere kesatu da biztanlegoa. Hori dela eta EH Bilduk eskatzen du Getxoko udala txakurren aizialdareko espazioan mantenimendua eta segurtasuna bermatzea. Beharrezkoa den lekuetan, basia jarriz, belarra moztuz, eta txakurren gorotza jasotzeko papelontzi berezea jar ditzala leku horietan. Vale, eskerrik asko. Uribe de la Espeia, Anderea. Eskerrik asko, bueno, muy breve, porque estamos muy en línea con la moción que propone... Bueno, gu ados gaude, Bildu proposatutakoarekin, egia da, aurrera egin dugula arlo honetan, gerotaren gehiago ditugu, ordutegiak ere luzatu dira, eta hori gailendu beharra dago. Oposizioko talde guztion eskaerak hartu dira kontutan gainera, eta bueno, badakigu mozioan eskatzen dena Getxostarrek behar dutela batez ere txakur asko ditugulako gure udalerrian EH Bildutik esan bezala. Era berean egokitu behar dira gauza batzuk, hobekuntzak egin daitezke. Guk batzordean eskatu genuen baloratzeko Salzidu Zubieta Maidagan eremu honetan ezi bat jartzeko aukera. Hainbat bizilagunek esan digutelako, hortxe nahi dutelako espazio hori, baina aurre parke oso hurbil dago eta errepideare bai, eta beraz ezaie segurua iruditzen eta hobeto egokitu daiteke. Gainera, eztabaida hau sortu zen aurreko bileretan ere, esan zenean zer egingo zen. Uztot Alderdi Popularrak, Bilduk eta guk geuk ere komentatu genuela eremu horretan txakurren parke bat egin zitekela, baina neurri batzuk hartu behar dira zioa jartzea esate baterako. Bestalde, beste batzorde batean ere esan izan dugu, Portu Zaharreko erabiltzaileek kes asko egin dituztela garbitasun egoeraren inguruan, eta esan genuen horregatik gehiago garbitu behar dela eremu hori, txakurrak bertan egon alizateko gustora. Eta haiekin doazen pertsonak ere bai. Gu ere ados gaude, edukiontzi berezia jartzearekin, eremua garbitzaz gain, betiko zakarrontziak kutsago egongo dira horrela, izan ere zakarrontzi hoiek txakurrentzako aizialde eremutatik hurbil daudena gehiago betetzen dira eta horrela ez ditugu saturatuko. Bere garaian proposatu genuen baita ere poltsa ekologikoak banatzeko sistema martxan jartzea, txakurren kakak batzeko. Eta, bueno, aldeko boto emango dugu. Eskerrik asko. Ahi jauna. Sí, gracias. Bueno, nos trae EH Bildu una moción sobre los... EH Bilduk ekarritako mozio honetan txakurrentzako espazioak ditugu izpide, baina duela 3 hilabete dekretu bat onetsi genuen udaletik eta horren bitartez aldatu egin genuen udal ordenantzako lehenengo eranskina, hain zuzen ere animaliak izateko arauak aldatzen ditu. Eta 2017an jada espazio batzuk sortu ziren, arriskutsu gisa katalogatuta ez dauden txakurrak espazio kontrolatutan solte ibiltzeko, eta orain aipatutako aldaketa horrekin espazio gehiagotan ibil daitezke. 5-etik 22 izatera pasa dira. Bestalde, salbuespena ezarri da Areta eta Arriguna hondartzetarako urte osoan zehar erabil daitezkelako udan izan ezik. Horrela, beteko dugu gure gobernu taldeak hartutako konpromisoetako bat, gure legegintzaldi planean eta aurrekontu parte hartzaileetan eskatutako kontu hau ere beteko dugu horrela. Hobekuntza garrantzitsua egin dugu eta beraz ez gaude ados EH Bilduko bozeramaileak esandakoarekin, esan baitu guk egindako eskaerarekin ez dagoela bat, uste dugu ordenantzaren aldaketa kontutan dituela auzoak orekatzeko irizpideak eta 15 minutuko iria diseinatzeko pausoa direla. Gure helburu azken finean da, bizilagun oro txakurrarekin joan alizate horrelako eremu batera, 15 minutu baino gehiago ibili beharrik gabe. Momentura arte, esan bezala ordenantza aldatu da, araudi esparru aldatu da, eta horrek albidetzen du gure hiria behar izanetara egokitzea, txakurra dituzte familien behar izanetara tartean, eta espazioen segurtasuna, garbitasuna eta bizikidetza ere lantzen laguntzen du. Aipatu dugu gainera Benantzeko parke berrian
Mertzede kalean, areetan baita ere, espazio mugatu bat egongo dela, perimetroa itxita izango duela, txakurrentzako. Esan bezala, hitz egiten aritu gara, hobeto esan da ardura duen arloak, hitz egin du, eta alderdi politiko guztiek lagundu diogu balorazioa egiten, eta horregatik uste dugu egindako lana benetan pena merezi izan duela eta prozesori balio eman nahi diogu. Hala eta guztiz ere ordenantza aldatu aurretik ikusi genuen alderdi politiko desberdinek ekimenak ekarri dituztela osoko bilkura honetara gai honen inguruan, Elkarrekin Podemosek esate baterako, 2019an eta kasu guztietan gauza bera erantzun dizuegu. Uste dugu etorkizuneko aldaketetarako eta kasu honetan hobekuntzak egiteko Nos gustaría continuar, mejor dicho, por la senda del diálogo entre partidos con la participación. Alderdiekin harremanetan egon nahi dugu, partaidetza bultzatzeko eta ardura duen arloarekin lanean jarraitu nahi dugu. Izan ere, izandako saioetan alderdi politikoen planteamendua disparea dira, guztiek ez dute berme teknikoa eta ordenantzaren aldaketa honek guztien adostasuna izan du babes gisa. Horregatik momentu honetan ez dugu aldeko boto emango. Eskerrik asko. Andrea jauna. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, egia esan proposamenean ez da zer berririk jasotzen. Ya se ha comentado lo que se ha cambiado, esa modificación de la ordenanza. Ordenantzaren aldaketa aipatu duzu, baina ez da bete. Batzordean pasaen egunean galdetu genuen eta suposatzen dut azalduko diguzuela. Izan ere, eremu berriak honetzi direla jartzen du, baina falta dira. Bi falta dira, irizpideak kasu batzutan bete dira, baina ezia jartzarena ez da bete. Batzordean galdetu genuen erantzuten diguten oso garrantzitsua delako bizilagunentzat. Baina aukera aprobetxatu nahi dugu argi eta garbi zera esateko. Txakurrek ditugunak hondartza nahi ditugu gure txakurrentzat. Gure txakurrek eskubidea dute, gure udalerriko hondartzez gozatzeko, eta ez dugu zertan txakurrekin sopelako hondartzetara joan behar. Udan. Eta ez dute ulertzen ez da ere ordutegi kontua, ez daki zergatik dagoen ordutegi kontu bat hondartzarako urtean zehar, baina udan gure txakurrak ezin dira hondartza bakar batean ere egon, eta hori aberrazioa da. Eta gainera kontutan izan da guk txakur gehiago dituzula aurra baino, sopelara eraman beharko ditugu txakurrak bertan askatzeko. Getxoz, tarrok, gaur egun, zera nahi dugu? Txakurrentzako portxak eta hori oso ondo dago, paperontziak eta bar, baina guk hondartza nahi ditugu txakurrentzat. Getxon begira zenbat ordantza eta bakar bat ere ez daukagu udan erabiltzeko. Sopelak ez bezala. Bestela legez kontra askatu beharko ditugu txakurrak edo non. Eskerrik asko. Arregi jauna. Egunon, guztioi, alkateja. Bueno, desde julio de este año me va a repetir un poco, porque como lo ha dicho... Bueno, uztailetik ona errepikakorrak izan zarete. Oso kontu simplea daukagu eta oroar gauza gehienak adostu ahal izan ditugu, orain neurriak osatuz goaz, eta beraz horregatik azeleratu iruditzen zait zuk egindako proposamena. Badakigu uztailetik ona 22 eremu ditugula Getxon, 17 gehiago, 332 metro karratu txakurrentzat, eta gainera auzo guztietan ditugu eremu hauek txakurrak aski biltzeko, baina kontrolatuta. Gainera ordutegia, arratsaldeko 4:00 urrengo guneko goizeko 11 arte luzatu du gau. Gainera, uztaileko dekretu batean jasota dago, talde politiko desberdinak hitz egiten aritu ostean, eta horrela, bizilagunen proposamenak eta eskaerak ere kontutan hartu ditugu. 3 hilabete pasa dira eta zer iritsi zaigu egokiena? Eremu horietan zelan funtzionatzen duen ikustea, aztertzea, arazori dagoen ikustea. Eta zein egoera mota bizi dugun ikustea. Gainera momentu honetan, ahalik eta azkarren itxi nahi ditugu eremu batzuk, bata Benantzio Parkekoa eta bestea eremu berde bat Mercede kaletatik hurbil. Kasu bietan aurre ikusten dugu, are gehiago neurri gehiago hartzea eta urte bukaerarako guztia eginda dagoen. Hori guztia egin ostean eta tarte bat pasatu ostean baloratu beharko dugu nola gera gaitezken hitz egiten jarraitzeko berrezko izanez gero.
eta beharrezko bada, neurri berriak adosteko. Horixe da gure plana eta momentura arte, ez puntu horretara arte hobeto esan da, babestu izan dugu guztiok eta, gaur planteatutako horri esesko emango diogu. Komentatu behar dut baita ere bandera urdina, banderen hondartzen erabilera, batera zina direla txakurrak bertan egotarekin. Araudiak horrela jasota badu. Gaur egun gure udalerriko hondartzara basoaz, txakurrarekin joan zaitezke espazio horretaz gozatzeko, baina kontrolatuta badara mazu. Eskerrik asko. Bai, Bildosora jauna, bigarren txanda. Bai, erantzuteko asmorik ez neukan uste nuelako hainbat alditan horren gai hau behingoz onartuko zela. Cabe recordar, tanto al PS como al PNV, que en los presupuestos... Esan beharra dut, aurrekontuetan 2 aldiz onetsi dela parke itxia egiteko proposamena eta badirudi urtamaierarako egingo dela, baina ez dakit urtarrian berriro ekarri beharko dugun mozioa erakusteko ez duzuela esandakoa betetzen. Oposizioti behin eta berriro eskatu ditugu gauzak ez direlako betetzen. Hau egin dagoengo balitz ez genuko nakarriko, bestalde ordenantzan ez da jasotzen, esan berri dudan hori. Esan duzue, jada bete dela, egingo duzuela. Serio bat egitea, eta uste dugu hau elkar bizitzarako oso garrantzitsua dela. Y luego contestándole al PP, yo, si quieres... Alderdi Popularrari zera esango diot, aretako hondartza, egun osan txakurrentzako izatea, proposamena egin dezakegu. Eskerrik asko. Norbait gehiago, ez? Bai, Andrea jauna. Joseba, zera gogoraraziko dizut, Getxoko hondartza urdinik ez daukagu udalerrian, zuek eskatu ez duzuelako, eskatu Aldundiari. Aldunditik esan digute Getxoko udalak eskatu behar duela, bandera urdina jartzea, behar bada, bastu zen ez eskatu, horregatik ez daukagu bat ere ez. Eta berriro ere, Bilduk egin berri duen proposamena helduko diot, hondartza behar ditugu gure txakurrentzat, azke ibiltzeko, eta hori da hurrengo pausoa, paperontzia jarri ordez, hondartzak lortze txakurrentzat. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Abstentzioak, Partido Popularra. Eta honekin batera da 55. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Behinantzio 37.1 udal lurtzariaren salmenta bertan bera ustea. Bai, udal gobernuak, udal... Ez du lai, berna. Barkatu. Udal gobernuak, udal lur eremuetan etxebizitza arazoari konponbideak eskaini beharrean, poltsikoak bete nahi ditu. Benantzio, 37.1 udal lur zatian, alokairuzko eta alokairu eskuragarriko etxebizitza publikoak eraiki beharrean, nahiago du lur zatia saldu salmenta libreko etxebizitza pribatuak egiteko. Gobernu batzordeko maiatzeko erabaki bati jarraipena emanez, udalak Benantzio inguruan dagoen lur zati bat saldu nahi du eta 2,5 milioi euro ingurutan. Besterentzea edo salmenta nahi arautzen duen iragarkia igaro den urriaren 18an argitaratu zen kontratu gileren profilean. Iragarki honek, 37.1 Benantzio Egikaritzeko unitateko G lurzatiari egiten dion erreferentzia, lizitazio prezioa 2.528.420,67 eurotan zehaztuz. Egikaritzen unitate hau, etxebizitza libreak eraikitzeko erabili nahi da. Denon ahotan dago, getxon dagoen etxebizitza arazoa, tamalez, getxostar askoren ahotan egoteaz gain, herritan askoren bizkarrean ere badago. Jakina da milaka gazteek euren herria utzibarri izan dutela. Hau gertatzen denean, norbanakoak eta gazteek izan ohi dira kaltetuak, eta beraien herria ere kaltetzen da, zahartze prozesua areagotzen dalako. Argi dago etxebizitza libreek ez dutela arazoa konponduko. Are gutxiago gure herrian etxebizitza libreek duten prezioarekin. Bestalde, etorkizuna alokairu sozialean edo alokairu eskuragarrian dagoelakoan gaude. Etxebizitzaren merkatuan esku hartzea izan daiteke bidea, gehiegizko salneurriak gelditu egin nahi baditugu.
Salmentan jarri den lur zatiaren truke 2,5 milioi lortzea espero du udalak. Azken urteotan udalaren diru bilketak gora egin du. Udalak ez du zorrik, izan ere urtero diru zaintza gerakinak gora egiten du. Argi dago, une honetan, udalak ez duela diru hori behar eta aldiz gure gazteek etxebizitzak behar dituzte. Aukera ezin hobea izan daiteke, hain adierazgarria den gazteen exodoari aurre egiten hasteko. Honegatik guztiagatik zera proposatzen diogu osoko bilkurari. Getxoko udaleko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio, 37,1 lurzatia Benantxo Egikaritze Unitatearen salmenta nahi atzera bota dezala eta argitaratutako esleipena bertan bera utz dezala. Getxoko udaleko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio udala bere promotore lanetan aritu dadila eta horrekin batera alokairuzko etxebizitza sozialak eta alokairu eskuragarrizko etxebizitzak uztartuko dituen proiektua abiatu dezala ahalik eta azkarren. Bueno, lehen, antes se ha hablado de que el año pasado... Lehen, esan du, pasaden urtean, iaia aurrekontuetarako akordioa lortu genituela. Eta esan genizuen bere momentuan eta mantentzen dugu. Guk ez dugu uste lur publikoak zalduin behar direla etxebizitza libreak egiteko, hori ez da bidea. Gure ustez, badakigu ze preziotan ateratzen diren Getxon etxebizitza libreak, 400.000 euro inguru, 350.000 gutxienez, eta hortik gora egiten dituzte gehienak. Gainera, kontuan hartzen baldin badugu, zein den euriborraren bilakaera, eta mailegoa garestitzen ari direla, eta gazteen lan prekaritate endemikoa, benetan uste duzu zuek horrelako etxeak etxebizitza librek egitea inolako konponbidea emango diola etxebizitza arazoari, gure ustez ez dugu uste. Y al final es que os movís continuamente... Eta gainera zentzuri gabeko buklean sartzen zarete, iraganeko ereduetan inguratuta. Etxegon etxe bizitza planik, kapoa egin behar zelako... Gero sementuzko apo bat egin duzue, etxe bizitza planera diozue begiratu behar dela etxe bizitza planean, gero apora nahazte bat. Eta labur bildu zer ikusten dugu borondate falta dagoela. Edo ideia falta arazo honi aurre egiteko, arazo endemiko honi aurre egiteko. Eta, bueno, ardura osoa zuek ez baduzue ere, zati bat bai, eredu obsoleton alde egitagatik. Kontua erreza da, ez aldu lur publikorik aberastasun pribaturako, eskaera argia da, ez utzi ekimen pribatuaren eskugetxoko etxe bizitzaren eta gazten etorkizuna. Udalak promotore lan egitea proposatzen dugu, eta saldu beharrean eraikitzea, baina gero kudeatzea. Zuek, eta ez funtsen, Madrilen egoitzauten funtzen bitarte, alokairu sozialeko etxe bizitza eskuragarrien alde egin. Ez egin igiezinen babesgabetasunaren alde, merkatuari kalte egitea delako. Merkatu erdan esku hartu behar duzu. Eragile arautzaile gisa eskubide konstituzional baten bermatzaile sozial gisa etxe bizitzarako eskubidea bermatu behar da. Izan ere Getxon horrelako jarduerek eskubide hori ukatzen diote gure gazteriari ordaindu ezin dutelako. Publiko eta sozialak atera behar dira eta ez diru etekin pribatuak. Badaude beste eredu batzuk, asko gustatzen zaizue Europara begiratzea, begira ezazuela eskatzen dizuegu eta ikas ezazuela. Gira itzazu etxe bizitza arazoa konpontzeko eraginkorra den udal bat eta ez ezazue desastre hau gauzatu. Udalak duen lur apurra, etxe bizitza sozial eta publikoak edo alokairuak egiteko izan dadila eta ez espekulaziorako abiapuntua. Eskerrik asko. Uribe Laspella Andrea. Etxe bizitzaren arazoa oso kezkagarria da herritarrentzat. Arazo bat da eta proposatzaileak esan bezala arazo honek eragiten die batez ere gazteei eta guk bete beharra daukagu neurri guztiak planteatzeko. Laguntzeko etxe bizitza eskari hori egiten eta arazoari erantzuten. Horretarako neurri ausartak behar ditugu aldaketa bat bultzatuko dutenak alokairuaren merkatuan. Oso garesti dagoena orain dela urte batzuk, ez dut errepikatuko EH Bilduk esandakoa. Oso larria da arazoa eta argi dago hori, baina nabarmendu nahi dut udalaren etxebizitza politika ez dela handizalea. Eta aurreko osoko bilkura honetan
Eztabaidatu genuen apoaren inguruan, eta horretan lehenesten dira etxebizitza askeak eta babes ofizialeko etxebizitzak usten dira azkenengo fase baterako. Gero, beti ere erabili dute aitzakia bezala eskumen eremua, bestelako aukera batzuk ez emateko alokairuaren eremuan. Alokairuaren prezioa premiaz arautu behar da eta erakunde guztiok lan egiten dugu horretan, baina neurriak ezarri ahala beste erakunde batzuetatik edo Eusko Jaurlaritzatik aukera izango genuke pentsatzeko zer nolako eragina izan dezakegun Getxoko udaletik zuzenean. Egin daitekeelako horretarako alokairu indizeak esar daitezke eta eraikinak eros daitezke prezioa mugatuz alokairuan. Horretan lankidetza publiko-pribatua egin daiteke, cohousing bezalako formula batzuk plantea daitezke eta bar luze bat. Bazteren du egingo da Benantzioseko lursatia eta tamalagarria da erabakitzea esku pribatuan ustea eta ez bultzatzea bertan alokairu soziala edo akordioren batera heltzea bizesarekin adibidez parke publikoa handitzeko Getxon. Gainera, ez dakigu zein izango den 2 milioi euro horien erabilera. Ikusi dugun bezala eta aldarrikatu dugun bezala, apoaren emendakinetan, plusbalia horien lehentasuna ez da izango etxebizitza publikoan eta ez. Eta mozioak esaten duen bezala, kontuan hartu behar da oso saneatuta daudela gure kontuak, kapital hori ez da beharrezkoa beste gauza batzuetarako. Beraz, aprobetzak genezake gure egoera ona eta gure sorpetzeko gaitasuna horrelako konponbidetan inbertitzeko eta gazteen arazo honi aurre egiteko. Gazteen arazo nagusia etxebizitza da eta ezin dugu ahaztu aitortutako eskubide subjektiboa dela etxebizitzarako sarbidea. Gonbidatzen zaituztet irudikatzeko egoera bat. Demagun herritarrei esango geniela edo esango geniela milioi horiek gastatuko genituzkeela edo ditugula beste gauza batzuetarako eta ez etxebizitzak egiteko. Guretzat bi gauza daude kontuan hartzeko. Lurzati bat salduko da etxebizitza publikorako erabil genezakeena eta azkenean salduko bada zertarako erabiliko da dirua. Alde bozkatuko dugu noski, baina uste dugu abagune hau galdu dugula. Ziurazki ukatuko da mozioa eta espazio hau paregabea zela gaztentzako etxebizitzak egiteko. Edo beste batzuentzat etxebizitzak egiteko. Askok emigratu behar izan dute Getxotik oso garestia delako etxebizitza hemen. Gainera, arazo demografiko bat daukagu. Euskadiko biztanleriarik zahartuenetarikoa daukagu. Biztanleak galdu ditugu, baina berreskuratzeko beharrezkoa da ordain daitezkeen alokairuak bermatzea. Eta hori egiten da etxebizitza parke publikoaren bidez edo alokairu prezioak mugatuz. Diru laguntzen bidez, pizgarrien bidez edo arauketan neurrien bidez. Guk uste dugu ez dela atzera egingo erabakian, baina guk alde egingo dugu eta horrela erakutsi nahi dugu ez gaudela ados gobernu taldearen erabakiarekin. Mila esker. Bai, Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, es evidente, ¿no? Una importante necesidad de vivienda en Getxo. Getxon etxebizitza premia handia da eta diagnostiko hori denok partekatzen dugu. Naiz eta batzuek esaten duten etengabe ez dela horrela. Getxoko biztanleria zahartuta dago eta murriztu eginda biztanleria azkenengo urteotan nabarmen gainera. Etxebizitzaren prezioa oso altua da eta horrek zailtasuna eragiten die gaztei emantzipatu ahal izateko. Guk uste dugu, kezka hau denok partekatzen dugula esan den bezala. Horregatik gobernu taldeak lan egiten du eta gobernu taldeak esartzen ditu neurriak, adibidez, zuzkidura ostatuak egingo dira Romon. Eta kasu horretan, Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk gaztetxe bat proposatzen dute. Ekimen asko sustatu dira udaletik, baita udalaz gaindiko administrazioetatik ere. Eta horiek martxan jarri ditugu hildo honetatik. Etxebizitzarako sarbidea sustatze aldera batzuk egiten dira diru laguntzen eremutik, diru laguntzak emanez gazteak emantzipatzeko eta gainera AES eta MNP laguntzak ematen dira herritarrik vulnerableenek edo zaurgarrienek aukerak izan ditzaten etxebizitza baterako zerbidea edukitzeko eta hori egiten da guraso bakarreko familien kasuan eta beste kasu batzuetan. Beste batzuk ematen dira etxebizitza ofizialak edo babes ofizialeko etxebizitzak sustatuz, 81 etxebizitza esleitu dira Iturribarrin, babes ofizialekoak izango dira eta etxebizitza saiak sustatu ditu etxebizitza horiek. Iñaki Arriolak kudeatzen du, sozialista da, berak, eta gainera Getxoko udelaren lankidetza dauka lursatia eskaintzen dugulako. Aurten bertan, beste 78 etxebizitza eraikitzen hasi da Sarriko Bason eta beste 54 babes ofizialeko araubidean alokairuan lizitatu egingo direnak Benantziosen urte honen amaieran.
Hain zuzen ere, egikaritzapen unitate horretan, 37.1 unitaten etxebizitza horiek egingo dira. Bestalde, hasierako fasean gaude, PGU berria onartzear gaude, eta horren bidez, babes ofizialeko etxebizitza eskaintza handitu egingo da. Getxon, babes ofizialeko etxebizitzak behar dira, baita alokairu sozialekoak ere, baina horrez gain beste etxebizitza eredu batzuk eskatzen dira, eta etxebizitza askeak ere bai. Askotan esan dugu, beharrezkoa da oreka bermatzea eta benetako eskarira egokitzea, proiektuak jasangarriak izan daitezen eta benetako erantzuna emateko gure herritarren premiei. Laburbilduz, proposamenen oinarrituta, udalak ez ditu bestenentzen lursaiak espekulatzeko. Ez hori ze, aprobetxamendu ekonomikoak baliatzen ditu etxebizitza politikak garatzeko Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean, eta beste lursati batzuk aipatu ditugu Eusko Jaurlaritzari ematen dizkiogunak babes ofizialeko etxebizitzak egiteko, Sarriko Bason edo Ormasan besteak beste. Eta hori beste asko gituko zaizkie apo garatu ostean. Izan ere, 177 babesekoak izango dira, eta hori ez duzue kontatu zuen apoaren aurkako kanpainan. Hori ez duzue kontatu. Egia da, arazo hau larria dela, baina egia da aldi berean horretan lan egiten dugula eta hori egiten jarraituko dugula, neurri gehiago esarri beharko direlako. Ez gaude ados proposatzen denarekin eta horregatik aurka bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Lehen egunean, apoaren inguruan eztabaidatu genuen, eta nik fraudea, iruzurra, iragarri nuen. Apoa iruzurra dela esan nuen. Milaka etxebizitza iragarri ziren eta esaten zen 180 babes ofizialekoak izango zirela eta gezurra da. Kasu honetan erakutsi da eta gure herriko egiak hori erakusten du planoan eta paperak dana eusten du. Esan nuen plenoan eta berriro ere ikusten da. Esango da, etxebizitza askeak egingo direla eta babes ofizialeko etxebizitzak egingo direla, baina horiek ez dira inoiz egiten, eta askeak beti egiten dira eta oso askar gainera. Sozialistek esan dute etxebizitza arazoa dagoela Getxon, zuek larriagotu duzue, EAJak eta PSek larriagotu duzue arazoa, etxebizitza kudeatzen duzuelako udal honetan, eta hori egin duzue 2019tik. 2009tik hobeto esan da, etxebizitza plan bat sinatu zenuten orduan, eta urratu duzue etengabe. Jabetza pribatuko lursatiak saldu dituzue eta etxebizitza askeak eraiki dituzue, eta beti esan dut. 91 etxebizitza Iturribarrin, orain ona hartzen dira. Etxebizitza horiek iragarri ziren 2008an 91 eman dira, eta beste 54 egongo dira beste eraikin batean, eta beste 9 ez direnak abian jarri ere egin. Sarriko Bason egingo dira. Edo aurkeztu ziren hobeto esan da, prentzan, 2011an uste dut. Eta oraindik ez dira harria jarriko dituzten edo ez. Aipatu dira Benantziosekoak eta orain esan berri duzu, akordio egingo dela Bizesarekin obrak abiarazteko eta esleituko dela urtearen amaieran. Hemen daukat zuen azkenengo prentza oharra, 2019ko urtarrilekoa. Benantzioko etxebizitza sozialak hasiko dira 2020an, nik uste dut 2022an gaudela. Hauze izan zen horren inguruko azkenengo prentza oharra eta etengabe urratzen duzue zuen konpromisoa. Partzela libre bat dago etxebizitzak eraikitzeko, hori saltzen dugu, baina arazoa zein da? Arazoa ez da saltzea, hori arazoa da, baina arazoa zein da, diru horrekin udalak aukera izango lukeela 2 milioi euro horiek baino gehiago gastatzeko, ez da beharrezkoa, EH Bilduk esan bezala, dirua daukagulako, diru zaintzako geldikinarekin ez litzateke beharrezkoa izango hori saltzea. Momentu ekonomiko hobearen zain egongo ginateke horrela, baina zuek dirua gastatzen duzue beste gauza batzuetarako. Esaten duzue ondarea dela antzokirako jesarlekoak erostea, bestenen du dituzue lursatiak, eta bai, hori bazegoen 2009ko akordioan. Hirugarren erazkina, bestenentzea ondare municipaleko lursatiak etxebizitza askerako. Hori beti bete duzue. Kortinen, 1, 2, 3, 4, 5 partzela saldu dituzue Kortinen. Aizerrotan 1, 2, 3 partzela. Beste bat daukazue hortik saltzeke, eta dirua non sartu duzue? Antzokian, ez etxebizitzan, antzokian sartu duzue dirua. Txostenen batean esaten zen, udal ondarea zela antzokia eta gastatu zenuten jesarlekoa jartzeko bertan eta igogailua egiteko. Zuentzat hori zelako udal ondarea. Legez izango da, baina hori ez da diruaren erabilera. Etxebizitza gastua erabili behar da etxebizitzan inbertitu behar da. Zuek esaten duzue arazoa dagoela, baina zuek sortu duzue. Ez esan beste gauza bat orain.
urte asko eman dituzue etxebizitzak egingo zenituztela esaten. Eta bai, Sarriko Basoko auzokoei hitzeman zenieten etxebizitza sozialak egingo zenituztela. Esango zen egingo zela eta azkenengo orduan atera zenituzten, permuta bat egin zitzaien, beste lusati bat sartu zen, herrikoren parean Bidezabalen, inork ez daki zergatik, ez dakigu norena den lusatia eta orain apoan sartu duzue. Bai, abomboi platillo iragartzen dituzue lusatiak Getxo Berrin asko hitz egiten duzue, baina gero ez errez. Hormazarako proposamen bat egin genuen, Europa ikastetxearen parean, 118 etxe bizitza iragarri zen, 119 etxe bizitza, egingo ziren babes ofizialeko etxe bizitza asko, eta hori 2018ko urrian iragarri zen, proposamen hori 2018koa da, urrikoa da, eta denbora asko igaro da ordutikona, 2022an gaude, eta hori sartu da apo berrian. Ezakit zenbat urte beranduago bukatuko dena, hori onartzen bada. Etxe bizitza arazoa dago, bai, baina zuek sortu duzue. Eta konponbidea izan daiteke lursaila saltzea. Bere plusbaleak oso handiak dira, baina dirua zertan gastatu behar da? Ba, gastatu behar da, eraikitzeko etxe bizitzak eta beste leku batean etxe bizitzak eraiki behar dira. Bai, Eusko Jaurlaritzarekin, Bizesarekin sinatuko da akordioren bat, eta bai, ziurazki egingo da, baina etxe bizitzarako bideratu behar da diru hori. Ez aiboa berrirako, edo horrelako gauzetarako batzuetan, horrelako gauzetarako erabiltzen duzue dirua eta zuen arazoa, hori da, libre dagoen partea, eta planaren partea hartzen duzue, eta egiten duzue nahi duzuena, eta parte soziala ez duzue garatzen. Arazo zuek sortu duzue, eta etxe bizitzaren arazoaren inguruan hitz egitea nire ustez lotsagarria da. Udalerrian gertatzen denaren erruak entzen duzue. Konporten ere bai beste 60 etxe bizitza iragarri ziren 2018an. Beste artikulu bat dago, konporten etxe bizitzak ere bai. Eta ez dira egin. Horiek ere ez dira egin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. González jauna, zeurea txanda. Egunon. Gobierno municipal. Udal gobernuak lan egiten du konponbideak emateko etxe bizitzaren eremuan. Baina horrez gain lan egiten du konponbide hori jasangarriak izan daitezen udal ogasunarentzat, bai gaur egun, bai etorkizunean. Udal ogasunaren osasuna ona da bere ohiturak osasungarriak direlako. Gainera egiten dugu irizpideak jarraituz. APOa berrikusteko dokumentuan ezarritako irizpideak jarraitzen ditugu. Irizpideak daude oreka bermatzen dutenak auzoen artean, zerbitzuen artean eta ekipamendu publikoen artean. Eta helburua da etxebizitza desberdinak dituzten auzoak sortzea. Hau da, unitate berean etxebizitza eskeak eta babes ofizialeko etxebizitzak egotea tipologia desberdinetan. Hala, Benantziozen kasu zehatzean eta unitate horri dagokionez zehazki, bir partzelazioa egin da eta lagapenak egin dira eta horren ostean BCG eta H lursatiak esleitu ziren partzialki. Zehazki azkenaren erena esleitu zen. B eta C bideratu dira babes publikoko etxebizitzetara eta hitzarmena sinatu zen horretarako Eusko Jaurlaritzarekin. Eta bertan egongo dira alokairuko babes ofizialeko etxebizitzak 54 zehazki eta bere lizentzia oraintxe izapidetzen ari da. Beraz, 3 partzela horietatik eta besteren batetik, hau da, 2/60 lusuaren 1/60 erabiliko da babes ofizialeko etxebizitzak egiteko alokairu araubidean. Beraz, baliteke zuek nahi zenituzten beste ez izatea, baina ez esan nahiago dugula saltzea etxebizitza egitea baino ez delako horrela eta matematikek hori erakusten dute. Gainera, partzela horiek guztiak udal ondarearen parte dira, lurzoruaren ondarearen parte dira eta bere salmentak sortutako baliabideak udalarenak dira. PMS-erekin lotuta daude emaitza horiek eta gure helburua da erkidego kohesionatua eta heterogeneoa sortzea. Labur bilduz, salmenta honen helburua da PMS-eri baliabide ekonomiko nahikoak ematea, besteak beste finantzatzeko babes ofizialeko etxebizitzen eraikuntza alokairu araubidean. Ogasunaren betiko baliabideak erabili gabe. Eta esan bezala, nire hitzaldiaren hasieran esan bezala, kaudimena bermatuz eta jasangarritasuna bermatuz. Mila esker. Eskerrik asko. Bai. Bien, sobre lo que me parece mencionar las viviendas dotacionales. Aipatu dira Arromoko zuzkidura etxebizitzak. Horik aipatu dira, baina nagusien etxea eraitsiko da horretarako eta lehen esan dut zer pentsatzen duen, ez dut errepikatuko. Aipatu da kapitalizatzea eta aipatu dira emantzipaziorako laguntzak. Hori EH Bilduren proposamena izan zen eta gobernua saiatu zen hori ezeztatzen eta aurten murriztu ditu laguntzak. Mantendu du aurrekontua, aurrekontu zuzkidura mantendu da, baina epean ditu da. Beraz,
Beno, kapitalizatzea esaten denean, kontuz ibili behar da. Lotza izan behar da benetan hori esateko. PPek esan bezala, babeseko Iturribarriko etxebizitzak aipatu dira. Iturribarrin etxebizitza askeetan 2 urte daramatzate bizitzen. Badago, babes ofizialeko beste partzela bat, eta ez da eskabadora bat ere sartu, beraz, ikasbiderik ez mesedez. Aipatu da Ormaza, Benanzio, Sarriko Baso, eraiki gabe daude. Ez da oraindik eraiki. Alderdi Popularreko bozeramaileak nire mozioa bete du modu paregabean, zoriondu behar dut. Alderdi Popularreko bozeramailea ez dut besterik esateko. Aipatu da 167 etxebizitza babestua dela. Ados. Babestutako horietatik 386 kokatuta daude, Diliz Goikoa eta beste leku batean kokatuta daude. Hau da, ez dira 12 urte baino lehenago eraikiko eta bitarteko gune guztiak finkatu beharko dira eraikitzeko. Beraz, 386 etxebizitza horiek ez dira helduko gazteentzat, hori berma dezakegu, ez dira helduko gaurko gazteentzat, baizik eta etorkizunean agian. Eta gero esaten da, EAJtik jasangarriak izango direla ogasunarentzat. Ez dakigu zergatik izan behar den etxebizitza jasangarriak ogasunarentzat. Eta makroeraikuntza faraonikoak ez diren jasangarriak izan behar, hori ez dakigu, ez da? Getxo Antxokia egin zen, eta Musikabarriren presioa itzela izan zen, dirutza gastatu zen, eta dirutza gastatzen da gauza konpontzeko eta gauza kornitzeko, eta gauza bera gastatzen da beste lekuan. Zergatik gauza batzuk beraz izan behar dira jasangarriak eta beste batzuk ez. Oreka irizpideak apoan, hori aipatzen da, apoa aztertzen badugu, ikusten dugu proportzio oso bizia dela. Zenbat eta gehiago urrundu erdigunetik, zenbat eta babeseko etxebizitza gehiago eta etxebizitza aske gutxiago erdigunera hurbiltzean alderantziz gertatzen da, babeseko etxebizitzak murrizten dira. Izan ere, 200 etxebizitza aurre ikusten dira, eta horien artean ez dago bat ere babesekoa. Eta hori da auzoen arteko oreka. Auzo batzuek soilik dute etxebizitza askea eta beste batzuek izango dute babestutako etxebizitza. Eta ez bakarra, uste du Trinitario zen 8 baino gehiago daudela. Eta hori ez da zuzkidura kontua. Eta esaten da, PMS-ari hornituko zaiola. Beste modu bat da hornitzeko. Lursaila badago PMS-an sartuta. Ez da nahita eskoa hornitzea lursail berarekin. Geldikina erabil daiteke hori hornitzeko. Beraz, oreka aipatzen denean, apoaren hitzaldiak oso politak dira, baina apoa irakurtzen dugunean eta aztertzen dugunean zer gertatzen den, hitzaldia aldatzen da, eta planoan dagoena desberdina da. Esaten den guztia ez dator bat egiten diren edo egin nahi diren jarduketekin, eta oso erraz ikus daiteke. 386 etxebizitza ez dira egingo 12 urte baino lehenago. Eta gero norberak ikusiko du tasatutako etxebizitzak babestuak diren. Guretzat ez dira babestuak, eta guk egiten dugu alokairu sozialaren alde, merkearen alde. Gu ez gaude ados espekulazio pribaturako lursail publikoak saltzearekin. Eskerrik asko. Andrea. Labur hitz egingo dut. EH Bilduk eta Alderdi Popularra komentatu dituzte esan nahi nituen gauza guztiak, eta eskerrik asko PPko zinegotziak egindako kronologia ikaragarria delako. Iragartzen dute, etxebizitzak egingo dutela, baina eskenean ez dituzte eraikitzen, hori egin dut azkenengo urteotan. Oso kezkagarria da jakitea, hainbeste partzela daudela, babes ofizialerako erabil genituzkeena, baina ez daudela etxeak, azken finean, eta horrekin kezkatu behar gara. Azkenean ez dituztela etxebizitzak eraikitzen, eta kontuan hartu behar dugu gazteek asko behar dituztela etxebizitza horiek. Ezin dugu ahaztu honek eragin nabarmena duela desplobazioaren fenomenoan. Pertsona asko joan dira gure udalerritik, pertsona gazte asko daude udalerrian, eta beste inguru batzuetara joan dira, eta bertan bizitzak egiten dituzte, seme-alabak dituzte, eskola horietara joaten dira, ekonomia berpizten dute eta negozioak irekitzen dituzte, eta hori giza kapitala da, eta hori ere galtzen ari gara Getxon. Etxebizitzaren presioaren atzean hori dago, hau da, babes ofizialeko etxebizitzak ez eskaintzaren atzean hori dago. Konponbide jasangarriak eman nahi dituzuela esaten duzue, baina niri zer iruditzen zait. Nik uste dut ez dela jasangarria ustea pertsonek emigratu behar izatea eta exodo hori albidetzea. Azkenik, esan beharra dago oso kezkagarria dela erabiltzen den kontzeptua, zer egin lurzoruaren ondarearekin, udal ondarearekin. Legeak esaten du lehenetzi behar dela babes ofizialeko etxebizitza, beste beste noski. Baina guk zer nahi dugu eta zer eskatzen dugu eta berriro ere errepikatzen dugu gure eskaera. Guk nahi dugu etxebizitza publikoa izatea, hori delako gure arazorik larriena udalerrian. Etxebizitzak behar ditugu premiaz gazteentzat eta ezin ditugu itxaron 12 urte horiek. Eta iztearren, denok dakigu oso ondo nolakoa den
apoen garapena. Aurreko planak asko iraun zuen eta esen erabat garatu. Ez dut uste 8 urtetan bigarren fasera helduko garen bigarren plan honetan. Kontuan hartuta etxebizitza horiek amaierarako utzi direla ez direlako egingo, beraz, ez egin tramparik. Babes ofizialeko etxebizitzak ez dira gobernuaren lehentasuna naiz eta gauzak saltzen dituzten asmo horietarako. Mi esker. Asko. Ez. Andrea jauna. Yo no comparto lo que decía. Ez nago ados Alvarok esandakoarekin. El destino del dinero que vas a recaudar. Bilduko duzuen dirua erabili beharko litzateke etxebizitza babesturako. Zuek ez duzue inoiz erabili dirua babestutako etxebizitzarako gure udalerrian, eta adibideak errepikakorrak dira. Nire galdera hauze da, zergatik saldu nahi duzue orain? Bilketa oso handia da, aurten? Udalkutxak dirutza emango digu, inoiz baino diru gehiago emango digu, eta egoera ekonomikoa nefastoa da, higiezinen merkatua erortzen ari da, eta ez dakit zein den interesa beste 2 milioi euro eta erdi edukitzeko, esan bezala, finka badago udal ondarean, ornituta dago, eta hor dago jasota, zergatik hori nahi dugu kas bihurtu. Ez dut ulertzen, batez ere kontuan hartuta, esan den bezala, etxe bizitza asko egiten ditugula edo egin ditugun gutxi hori bizesak egin dituela. Iturribarri edo beto esan da, batzuk egin dituen hemen Arkotxan, erortzen ari dira, udalak egin zituen bakarrak erortzen ari dira. Beste guztiak Iturribarrin daude, bizesak egin ditu, urrengoak egingo ditu bizesak, noizbait egiten baditu, eta orain esan da Benantziozen bizesak eraikiko duela ere bai, Orduña portuan ere bai bizesak egingo ditu, beraz, guk oparitzen diegu luzaia eta eurek eraikitzen dute, ez dakit zergatik nahi duzuen kas. Ziurazki ikusiko dugu aurrekontuetan, detaieren bat ikusiko dugu aurrekontuetan, beste obra handiren bat egin nahiko duzue ziurazki, eta horretarako nahi duzue diru. Ez dut ulertzen, kontuan hartuta zenbat diru duzuen, zuen udalkutzetan. Eskerrik asko, González jauna. Hau ez da etxebizitzaren eztabaida, baizik eta apoaren eztabaida. Besterik gabe, ñabardura bat ematearren. Argi eduki behar dugu zer den zuzkidura jarduketa bat eta zein den bere helburua. Nahi duzuenean horren inguruan hitz egin dezakegu. Zuzkidera jarduketak zehatzak dira, helburu urbanistiko bat dute, antolamendu urbanistikoko jarduketak dira. Gainera, bere sama 1,5%koa da, eraiki garritasunaren gainekoa udalarentzat dena, eta planteatu direnak udalarentzat interesgarrienak dira, baina hautazkoak dira, ez dira derrigorrezkoak inorentzat. Guk nahi izan ditugunak izan dira, noski, hautazkoak direlako, eta apoaren hildotik, nik ulernezake Elkarrekin Podemosen eta EH Bilduren hitzaldia. Alokairuaren alde daude, askotan horren alde bakarrik. Zuen ustez hori sustatu beharko genuke eta zinez nezake, baina hori egin nezake hurrengo hilera arte. Hala, apoaren aurka bozkatu zenuten, eta dagoen lurzoru urbanizagarrian, babestutako etxebizitza 167 helduko da, hau da, 3 etxebizitzetatik 2 babesekoak izango dira, eta berdin dio noiz egingo diren, gazteak egongo direlako oraindik ere Getxon. Eta horiek erabiliko dira, Getxoko herritarrei eskaintzeko etxebizitzak, logikoki gazteak izango dira, eta horrela aukera izango dute etxebizitza bat izateko udalerrian, eta beste hain ez gazteagoei aukera emango diegu itzultzeko. Etxebizitza publiko horiek garatzeko, batez ere alokairukoak garatzeko, beharrezkoa izango da baliabide ekonomikoak edukitzea. Eta baliabide ekonomiko horiek lortzeko 2 modu daude nagusiki. Bat, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek sustatzen dutena, zorpetzearen bidez, hau da, errentak transferituz egungoetara, eta guk defendatzen duguna gobernutik, gehien dutenen errenta transferintzea gutxien ahal dutenei. Birpartzelazioak eginez, eta zailkatuz etxebizitza askerako beste finantzazio metodo batzuk ukatu gabe. Bukatzeko eta adibide bezala gustatuko litzaidake hauze esatea. 2 milioi euro eta erdi izango ditugu eta lortuko ditugu, oinarrizko lizitazioa da, baina espero dugu gehiago lortzea. Kopuru horrekin, hitzarmenak sinatu ditugu bizesarekin eta konpromisoa daukagu 6.000 euro jartzeko udal etxebizitza bakoitzeko, eta 18.000 euro araubide berezian, finantzak genitzake 300 etxebizitza baino gehiago eta 140 araubide berezian alokairurako. Mi esker.
Eskerrik asko. Bozketara pasatuko ginateke, beraz mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak, kontrakoak, PSOE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin batera 156. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, hautazkoa ez den bakardadearen aurkako plana. Uribe del Espei Andrea. La soledad no deseada es un problema silencioso. Nahigabeko bakardadea arazo isila da eta nabarmen handitu da gure gizartean. Izan ere, Osasunaren munduko erakundeak eta nazioarteko beste erakunde batzuek jada lehen munduko epidemia gisa kalifikatzen dute. Euskadin, gero eta jende gehiago hori eragiten dion gizarte arazoa da. Sufrimendu eragilea da, gizartean parte hartzeko eskubidea mugatzen du eta ondorio negatiboak ditu bizitzako hainbat alderditan, aldi berean kostu sozialak sortuz. Bizkaian, Eustaten datuen arabera, bakarrik bizi den biztanleria 170 hasi da 2001 eta 2019 artean. 131.456 pertsonara iritzi arte. EAeko Gipuzkoaren EAeko guztizkoaren 151,1. Pertsona horien 143,8 74 baino gehiago ditu. Euskal Autonomia Erkidegoan baina puntu bat gehiago. Eta 111,3 84 baino gehiago ditu. Bakarrik bizi den biztanleria zaharrenetakoa duten udalerrien artean Getxo agertzen da Portugal eta Basauri eta Sestaorekin batera. Gainera, bakarrik bizi diren 84 urtetik gorako pertsonen 175 emakumeak dira eta zifra hori 181,4 igotzen da 85 urte edo gehiago dituztenen kasuan. Hautazkoa ez den bakardadea osasun publikoko arazo bat ere bada eta ez bakarrik adinekoentzat. Izan ere, prevalentzia 75 urtetik aurrera handiagoa bada ere, EHUko soziologia eta gizarte lansaileko osasunaren determinatzaile sozialen eta aldaketa demografikoaren ikerketa taldeak egindako azterlanen arabera, modu nabarmenagoan eragiten dio 25 eta 44 urteko bitarteko pertsonen osasunari. Beraz, pertsona eta talde guztia eragiten dien gaia da, baina azterlan beraren arabera, berariaz prevalentzia handiagoa du klaserik prekarizatuenetan. Gainera, hautazkoa ez den bakardadearen eta osasunen arteko lotura aztertzean bakarrik sentitzen diren pertsonen artean hautemandako osasun txarraren eta osasun mental txarraren prevalentzia handiagoa zela ikusi zen. Pandemian zehar, arazo hau gehien nabarmendu zenean, Getxoekin ez akordioaren esparruan, Getxon nahigabeko bakardadeari buruzko diagnostikoa egitea erabaki zen eta baliabideak suskitu zitzaizkien Getxo Surt eta Ciudades Compasivas proiektuei. Proiektu horiek hautazko ez den bakardadeari buruz zuzenean lan egiten ez bazuten ere, bizitzako une desberdinetan sufrimendu emozionalaren maila guztiak ikusaraztea eta normalizatzea eta pertsonen eta komunitateen egunerokotasunean arigarrien heriotzaren eta doluaren ikuspegiaren gizarteratzea sustatzea bilatzen zuten besteak beste. Aurreko guztia kontuan hartuta eta Getxoko adinekoei arreta emateko eta biztanleriaren zahartzearen problematikari aurre egiteko hainbat arlotatik egiten diren beste programa batzuekin batera uste dugu egokia dela neurriak finkatzea eta hautazkoa ez den bakardadearen arazoari ikuspegi integral batetik heltzea merezi duen lehentasuna emanez. Gainera udalak herritarrengandik hurbilen dauden administrazioak diren aldetik funtsezko eremua dira zaintza programak garatzeko edo hautazkoa ez den bakardadearen aurka borrokatzeko. Azaldutakoagatik Elkarrekin Podemosek honako proposamen hau helarazi nahi dio Getxoko udalbatzari. Bat, Getxoko udalak hautazkoa ez den bakardadearen aurkako udal plan estrategikoa egingo du. Plan horrek aurrekontu partida espezifikoa izango du eta udalerriko sektore eta eragile guztien parte hartze aktiboa izango du. Bi, Getxoko udalak hautazkoa ez den bakardadeari buruzko Getxoko diagnostikoan jasotako datuak erabiliko ditu eta udal plan egiteko beharrezkoak izango diren azterketa osagarriak egingo ditu. Lehenik eta behin, nahigabe bakardadean bizi diren pertsonen errolda, ez bakarrik laguntzarik gabe bizi direnena pertsona horien ezaugarriak eta premiak adin taldearen generoaren eta garrantzitsutzat jotzen diren gainerako parametroen arabera banakatuta. Bi, gizarte eta usosareko eragileak pertsonarengan oinarritutako komunitate oinarriko jarduteak behar dituen prebentzio eta arreta estrategietan esku hartzeko. Hiru, nahigabeko bakardadegoeran dauden pertsonak hartatzen edo zaintzen inplikatuta dauden inguruneen beharrak. Hau da, senideak, zaintzale profesionalak, laguntzaile pertsonalak eta ardatza desgaitasuna duten edo gizarte bazterketa jasasteko arriskuan dauden pertsonengan jarrita haien ongizatea eta esku hartzeko baldintzak hobetzeko. Udalerria eta bere eremuak berregituratzeko egon daitezkeen beharrak, naiz ez diren bakardadegoerei aurre egiteko gune komunitario bihur daitezen.
Udal antolamenduaren funtzionamendua egokitzeko egon daitezkeen beharrak, hautazkoa ez den bakardadeak planteatzen duen erronkari erantzuteko. Beste puntu batean, hauz eskatzen dugu, Getxoko udalak bere eskumeneko zerbitzu publiko guztiei beharrezkoak diren giza baliabideak eta bitarteko materialak emango dizkie, hautazkoa ez den bakardadeari modu integralean aurre egiteko baliabide horien barruan laguntza sareak eta hirugarren sektoreak koordinatzeko lanak sartuko dira, baita prestakutza eta ikerketa lanak ere. Lau, Getxoko udala kanpainak eta ekintzak egingo ditu hautazkoa ez den bakardadearen aurkako borrokan herritarrak identifikatzeko, prebenitzeko, jarduteko eta elkartasunez inplikatzeko garrantzia sentsibilizatzeko. En la lucha contra la soledad no deseada. Txara pasatuko zara. Vale, procedo a la defensa. Bueno, creo que hemos explicado bastante bien la moción. Uste dut ondo azaldu dugula mozioa zertan datzan. Eta gauza batzuk gogoraraztearren badakigu guztio garela izaki sozialak eta horregatik harremana behar ditugula. Baina harreman maila hori norberaren autua izan beharko litzateke. Guk ez dugu bakarda demonizatu nahi gabeko bakardadea bai ordea. Harremanen kalitatagatik eudena delakoagatik laguntza eman behar zaie pertsona batzuei. Isolamendua da arazoa. Ikusi bezala, arazo konplexua da, azterlan gutxi, zifra gutxi ditu horren inguruan, baina azterlan gutxi batzue diote adineko pertsonei nerabei eta gazte hiperkonektatuei eragiten diela. Gainera desgaitasunen bat duten pertsonak eta beste talde batzuk, zaintzaileena, migratzaileak, esate baterako, kalte berena dira zentzu horretan. Nahigabeko bakardadeak beste arazo sozial batzu dakartza, adibidez isolamendua, arazo psikologikoak eta biologikoak ere bai. Nahigabeko bakardadearen behatokia sortu du ontzek, eta dio izugarrizko eraginga negatiba duela, osasunean, animoari eragiten diolako, behar izan nagusi eragiten die, zerbitzuekiko sarbideari, segurtasunari eta askori gainera osasun mentalegerako arrisku faktorea da, patologia dakartza eta suizidio arriskua areagotzen du. Beste arazo sozial batzuk ere bai gizarte bazterkeria eta tratu txarrak barne. Osasun fisikoaren txako txarra da baita ere gaizotasuna dakartza. Horrek aldi berean eragina du gizartean eta hartatu behar dira arazo hauek guztiak. Nahigabeko bakardadearen ondorioz osasun zerbitzua gehiago erabiltzen dira, batez ere depresioa tartan direnean. Era berean, kostua dakar ekonomiarako, produktibitatea jaisten delako, laneko baja daudelako, langilea gaixotzen direlako edo lana uzten dutelako senideak zaintzeko. Arazo publikoa da gerikoa eta tresnak behar ditugu, baliabide taktiko eta emozionala, kalitatezko harremanak izateko. Gainera uste dugu ezinbestekoa dela gizarteak berak erresilientzia sortzeko egoera honen inguruan, kontu zaila delako. Horregatik uste dugu estrategia anitza behar dugula, pertsonek bere bakardadaren inguruko autua egin ahal izateko, izan beharreko harremanen ingurukoa. Horrela isolamendutik aterako dira eta egoera hobean egongo dira, erronken aurrean. Eta ez dira horren zaurgarriak izango. Horregatik ekarri dugu mozio hau gainera eztabaiden arabera Getxo da kasu hauek dituen udalerrietako bat, adinekoen kasuan baita ere. Uste dugu udal estrategian kontuan hartu beharreko kontua dela eta bia puntua izan daiteke mozioa, lan hori egiteko. Ez gara zerotik hasi badakigu eta gainera eskatu dugu sentsibilizazio lana egiteko, kontzientziazio lana eta, aurrekontua, giza baliabideak hori guztia arazoa konpontzeko. Arazo gain da garrantzitsua Erresuma Batuan esate baterako ministeri bat sortu dela lantzeko eta Frantzian sare lana egiten dute erakunde guztiek erantzun globala emateko. Uste dugu jarduketa komunitario bat egoki litzatekeela zentzu honetan administrazio eta estamentu publiko desberdinak barne hartuz eta guztion implikazioa xede izanez. Gizarte solidario konektatuago behar dugu ezinbestekoa da egoera hauen aurrean erantzuteko. Jakin beharko dugu zenbat pertsona bizi diren egoera honetan gure udalerrian zenbat diren adinekoak, zenbat ez, jakin behar dugu zein den gure abia puntua.
Zein laguntza sare ditugun, zein pertsona edo bizilagun egon daitezkeen prest hurbiltzera. Telefono zenbaki batzu daude, doakoak, bakardadean zenbateko eta zaurgarritasun egoeren aurrean jende hartatzeko. Nahi gabeko bakardadea arazoa da, guztion arazo izan beharko litzateke. Eta guk neurriak hartitzakegu arazo aztertu eta bitartekari lana egin uste dugu beharrezkoa dela eta horregatik guztion babes eskatzen dugu mozio honetarako. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. La soledad no deseada es uno de los problemas sociales. Nahi gabeko bakardadea gizartearen arazo larrienetarikoa da. Gizarte bezala ikusten dugun arazoa da. Hainbat faktore ditu sorreran, laneko mugikortasuna areagotu da nazioartean baita ere, seme-alaba asko zenidengandik kanpo bizi dira, urrun bizi dira, sistema neoliberala individualistagoa da gainera. Eta komunitate sareen aldekoa egiten da, zeniden aldegin ordez, migrazioak ditugu. Oie faktore batzuetako batzuk, baino ez dira. Eta nortzu dira biktimak, gehien bat adinekoak. Baina migratzaileak ere bai, harremanik ez dutenean desgaitasunen bat duten pertsona, baina inor ez da salbatzen egoera honetatik. Arazo oso garrantzitsua da, orain zein etorkizunean. Esan bezala gobernu batzue Japoniakoa eta Erresuma Batuko esate baterako ministerioak sartzen ari dira negabeko bakardaden aurkako programetan. Beraz, esku hartu bai, baina hainbat mailatan egin behar dugu, tokiko esparrutik ere lan egin dezakegu, bat gatoz horregaitik gizarte zerbitzuetatik lan handia egiten dugu kasu hauek hautemateko. Adinekoen ondoan egoteko, informazio eta laguntza zerbitzua daukagu, gizarte langileen partetik, etxezitzeko laguntza zerbitzua baita ere, laguntza zerbitzu jakin bat ematen duena, etxe bizitza komunitarioen zerbitzua, gero hainbat mailatako zerbitzu soziosanitarioetan lanean ari gara, lehen mailako arreta zerbitzuarekin batera, osakidetzarekin, oraindik asko dago egiteko, baina horretan ari gara. Egia da pandemiarekin ulertu dugula, zorroa garatzea, zerbitzuak garatzea ez dela nahikoa. Egia da baita ere pandemiak etxokinen programaren bitartez hainbat ekintza garatu ditugula eta bizilagunen sufrimendua ulertzen saiatu garela. Batez ere norbait galdu dutenen kasuan. Pertsonek ezin egonagatik bizitzeko gogoa galtzen dute eta horretan fijatzen ari gara, komunitate konpasiboak sortzen saiatzen. Ezinbestekoa da, gure helburuetako bat da. Aurrekontua areagotu dugu, gizarte kohesioaren dirulaguntzetarako, sektore honi babesa emateko, komunitate ikuspegitik. Horrekin guztiarekin bakardadea prebenitzeko lan egin dezakegu. Bestalde, elkarteek laguntza ekonomiko eta soziala ematen dute, eta ausartze aktiboko zinegotziak, arantzarrikak lantzen du hori ezinbestekoa da baita ere, sare lana indartzeko, eta sare gehiago sortzeko adinekoen ondoan egoteko. Bestalde, zerbitzu desberdinetatik egindako lana, sartze aktiborako lana esate baterako, alduntze eskolak egiten duena, berdintasun zerbitzuak, etxokirolak, musika eskola, kultura, etoa. Hoien guztien lana ezinbestekoa da agenda bat itxuratzeko denon artean, eta horrela pertsonak kulturrondasunetara helduko die, erronka sozial bat dugu aurrean. Urgul zentroak bestale badakigu lagunduko duela gizartea garatzen, horixe da gure helburu. Bestalde, zaintzaileei laguntzeko estrategia lantzen jarraitzen dugu, askotan bakarri sentitzen direlako. Esan bezala lanean ari dara eta gintaldi honetan gehiago zentratu gara, ekintzetan eta ez plangintzan,
pandemian eta pandemiaren ostean ala egin behar izan dugulako, etorkizunera begira ondo iruditzen zaigu, plangintzan aritu alizatea, eta ala egingo dugu. Nola nahi ere eskerrak ematen dizkizuegu, Elkarrekin Podemosi proposamenagatik, eskerrik asko eztabaida irekitzagatik, gu jarraituko dugu honetan lanean, ekintza bihurtzeko, eta plangintza landuko dugu baita ere, mozioan eskatu bezala. Estrategia bat plangintza eskatzen duzu. Egingo dugu, baina maila anitzeko marko problematikoa daukagunean, momentu honetan ez daukagulako, eta eskerrik asko proposamenagatik eta abstenituko gara. Eskerrik asko. Bai, Bildosola jauna. Bueno, uste dut Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak dena ondo argi azaldu duela. Izan ere gure jendartea sartzen ari da eta familia ereduak aldatzen ari dira. Zaintzeko ohiko ohiturak eraldaketa prozesuan daude eta ondorioz bakarkako bizitza areagotzen ari da gure herri eta auzoetan. Arazo horrek gero eta pertsona gehiagori eragiten die. Pertsona buen bizitzak elitatea aukertu egiten ari da ere. Emandako datuen arabera, lehen mailako jendarte arazo nagusienetariko bat da. Arazo horrek ertz asko ditu, beraz, udal administrazioan eragileen arteko koordinazioa eskatzen du hemen esan den bezala. Bai osasun, kultura, etxe bizitza, garraio eta beste hainbat esparrutako elkarlana. Hautazko bakardadaren jendarte arazo honi aurre egiteko espazio komunitarioa sortzea ezinbestekoa da, esan den bezala hemen. Eta gure herrian, egon badaude espazio komunitario hauek, eta bat aipatzearren, hainbat alditan aipatu izan dugu osoko bilkura honetan, Erromoko Lope de Vega kalean dagoen espazioan kokatuta dagoen nagusien etxea da une honetan, eziz inguratuta dagoena, eta bertan bakardadari elkarrekin aurre egiteko ekintza ugari burutu izan dira azken urteotan, eta proiektu honek oso positiboki eragin dio auzo bizitzari. Beraz, oro argu oso ados gaude mozioaren proposamenarekin. Eskerrik asko. Bai, Arandui Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gure udal taldean badakigu izugarrizko arazoa daukagula. Eta etorkizunan ala izango dela. Bakardadea sentitzen du biztanlerien zati handi baten eta urte batzuk barru biztanlerien 90% bakarri sentituko da horrek izugarrizko arazoa dakartza. Horregatik, ados egon arren mozioaren planteamendorekin uste dugu hutsune asko daudela eta osatu behar direla aurrekontu zuzkidura, plangintza digitala, udalaz gaindiko erakundekiko lankidetza. Era berean ez da aplikatu mendekotasun legea nola aplika daitekeen eta prestazio eta zerbitzuen katalogoa barne hartzen du gainera, ez da aipatu ere egiten. Ez da horren inguruko ezer esaten. Horregatik lehen esan bezala importantea da aldundiak eta beste erakunde batzuek parte hartzea lan honetan da ez bakarrik udala, ezinbestekoa da lankidetza. Horregatik hutsuneak baditu ere, lagunak baditu ere mozio honek ikusita zeinen arazo garrantzitsua den aldeko bota emango diogu. Plangintza egiten hasteko. Eskerrik asko. Herrik Andrea. Alkate Andrea, eguerdion guztioi. Jende asko sentitzen da bakarrik berak hautatu ez dituen hainbat arrazoirengatik. Eta bakarkade hori emozio eta sentipentzarrei lotuta egon ohi da. Inguruko jendearekin loturarik ez dugunean, edo oso azaleko gauzak lotzen gaituztenean, tristura sentiperak agertu ohi dira. Eta alderdi hori ez da batera lagungarria harremanen alde indar egiteko. Gizartean, zenbait pertsonat ez dute harreman handirik ingurukoekin eta gustatuko litzaiekin lotura sozialak edukitzea, baina ezin izan dute. Sabemos que no es lo mismo vivir solos que sentirse solos frecuentemente. Badakigu ez dela gauza bera bakarrik bizitza edo maiz edo beti bakarrik sentitzea. Nahi ez den bakardadea hainbat faktorek eragindako arazo psikosoziala da. Eta hura arintzeko hainbat tresna behar dira, baita norberaren jarrera aldatzea ere. Getxon zalantzari gabe gainditu beharreko erronka ditugu arazo horri aurre egiteko. Udalerriko bizilagunak sentsibilizatzea lankidetza apur batekin asko aurreratu ahalko dugula ikusteko, nahi ez dugun bakardaden aurreko borroka honetan.
Elkartekin eta udaleko gizarte zerbitzuekin koordinatuta lan egiten duten voluntarioen sare lan ona eraikitzea. Osakidetzako lehen mailako arretako osasun langilekiko harremana sendotzea, efektu psikosozial hori hautemateko. Pilula gutxiago eta komunitate bizitza gehiago. Eta jakina, adinekoi lotu oizaien irudi negatiboa baztertzeko lan egitea. Gogoan duzue EH Bilduk osoko bilkuran hitz egiteko txandan esan zuen getxon zaharrak baino ez daude esaldi hura. Mespretsuzko eskuartze horrek jakina ez dio batere laguntzen isolamendu sozialaren aurkako borrokari. Eta ez dio testuinguruagatik edo zahar deitu dielako, baizik eta getxon zaharrak baino ez daude esateari, soberan egongo balira bezala. Baina getxon gure bidea hasi dugu Euskadiko beste udal batzuk ere hasi duten bezala. Getxok Eusko Jaurlaritzaren helduak zabaltzen ekimenean parte hartzen du, adinekoen elkarteak eraldatzeko. Ekimen hori oso garrantzitsua da zahartze aktiboaren eredu berrietara egokitzeko. Elkarte horietako batzuk ere gonbidatu ditu udalak berarekin batera lan egiteko. Getxo zurekin elkarteari Getxo Zur proiekturako eta hiri konpasioen proiekturako bide ekonomikoak emateaz gain, Getxo ekin ezen diru laguntzen bidez udal espazioak ere ematen zaizkio elkartori. 2019ko irailetik, hau da pandemia aurretik, astero kafea lagunartean izeneko saioak egiteko eta gainera saio bakoitzan bertaratutako eskaintza ezazkien kafen eta gozokien gastua ordaintzen dugu. Eta bertan gaina bai lantzen da, nahi ez den bakardadea. Beste batzutan Getxo zurekin proiektuari espazioak laga zaizkio, hitzaldietarako kontzientziazio hitzaldiak egiten ditugu gai honen inguruan. Bat areto nagusian eskaini zen, RKN, eta zaintzaren balioaren inguruan eraritu ziren. Marije Goikoetxea, giza eskubidean doktore, etika irakasle eta etik existentzialako aholkulariak eman zuen, 2021ko martxoan. Gogoan dut justu COVID-19aren mugapenak, aforoa, baztertzen hasi ginenan izan zen. Getxo zurekin lan hori dela eta bai ekimen gehiago daude, baina ez dut guztiak aipatzeko astirik. Joan den astean udal mailako jardunbide egokin aitorpena jaso genuen. Gizarte gaietako ministerioak antolatutako jardunaldiaren baitan. Deno dakigun bezala ministerio hori Podemosek kudeatzen du. Jardunaldi bat eginda gizarte berrikuntzako gaitasun zentro berria diseinatzeko. Ez dakit oso ondo zer egingo duten, baina nahiko hurbil dirudi gure Erromoko belaunaldi arteko zentro berriaren ideia. Hori ere ondo enkajatuko litzateke gizarte sorkuntzaren ere morretan. Baldakizu belaunarteko proiektuak funtsezko tresnatzat hartzen direla nahi esten bakardade horri aurre egiteko. Getxon ez dugu soilik Romoko belaunaldi arteko proiektuaren aldeko apustu egiten. Bertan gazteak eta mendekotasun duten adinekoak elkarrekin biziko dira. Beste espazio batzuk ere sortu ditugu duela gutxi, Urgul zentroa, baina Romo Kultur etxea ere sortu zen. Eta horrek argi uzten du zenbat aukera ditugun bertan belaunaldi arteko proiektuak kudeatzeko. Teknologia digital berriak ezinbestekoak dira komunikazioaren esparruan. Horregatik, kazetagune zerbitzua RK-aren 3. solairura eraman dugu eta beste lokal batzuetako Urgulen. Adinekoen arrakala digitalaren aurka borrokatu nahi dugu, baina badakigu teknologiek ezin dutela aurrez aurreko arreta eta laguntza ordezkatu, batez ere emozioen ikuspegitik. Guk 60 urtetik gorako pertsonentzako jardura eskaintza hobetzen jarraitzen dugu. Proiektu bat gidatu nahi duten adineko aldunen proposamenak bultzatzen ditugu eta dinamizazio arlotik ere lan egiten da. Laguna, konexioak berritzeko aukera emango duten konexioak errazteko. Emaitzak ikusten hasi gara udalaren zeharkako programetan ala nola Getxo Kirola programarekin edo kultura gelarekin. Eta horrela jarraituko dugu kaleko azpiegitura berriak ditugu azpiegitura sailetik. Eta osoko bilkura honetan zehar entzun dugun bezala berregituratzen ari gara Getxo espazio komunitarioak jartzeko arrapalak, igogailuak, komun publikoak, oinezkoentzako gune berriak ere egin ditugu. Eta horrela paseatzera atera daitezke mendekotasun egoeran dauden pertsonak. Ez ditut ahaztu nahi lehendi dauden etxe bizitza komunitarioak.
Continúa en la segunda parte. Bigarren txandan jarraituko. Vale, Muriel Esprey Andrea. Bueno, al final no me enteré cuál era el voto del PNV. Azkenean ez naiz enteratu zein zen botoa. Hacer una intervención en línea positiva. Baina, bueno, zerbait positiboa esango dut. Ea abstentzioa den ez dakidanez, ba bueno, hori pentsatuko dut. Primero que todo quiero agradecer. Lehenik eta behin eskerrik asko babesagatik, abstentzioaren bitartez bada ere. Momentu honetan osoko bilkura honetan egoera garrantzitsuan gaude, eta esan du lehen bakardadeari aurre egiteko baliabideak behar ditugula. Pertsonalak zein materialak. Baina batez ere baliabide simbolikoak, aitorpena, arazoa aitortzea, eta uste dut osoko bilkura honetan hori egiten ari garela, hori oso garrantzitsua da, guretzat aurrera pausoa da, eta pozik nago gertatzen ari delako. Izan ere hemen gauden onartetik, guztioi eragin aldigu arazonek, ez bakarrik adinekoi guztioi gertadakiguke. Beraz, aurrera pausoa dugu hau, eta esan bezala badakit ez garela zerotik hasi. Eta bueno, etorkizunean, nahi gabeko bakardaden aurkako plan bat ateratzen bada, hori zeba izen gure arduradekiko bat, ba, bueno, ongi etorri izan dadila. Beraz, uste dut, proposatutariko neurri guztiak estrategi baten barruan garrantzi hartuko dutela, eta horrela herritarrak gehiago solidarizatuko direla arazo honekin, sentsibilizatuko direla, eta bueno, lagunduko dutela udal honen neurriek eragin handiagoa izateko. Bestalde esan behar dut, Getxon nagusien etxean ere alduntago jentea dugula. Eskerrik asko. Beraz, bozketar. Solo para que no me ha dado tiempo de decir que nuestro voto iba a ser una abstención. Ezin izan dut esan abstenituko ginela, eta beraz hori izatea besterik ez. Ba, beraz, bozketara pasatuko gara. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakorik ez dago, eta abstentzioa Partido Sozialista, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera, onda 57. puntura pasatuko ginateke bai. Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa APO berriaren herritarren alegazioen epea luzatzea. Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, el pasado mes de septiembre se aprobó con los votos... Joan den irailean Getxoko iriantolamendurako plan orokor berriaren hasierako dokumento onartu zen gobernu taldearen aldeko botoekin eta PPren abstentzioarekin. Horrekin hasiera eman zitzaion plana jendaurrean jartzeko prozesuari. Horren bidez, herritarrek eta interesa duten gainerako eragile politiko eta sozialek alegazioak aurkeztu ahal izango dituzte, eta 3 hilabeteko epea ezarri zen prozesu horretarako, 2022 urriaren 15-etik 2023ko urtarriaren 15era bitartean. Elkarrekin Getxo taldeko akuste dugu epe horiek ez direla nahikoak herritarrek aktiboki eta behar bezala informatuta parte hartuko dutela bermatzeko eta dokumentuaren konplexutasuna kontuan hartuta, aparteko laguntza eta neurriak behar direla dokumentua ulertzen dela bermatzeko. Gainera, kontuan hartuta APOk datozen hamarkadetarako udalerriaren hirigarapena zehazten duela eta beraz gure bizilagunen ongizatea eta etorkizuna baldintzatzen dituela, uste dugu herritarrek ahalik eta informazio argiena eta denbora gehiago izan behar dutela dokumentu horren edukiari buruzko iritzia osatzeko eta beharrezkotza jotzen badute alegazioak aurkezteko. Azaldutako guztiagatik Elkarrekin Podemos udaltaldetik honako proposamen hau egin nahi diogu udalbatzari. Bat, Getxoko udalak 2 hilabetez luzatuko du antolamendurako plan orokor berriaren hasierako onespenaren dokumentuari alegazioak egiteko epea. Dokumentuaren jendaurreko informazio aldia luzatze aldera. 2, Getxoko udalak hizkera argian eta irakurketa errazan egokitutako gida prestatuko ditu. Herritarrek iriantolamenduko plan orokor berrian jasotako informazio eskuratu eta uler dezaten. Bat hemen, mesedez.
Irakurriko dut. Irakurri zazu. Elkarrekin Podemosek egindako alegazio epea luzatzearen aldeko mozioari, akordio proposamenerako aldaketa lehenengo puntuari. Getxoko udalak hiri antolamenduaren plan orokor berriaren hasierako dokumentuari alegazioak egiteko epea 5 hilabetez luzatuko du. Herritarrak alegazioak egiteko eta informazioa jasotzeko epea handituz. Bueno, agradecer lo primero la aportación. Lehenik eta behin eskerrik asko EH Bilduri egindako ekarpenagatik eta, bueno, 5 hilabeteko epea guk aurreikusitakoa baino askoz gehiagoa denez, importantea denez, epea luzatza berdin duzen bat onartuko dugu. Beraz, 5 hilabeteko ari gera esaten momentu honetan. Vale. Procedo a la explicación de la mozioaren defentsara pasatuko naiz. Bueno, como decía, el mes pasado... Esan bezala pasaden hilabetean, areto honetan bertan, hitz egiten aritu ginen apoaren onespenaren inguruan, eta aipatu zen alegazioak aurkezteko epea laburregia zela. Printzipioz 3 hilabetekoa izatekoa zen, urtarrilaren 15 arte. Alderdi politiko guztiek esan genuen gitxiegi zela, denbora laburregia zela, informazioa kontsultatzeko beste. Talde idazleak auzo bakoitzean biztanleen eskura utzi du informazioa, baina ez da denbora nahikoa, gero irakurri eta alegazioak egiteko. Ez da alegazio eta proposamenak egin eta registratzeko ere. Gobernu talde gisa hilabetea daramatzazue izapide lanetan, hasierako onespenerako, eta uste dugu orain prozesu konplexu honetara egokitu beharko duzuela herritarrek duten epea, ekarpenak egiteko, kontutan hartuta dokumentu hau ez dela bat ere ulerterraza. Hizkera ez da ere, gehienentzat behintzat. Horregatik zaila denez eta azalpenak behar dituenez uste dugu ezinbestekoa dela jendaurrean erakusteko eta alegazioak aurkezteko epea luzatzea. Zeuek ere behar izan duzue denbora luzeagoa, arrazoi desberdinengatik. Eta uztailan ekartzea nahi zenutela esan duzue, eta hori zue talde idazle bat, talde teknikoa eta bar dituzuela zuen ondoan. Aholkulariak. Ba, imaginatu ze baliabide eta denbora beharko dituzten herritarrek. Dokumentazioa lortzeko, aztertzeko, ulertzeko eta gero proposamenak egiteko alegazio moduan. Gainera, alegazioen formatua jende askok ez daki zein den. Ezin ditugu 3 hilabete bakarrik eman hori guztia egiteko. Gainera, kontutan izan data komplikatuak direla. Zubiak, gabonak, ospakizunak, urtamaieran, eta horre guztiak zaildu egiten du. Kontua denbora gutxiago dugulako. Ziurrenik esango diguzue, hau jada zuen parte hartze planean sartzen dela, baina begira. Zuen plana da, ez duzuelako aldez aurretik, gurekin kontsultatu etxe aurretik, ados gauden jarraitzeko. Ez diguzue alternatibengatik galdetu. Beste puntu bada apoaren barruan, horretan ere ez duzue gure zeresana kontutan hartu nahi izan, ez duz adostu nahi izan. Behar bada badakizuelako gure parte hartzearen ideia bestelakoa dela. Apo hau zuen neurrira ginda dago, hori ikusi genuen aurreko hilabetean, eta parte hartze plana zuek baino ez duzu planteatu. Orain, zuzendu dezakezu hori proposamena jaso gure partetik. Eta alegazio epea zabaldu. Gainera onuratsua izango da guztiontzat apo hobetu baino ez du egin nahi. Jende honek datorren hamarkada baldintzatuko duelako gutxienez. Behintzat hilabete batzuk gehiago eman herritarrei proposamenak helarazteko. Urteak eta urteak egon direlako dokumentu honen zain. Espero dezagun gure proposamena aurrera ateratzea eta kontutan hartzea hobekuntza delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko. Irailaren 30ean osoko bilkura ezoikoa ospatu zen eta hasiera batean onartu zen Getxoko APO. 15 egun beranduago,
argitaratu zen osoko bilkuraren akordioa Bizkaiko aldizkari ofizialean, eta orduan nahitaezkoa da erakustaldi publikoa egitea, ingurumen azterlan estrategikoarekin batera. Horretan, administrazio publikoek eta interesdunek aukera daukate txostenak eta alegazioak planteatzeko. Hala, udaletik, pentsatu da, 3 hilabeteko EPEA ezarri behar zela 92 egun, ezarri behar zirela alegazioak aurkezteko. Hala, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek uste dute EPE hori edo denbora hori ez dela nahikoa. Bai, oso konplexua da kalkulatzea zein den EPE nahikoa modu objektiboan. 3 hilabete izan daitezke, 4, 5, 8, nola neur dezakegu hori modu objektiboan? Hala, 17. artikulua dago dekretu batean, hau da, badago dekretu bat, APOa arautzen duena, eta horrek esartzen du erakustaldi publikoko EPEA gutxienez 45 egunekoa izan behar dela. Momentuz, udalaren erabakia izan da EPE hori zabaltzea. Arau hori autonomikoa da, hau da, EAEkoa da, eta hori gora behera autonomia erkidego gehienetan 45 eguneko EPEA esartzen da. Guk erabaki dugu 3 hilabete esartzea Getxon. Bilbon esarritakoaren antzekoa da. Hasiera batean onetsi zen 2019ko otsailean, eta gero EPE hori esarri zen, eta kontuan hartu behar da bertako biztanleria asko handiagoa dela. Beste adibide bat matearren, Madrilen adibidez, EPEA mugatu da gutxien gora 45 eguneko EPE horretara, legeak esartzen duen bezala. Beraz, uste dugu esarritako EPEA a priori egokia dela, gutxienekoa gainditzen duelako eta herritarren parte hartzea bermatzen duelako, bai beste administrazio publiko batzuena. Hala eta guztiz ere, emaitzaren arabera eta alegazioa kontuan hartuta, posible da beste bigarren EPE bat irekitzea alegazioak aurkezteko Bilbon gertatu zen bezala. Beraz, guk mozio honen aurka bozkatuko dugu. Bai, lehenengo gauza, azalduko dugu zergatik jarri ditugu 5 hilabete, ez dela kapritzo bat izan. Ulertzen dugu Elkarrekin Podemosek 2 hilabete gehiago eskatzen zituela, baina lan batzuk eskatzen zituen lektura erraza bidezko informazioa eratzeko, eta horretarako 2 hilabete horiek ontzat eman ditugu, baina egia da, gudakigunez gutxienez, pasadan urteko abendutik aurtengo uztailera arte gutxienez denok ulertzen genuen, eta denoi esan zeniguten gobernutik, EPEA, alegazioen EPEA 6 hilabetekoa izango zala. Beraz, 6 hilabetera 3 falta zaizkigu, 3 gehi 5. Horti dato gure 5. hilabetera lutzatzeko hori. Baina, karo, bai pentsatzen dugu, egia esateko badagoela egiteko beste modu bat, eta alderdi sozialistak esaten zuen ez dagoela objektibatzeko modurik, hombre, bat izan daiteke ikustea zenbat plan aztertu behar diren, edo zenbat folio irakurri behar diren, eta pentsatea baten batek laguntza beharko balu abokatu batena edo arkitekto batena, normalean eta ontzat edo txarrerako berdin zait gabonetan zailagoa izaten da horrelako laguntza jasotzea, eta abar luze bat. Baina beste objektibatzeko beste puntu bat izan daiteke jakitea zergaitik udalak 13 urte eman dituen hau berrizten, zergaitik 8 urte pasa dira azken parte hartzea egin zenetik, parte hartze horretatik, parte hartze horrek bazuzkan hainbat zalaketa, baina parte hartze horretan oinarritu indala, apo esaten da, baina parte hartze horretan edo horren ondorioz ateratako proposamen edo babes gutxien zeukan proposamena L4 alegia horretan oinarriten da apoa, eta abar luze bat, udalak 13 urte behar baldin baditu, udalak dauzkan bitarteko guztiekin, nola eskatu herritarrei 3 hilabete. Pero es que más. Are gehiago. Urriaren 17an dokumentazioa ez zegoen eskegita sareetan. Akatzen bat egongo zen, baina ez zegoen, egun bat galdu dugu. Jendeari esan diogu, arreta emango diegula zerbitzu teknikoetan. Zalantzak argitzeko eta bere galderei erantzuteko apoaren inguruan, eta jendeak deitzen du, baina ez du erantzunik lortzen. Deituko dizugu, beno, pertsona batek deitu zuen eta esan zioten deituko dizugu. Berriro ere deitu zuen eta
eskatu zioten mail bat bidaltzeko. Oraindik ere zain dago, beraz denbora asko hartzen da erantzuteko. Pertsona askok eskatu dituzte hitzorduak eta ez dute erantzunik jaso. Beraz, denbora hori kentzen zaie pertsona hori alegazioen epetik. Hasierako izapide hori ezarri zen zalantzak argitzeko eta talde idazlearekin hitz egitea aukera da alegazioak gero planteatzeko. Beraz, epea zabaltzea guretzat oinarrizkoa da eta funtsezkoa da, eta are gehiago. 7 hilabeteko epea ondo legoke, edo 8 hilabeteko epea ondo legoke. Ez litzateke nahikoa izango kontuan hartuta egin den guztia eta egin nahi den guztia. Guretzat ez da nahikoa, baina hitz egin dugunez eta denon artean hitz egin dugunez 6 hilabeteko epearen inguruan, esan dezagun epe hori dela egokia. Irakurketa erraza ezarri nahi da, eta zentzu horretan, material espezifikoa sortu nahi da. Horretarako denbora beharko da. Eta 8 hilabete guretzat ez da asko, baina beno. Zer gertatzen da? 8 hilabete horietan ez genukela onartuko apo hori legegintzaldi honetan. 8 hilabeterekin ez dakigu zer gertatuko den. 8 hilabete barru, osoko bilkura honen osaera desberdina izango litzateke eta ez litzateke gobernu taldea horretara helduko. Pentsatzen dugu zabaldu behar dela. Jendeari esaten badiogu urriaren 17an informazioa egongo dela, egon beharko dela, eta ez badago gutxienez egun hori gehitu behar zaio epeari. Jendeari esaten diogunean zerbitzu teknikoetara dei dezakeela apoa saltzeko hitzordua eman behar zaie une horretan. Ezin diogu esan jendeari deituko diegula, eta galdera da, zer nolako gaitasuna dute zerbitzu teknikoek? Hitzordu eskaeren arabera. Horren arabera epea zabalduko da. Nik gaur eskatzen badut hitzordua eta hilabete eta erdi barrurako ematen badidazue hitzordua, kentzen didazue epea, hilabete eta erdi murrizten duzue epea, eta ez naizelako gai zerbait egiteko, baizik eta hasierako informazioa ez didazue behar bezala eman udaletik. Beraz, horrelako gauzak oso garrantzitsuak dira eta kontuan hartu behar dira. Horregatik, guretzat epea oso murriztua da. Eta zahartu gabe apoaren ezaugarrietan. Horren inguruan asko eztabaidatu dugu, nahiz eta gehiago eztabaida dezakegun. Epea oso eskasa da, oso laburra da. Eta erabaki behar da, horrez gain. Gonzalo? Zer nahi den? Zer nahi dugu? Parte hartzea sustatu nahi dugu edo aitzakia jarri nahi dugu legeetan? Legeak ez dira oso parte hartzaileak eta horiek hartzen baditugu aitzakiatzat, egin dezakegu, baina erabaki politiko bat, eta gure erabaki politikoa argia da. Epea zabaltzea, hori da gure erabaki politikoa. Andrea Jauna. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Politikan oso garrantzitsuak dira epeak, eta kasu honetan beste batzuetan bezala, proposamena estemporaneoa da. Ez daukalako zentzurik. Ezoiko apoaren inguruko batzorde bat egin zen, eta bertan esan zen zer aurkeztuko zen osoko bilkuran, eta bertan guk eta EH Bilduk esan genuen erakustaldi publikoko epeak eskasak zirela. Hori izan genuen batzorde horretan, beste ezoiko osoko bilkura bat ospatu da, eta kesa bat aurkeztu zuen nire taldeak, eta esan genuen alegazio epeak eskasak direla, eta bozkatu zen, eta aurka bozkatu zen, eta gero aholkularitza kontseilu bat egon da, plangintzaren eremuan, eta guk berriro ere esan genuen denborak eta epeak eskasak zirela. Eta orain mozio bat aurkezten da, eta berriro ere eskatzen dugu epeak zabaltzeko. Hori hala da, eta ez dago inolako zalantzarik, denok dakigu eskasak direla epeak. Guk oso argi esan genuen, eta askotan esan dugu, 3 tamaino gehiagotan esan dugu, ez dela zentzuduna itzaliak ematea, musika barrin faduran, eta bien bitartean, jendeak aukera izatea informazioa jasotzeko. Apoa eskegi berri da, alegazioa hilabete eskasekoa izango da, erakustaldia egiten ari delako eta eskas geratuko delako. Ez da zentzuduna proposamena. Bozkatu zelako eta erabaki zelako ezetz, eta absurdua da proposamen bat ekartzea erabaki den gauza baten ingurukoa. Apoa bozkatu dugu da, adibidez, ezin dugu ekarri mozioa bat bezala osoko bilkurara, ez dauka zentzurik orain bozkatzea. Estemporaneoa da, esan bezala, baina aukera baliatuta eta berriro ere esanez garrantzitsua dela, eta horretan zentzua dauka Elkarrekin Podemosek aurkeztutako eta EH Bilduk zabaldutako mozioa. Zentzuduna da alde horretatik. Gaur, are gehiago argituko dugu oposizioa aurka dagoela. Guk alde bozkatuko dugu, naiz eta herrieta bota dizuedan.
quede claro que no sirve de nada. Ez du esertarako balio, boskatu dugulako. Ez dauka zentzurik boskatu den zerbait berriro ere ekartzea, baina egia da, eta oso argi utzi behar dugu, eta herritarrek oso argi eduki behar dute, erakustaldi epea txarra dela, gaizki erakusten ari dela, esaten dute jarri dela, baina joan behar gara estan horiek ikustera, ez da esera saltzen. Ez da esera saltzen, kartela jarri dituzte leku batzuetan, eta herritarrek ezin dute hor eser ikusi, ez da ulertu ere. Hitzaldietan badakigu zein den jendearen iritzia. Denbora gehiago ematen dute aurrekariak asaltzen, planaren inguruan hitz egiten baino. Antzokian adibidez egon nintzen ni, eta hitzaldian gehiago asaldu ziren aurrekariak edukia bera baino. Beraz, hitzaldien sistema aldatu behar da, beste bigeratzen direnez ikusiko dugu aldatzen diren hitzaldi horiek. 3 bileretan esan dugu maketak behar direla, Bilbon maketetan oso argi geratzen zen zein izango zen emaitza, paperak dana eusten du, baina jarri maketak. Jendeak ez daki lerro gorri horrek zer esan nahi duen. Lerro gorriak 3 solairu hartzen ditu leku batean eta bi beste batean marrazkiak egin behar dira jendeak ikusteko zein izango den udalerriaren diseinua. Oso erraza da sektore bakoitzeko egitea. Eta ikusten duzu eta badakizu nola geratuko den aparkalekoa, kiroldegia eta plano batean oso zaila da. Oso zaila da koloreekin ikustea lehen dana zen eraikigarria eta orain ez. Hori jendea engainatzea da. Asko alda daiteke eta guk alde bozkatuko dugu. Argi gerat dadin, oposizioko taldeak EPEaren aurka gaudela eta parte hartze publikoko EPE eta prozedura honen aurka gaudela. Gonzalo jauna. Egunon berriro. Bueno, la revisión del plan... Apoa berrikusi da. De todos. Tiene 2 tramitaciones paralelas. Eta bi izapidetze egiten dira paraleloan. Hasierako prozedura bat dago, bat da urbanistikoa eta bestea ingurumenaren eremukoa. Lurzoruaren legeak esartzen du urbanistikoan erakustaldi publikorako epea hilabetekoa dela. Bigarren kasuan, 45 egun esartzen dira. 45 lan egun erakustaldirako. Hala, Getxoko planaren izapidetzeari dagokionez, epea irekita dago urriaren 18tik urtarrilaren 15 arte. Horrek esan nahi du 3 hilabete direla. 71 lan egun, zehazki Gonzalok esan duen bezala. Hala, gutxieneko lege eskakizuna kontuan hartuta, beste 2 hilabete ditugu eta 16 lan egun gehiago ingurumenari dagokionez egin beharreko azterketa egiteko. Nik uste dut ez garela rakanoak izan eta epea nahikoa dela dokumentazioa aztertzeko eta alegazioak prestatzeko. Eta ez gara rakanoak aztertu ditugulako lurraldeko beste udalerri batzuk. Madrilera joan gabe eta Soriara joan gabe eta beste leku urrun batzuetara joan gabe, Valentziara joan gabe, aztertu ditugu Bizkaiko udalerri batzuk eta Bilbon adibidez epea txikiagoa zen, laburragoa zen, guk 71 lan egun, Bilbon 45, Amorebietaren kasuan adibidez, 3 hilabete, 3 egun guk bezala eta 3 hilabete Basauriren kasuan. Beraz, ezarritako epeak betetzen ditu lege eskakizunak noski, baina harago doa, eskatutakotik harago doa. Bigarren proposamenari dagokionez, idazle taldeak beren beregi azaldu du hizkera argia izan behar zela dokumentazio osoan horretarako, berariazko 3 dokumentu aurkeztu dira laburpen gisa, eta ez dira teknikoak badago laburpen betearazlea, ingurumen memoria, eta teknikoa ez den ingurumen laburpena. Hori deitzen da laburpen dokumentua. 3 dokumentu dira, eta euskaraz eta gaztelaniaz daude idatzita, eta hizkera argia dute. Ulerterrazak dira, irakurketa erraza zutatzen dute, eta bere helburua da ulergarritasuna, ulermena bermatzea eta premia eta eraginkortasun betekizunak betetzea, gardentasuna bermatzea ez gain. Horrez gain, herritarrei ezagutarazteko eta jabei jakinarazteko egiten ari da saio presentzialen multzo bat. Herritarrek eskatu badute, harrera jasotzen dute, hau da idazle taldeak ezin ditu danak hartu aldi berean, baina antolatzen dira bilera horiek eskaeren arabera eta kontuan hartuta idazle taldearen disponibilitatea eta jorratzen diren gaia kontuan hartuta. Azalpenak ematen aren dira, arreta ematen ari zaie herritarrei, saioak egiten ari dira aholkularitza taldearekin, material divulgatiboak sortzen ari dira, eta hori guztia dago zehaztuta parte hartze publikoko planean. Hori onartu eginda dekretu bidez udal honetan, eta hori onartu eginda
Onespenen ostean eta bere helburua da informaziorako sarbide erraza bermatzea. Hortaz, uste dugu herritarrek informazio orokorra eta pertsonalizatua behar dutela. Eta hori izaten dute, baldin eta eskatzen badute. Beste norbaitek? Amieba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkatea. Bueno, decirle al Partido Popular que sí, hemos debatido sobre el PGU, pero el plan... Aporen inguruan eztabaidatu dugu. Baina parte hartze plana ez da hemen aztertu eta hori orain argi eta garbi azaldu dute. Eztabaida horretan esan dugu parte hartzea eskasa izango zela eta esposizio aldia eskasa izango zela, baina ez egoen dokumentazio guztian sartuta. Eta bai, EAJari esaten duzue, gutxieneko eskakizuna betetzen duzuela, bai, noski hori ez dugu zalantzan jartzen, eta inork ez du esan rakanoak zaretenik, baina uste dugu apoan planteatzen den egoera berezia dela eta horretarako beharrezkoa dela EPEA zabaltzea. Eta posible da EPEA zabaltzea naiz eta erabakia hartu den jada. Batez ere udalerri batzuetan baldin eta detektatzen bada alegazio asko aurkeztuko direla eta ziurgabetasuna sortzen duela herritarren artean. Zuek adibideak ematen dituzue eta saltzen duzue non ez den EPEA handitu edo non handitu den gutxi, baina badago beste adibide bat non egin den. Adibidez Bilboko lurralde plan partzialean. Hori egin da adibidez, handitu da EPEA. Aukera zegoen eta pleno honetan aipatu zen aukera zegoela kontsultak egiteko herritarrekin. Apoa hasiera batean onartu aurretik, osoko bilkurara ekarri aurretik. Ideia gehiago edukitzeko eta kontuan hartzeko herritarren iritzia. Eta ezenuten egokitzat hartu. Beharrezkoa da denbora dokumentuak egokitzeko eta irakurketa errazekoak izan daitezen, baina egokiena izango litzateke hori aurretiaz egin izana. Alegazioak baino lehen. Ez da behar zenean argitaratu informazioa eta gainera eskuragarri izan behar da. Eta detektatu dugu lehenbiziko erakustaldi publikoan parte hartzaileen artean urduritasuna zegoela eta informazio gehiago behar zutela. Ezekitela, adibidez, zer gertatuko zen, haiei eragiten ziren gunean eta ezekitela nola egin alegazioak ez delako erraza. Eta hori ikusita, denbora eman beharko diogu idazketa taldeari eskaera guztiei erantzuteko eta aholkularitza bilera guztiak egin alizateko. Ezin ditugu herritarrak estutu eta idazle taldea estutu aldin eta denbora badukagu beto egiteko. Gainera horrela, babes handiagoa lor dezakezue udalbatzan baldin eta behar bezala onartzen badituzue alegazio asko. Hala izatea espero dugu eta horretarako behar dugu denbora gehiago behar dugu denei erantzuteko kalitatearekin eta horrela apoa hobea izan dadin. Eta guk uste dugu apo honek hori merezi duela, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, Rodríguez jauna. Yo no tengo ninguna duda. Nik ez daukat zalantzarik legea betetzen duzuenik. Esan bezala, gera gaitezke legeak esan daukarekin edo harago joan gaitezke. 100 familia daude Getxon, ez dakitenak noiz botako dituzten bere etxeetatik. Eta horrekin ez daude lasai, informazioa behar dute lasai egoteko. Horrez gain, entregatu zenigutenean apoaren lehenengo zirriborroa abenduan, 6 hilabeteko EPEA aipatu zenutela. Hori badakit. Epe bat eman zeniguten alderdioi eta eskatu genuen luzatzeko. Hilabete edo hilabete eta apur bat gehiago luzatu zenuten gure EPEA, gure alegazioak egiteko. Horrez gain, bileraren bat egin zen, alderdi politiko batzuek bilerak egin zituzten elkarteekin eta horietatik abiatuta, aldaketa batzuk egin ziren. Edo bilera horien ostean, aldaketa batzuk egin ziren. Hasierako zirriborroan. Eta une horretatik aurrera hasi ziren epeak aldatzen. Ekainerako izango zena, ezen uztailerako izan eta azkenean irailerako izan zen. Eta batuketak egiten baditugu, ikusten dugu gutxi gora bera, 3 hilabeteko atzerapena egon dela udalaren planetan. Hasierako planak 3 hilabete luzatu direla ikusten dugu. 6 hilabeteken 3, pentsa dezakegu, udalak aurre ikusitako EPEA erabiltzen duela bere defizientziak estaltzeko. Baina oso gaizki pentsatzen dugunez eta ez dugunez pentsatu nahi rakanoak zaretenik, nahiz eta pentsatzen dugun, esan duzun bezala, bai, pentsatzen dugu oso rakanoak izan zaretela, zalantzarik izatekotan, bai, jakin dezazuen pentsatzen dugula. Nik 2 galdera ditut, 2 galdera. Lehenik eta behin. Bai, estatu, mesedez, gurekin hitz egin zenutenean hasieran,
abendua eta martxoa bitartean 6 hilabeteko epeak aipatzen zenituzten edo ez, alegazioetarako, eta eskatuko nizueke esateko zergatik murriztu duzuen epea. Printzipioz, guk uste dugu, hala dela, zuek ez dituzuelako epeak bete, eta 6 hilabeteko erakustalia egiten baduzue, ezin da hauteskundeak baino lehen onartu. Orain, eskaz dago, baina 6 hilabeterekin ezinezkoa da hauteskundeak baino lehen onartzea. Apoa, horregatik gustatuko litzaidake erantzutea galderei, baina ez nigatik. Baizik eta jendeak nahi duelako hori jakin. Jendeak galderak egiten ditu, eta askok ez dakite zer gertatuko den bere etxeekin, ez dakite zer gertatuko den bere etxe bizitzekin, eta keskatuta daude horregatik. Eta zentzu horretan niri ez dagokit, baina oso ondo ulertzen dut bere keska zilegi da, eta ezin diegu horrela erantzun, ezin diegu esan legeak hori sartzen duela. Beste erantzun bat eman behar diegu, eta batzuei agian harrera egin diezue, baina beste batzuek ez dute datarik. Ez dakite noiz elkartuko diren idazketa talearekin, eta pertsona horiei epea murrizten zaie. Erakustaldi publikoa eta informazioa banatuko bagenu, eta gero alegazioak aurkezteko epea egongo balitz, gure jarrera desberdina izango litzateke. Adibidez, hasierako onespenaren ostean denok izan bagenu aukera plan ezagutzeko eta jakiteko etxearekin zer gertatuko zen beste jarrera bat izango genuke, baina hemen ukatu zen mozio bat aurkeztu genuen eta gobernu taldeari eskatzen genion zubileta zera joateko. Auzokidei azaltzeko zein zen udalplana. Mozio hori ukatu egin zen, ez zen onartu, eta argudioek ez zuten euskarririk, batez ere kontuan hartuta nola egin den plan hau. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Nik gazteria pilatuta daukat, baina ez nago hain gaizki burutik. Ezoiko osoko bilkura horretan esaten zen. Informazio publikoko epea irekitzea 2023ko urtarrilaren 15 arte. Osoko bilkura honetan, azalpen bat eman nuen eta kesak helarazi genituen epeen inguruan. Ez esan, bigarren puntuan hori bozkatu zelako. Guk emendakinak ezin izan genituen aurkeztu, baina hori esaten zen. Epea bukatuko zela urtarrilaren 15 eta handi dago, itxu gaudenok ikusteko. Hori eztabaidatu da eta hitz egin da osoko bilkura areto honetan eta gehiengo absolutuak onartu du, baina bai, bozkatu zen eta bestea lehen azaldu dut. Mila esker. Eskerrik asko. González jauna. Sí, yo... Bai, oso laburitz egin nahi dut. Gobernu taldeari kritikak egiten zaizkio eta kritika da denbora luzertu dugula plana izapidetzeko. Orain ez du asola atzeratzeak. Zergatik 5 hilabete eta ez 2 handitu, ez dakit. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera mozioen atala amaitutzat ematen dugu eta 158. puntura pasatuko gara Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako interpelazio bateri. Erantzuna emoteko, ekitaldi instituzionalak. Zamio Anderea. Bai, eskerrik asko. Joan den urriaren 20an, herritartasun batzordean, oposizioko udaltaldeei gonbidapenak nola eta noiz egiten zaizkien eztabaidatu zen. Erakundeen agendaren barruan garrantzituak diren kolektibo, gizarteragile edo pertsonen ekitaldi bilera harrera eta bizitei begira. Digarria egiten zaigu aurrekoetan ekitaldi bererako gonbidatzen gehintuztela, baina aurten ez egitea erabaki da. Gauza bera gertatzen da udalean pertsona eta kolektibo garrantzitsuek egiten dituzten bizita batzuekin. Bizita horien berri udalaren prentsabarren bidez izaten dugu eta ez barrutik, gonbidapen bidez edo erakundeek alaskatuta. Horri dagokionez, alkateari zuzendu gatzaizkio honako gai hauetarako. Baldago protokolorik edo prozedura idatzirik bozeramaileen edo udaltaldeen presentzia arautzen duena erakundearekin lotutako ekitaldietan? Edo alkatetzaren eta edo dagokion arduradunaren esku geratzen da gainerako udalbatzat deitzea? Zergatik bereizten dira inaugurazio bizita edo harrera instituzionaletan erabilitako irizpideak batzuetan taldeak gonbidatuz eta beste batzuetan, ez? Mesedez, kontuan izan interpretazio hori eta lehen baien erantzun gai horri irtenbidea bilatzeko eta horretarako protokolorik ez badago irizpide objektiboekin egin dadin.
Bueno, pues erantzuna izango litzateke, bueno, beste instituzioetan, beste erakunde publikoetan bezala, eta baita, bueno, Euskadien eta baita estatu mailan ere bai, bueno, oinarrizko araudi bat jarraitzen dugu, eta oinarrizko araudia ez dagoenean martxan, gure herriko ohituretan oinarritzen gara, bai? Eta horrela, aldugu modu objektibo batean, gure ekitaldiak, alditugu gure ekitaldiak antolatu. Eta bertara, batzuetan denak korporazio guztiak gonbidatzen dugu, eta beste batzuetan, bakarrik ordezkariak etortzen dira. Zuk esaten duzunean, agenda instituzionala edo, bai, agenda instituzionala erabiltzen da, nire presentzia dagoenean, zen nik alkate bezala instituzioaren ordezkaritza osoa daukat. Beraz, hori izango litzateke nire agenda, eta nire presentzia egon beharko litzateke hor bermatuta. Beste gauza bat dira akto instituzionalak. Beraz, egon daitezke akto instituzionalak edo egon daitezke akto ofizialak. Akto instituzionalak, bai, izaten diranean, normalean, gonbidatzen dira ordezkari bozeramaile guztiak, eta bozeramaileak bakoitzak bere tokia dauka, eta bere tartea dauka, bere distribuzioa dauka. Kontutan izan behar da ere bai, egon daitekela akto instituzional bat beste erakunde batek organizatua, guk bertan parte hartzen dugula, baina guk ez dugula organizatzen. Hainbat eta hainbat modalidade desberdin daude, bai? Eta gero, akto ofizialetan, adibidez, inaugurazio batean, eraikuntza baten inaugurazio batean edola, hori ja, area bakoitzak gonbidatzen du normalean, eta area bakoitzak, zinegotzi taldeari, korporazio osoari, gonbitea bidaltzen dio. Batzutan, espazioaren arabera, jende gutxiago sartu gaitezke, beraz, eskatzen da, pertsona gitxiago etortzea, bi talde bakoitzeko edorla, baina normalean talde guztiari egiten zaio. Orduan, guk araudiak, protokolo araudiak jarraitzen ditugu, beste entitateetan egiten den bezala. Zuen zalantza, balin badago, Vicente Ferrerren Vicente Ferrer Fundazioaren bisitaren ondoren sortu balin bazaizue zalantza hori, esan behar da hori bilera bat izan zela, beste hainbat eta hainbat bilera izaten ditutela, pertsonalidade desberdinekin, eta batzuetan hori sareetan, beraiek eskatuta sareetan jarri zen, eta hori izan zen bere divulgazioa, baina printzipioz hori bilera bat izan zen, etzan akto instituzional bat izan, ez rezepzio bat ere ez. Beraz, honekin, esplikazio honekin amaitu egingo nuke. Bai nahiko nukena esan da, balin baditugu akto instituzional horiek edo, bai, erakundeak egiten dituenak, garrantzitsua izaten dela puntualitatea. Bai, puntualitatea eta baita garrantzitsua ere izaten da, aldez aurretik esatea zeintzuk etorriko diran eta zeintzuk ez. Horrela laguntzen du ekitaldi hori ere antolatzen. Eta gertatu izan zaigu guri ere bai, batzutan despisteak edo izatea, baina nik uste dut guztion artean, pixkanaka, gauza horiek ere hobetzen ari garela. Baina funtzionamendua betikoa izaten ari da. Eskerrik asko. Agradecer la respuesta que nos... Eskerrik asko, zure erantzunagatik. Eta, berriro diogun mesedez kontutan hartu gure eskaera idatziz antzeko protokolo bat nahi du horrelako distintzioak egiteko. Eremu bakoitzak beharreko erabaki solteak izan ordez, idatziz irizpidea jasotagota nahi dugu. Horren arabera jarduteko eta ez gauzak ohituraz egitea, azkenen ohitura desberdinak izan daitezke eta irizpideak baliteke horren objektiboak ez izatea. Eskerrik asko. Eta honekin batera, ez dakit galde eskaerarik badagoen. Ez? Beraz, orain biztanleen auzokideen txanda izango da,
Bai nahiko nuke jakin etenalditxo bat egingo dugu, betiko 10 minutuko etenalditxoa, eta nahiko nuke jakin zenbat auzokidek parte hartuko duzuen. Bueno, pues, sí, es el turno de la ciudadanía, de los y las. Bueno, bai, getxostarren txanda da. Beraz, esan bezala, atxeden txikitxo bat, beti bezala. Jakin nahi dut, mesedez zenbat pertsonak hitz egingo duten? Eso es, 2, 3 personas. Iruk. Pues paramos 10 minutitos. Bueno, 10 minutu, eta gero bueltan izango gara, zuek hitz egiteko, eskerrik asko.
Bueno. Vale. Pues aurrera. Zein hasiko da, lehendabiziko interventzioan. ¿Quién va a empezar? Tú mismo, pues, ¿tienes el micrófono? Hurbildu mikrofonora mesedez, ona aurrera. ¿Tienes el micrófono? Si te presentas y... Nor zaren esan? Perfecto. ¿El mecanismo este cuál es? Nola egin behar dut? No, el mecanismo es... Zuritz egin behar dizut, bilkurari. Niri galderaren bat, edo iradokizunen bat, edo kesaren bat helarazteko aprobetxatu, 5 minutu dituzu horretarako, nik erantzungo dizut, eta gero 2 minutu dituzu erantzuteko. Es el mecanismo. Vamos a ello. Arratsaldeon. Venga, Arratsaldeon. Yo soy José Luis Gómez. José Luis Gómez naiz. 454 de la Ibar Nagusienetxea. Ibar Nagusienetxeko bazkidea. De Roma. Me quiero dirigir a la señora alcaldesa. Alkate Andreari zera erarazi nahi diot. Han rebasado todas las líneas rojas. Uste dut, lerro gorri guztia gainditu dituzuela. Ibar Nagusienetxearen kasuan. Zergatik, urte horretan, 35 urte beteko dira, 35 aniversario de que estamos en nuestros locales de Lope de Vega 12. Lope de Vega kaleko 12. gaudenetik. Llevamos 10 años 10 urte daramatzagu borrokan, mantenernos en Lope de Vega 12. bertan geratzeko. ¿Y por qué llevamos 10 años de Zergatik, Porque la anterior corporación aurreko udalbatzak iraganean pues, quería que hiciéramos el traslado a la RKE. RKera pasatzea nahi izan zuelako. Es que se hizo un referéndum Erreferendum bat egin zen, eta boskatu zutenen artetik 85, 80 esan zuten etzurtela RKera joan nahi. Lope de Vega kalean mantendu nahi zutela Nagusienetxea. Momentu horretatik aurrera asedio moduko bat egin zen Ibar Nagusienetxearen aurka. como diciendo, ahora os vais a enterar, Mendeku modura. no os queréis cambiar allí, pero os vais a enterar. Y nos empezaron a quitar todo tipo de servicios. Zerbitzu guztiak kentzen hasi zineten. Ilapaindegi zerbitzua, emakumena eta gero gizonena, masajista, podologoa, kontserjeak, pizkanaka, estalagmita bezalaze, zerbitzuak kentzen joan ziren. Estrategia hau ondo kalkulatuta zegoen, eta helburua zen guk iritzi aldatzea, errenditzea, baina jenteak erreakzionatu zuen guztiz kontrara. Lo que se hizo allí, se hizo una autogestión para Autokudeak eta lana egin zen, todos los talleres, tailer guztietarako. que hay allí, unas 300 personas. 300 pertsona inguruk egiten zituzten tailerrak egunero, beste jarduera batzuez gain, irteerak, senderismoa, bidaia kulturalak eta bar. Kontua da, Una autoorganización de voluntarios, aquello fue borondatez voluntarioekin funtzionatu genuela, kontserjerik gabe, ezer gabe. Zer gertatu zen? anteriormente había ocurrido. Hori baino lehen, Se habla aquí de los eta hemen asko aipatzen denez, etxe bizitza behar izana, tutoretzapeko batzuk zeuden da itxi zituzten. unos apartamentos maravillosos. Etxe bizitza bikain batzuk alperri galtzen egon zarete. Erabil zitezken, ez dakigu zergatik, niri dirua zautzea iruditzen zait. Ondo ekipatuta zeuden etxe bizitzak itxi ziren, eta gainera behar izana bazegoen, jendeak migratzaileak adinekoak bat zeuden hautagai modura bertan bizitzeko, eta itxi ziren. Hori ez da inoren buruan sartzen. Onartezina da. Zergatik gainditu dituzuen muga guztiak. Adineko pertsona eta sari zarete bai, ugari, baina gero asediatu egin gaituzte, eta baztertzen gaituzte, zergatik zarete horren txarra gurekin. Zer gertatzen da? Erromoko adinekoak estorbo bagara gobernu taldaren txata, ala zer? Eta zer esanik ez egindako estrategia aldaketaren inguruan.
el Colegio Vasco Navarro de Arquitectos, un edificio... Euskal Herriko Arkitektuen Elkargoaren arabera, eraikin hori ondo dago, beraz zergaitik ez da dirurik bideratu modernizatzeko, kontserbatzeko? Zergaitik udalak ez digu laguntzarik eman, ezertan ere ez, esate baterako. Bertan konferentziak antolatu dira, sendagi handiak etor dira eta esan digute. Hau gizarte segurantzaren filtroa izan daiteke, hemen kataratak, medikazioa eta bar kontrola daitezke. Eta Osakidetzak diru handia aurreztuko luketa ez da zer egin. Bakardadea ari zarete. Zer egiten ari zarete? Udalaren babesarekin bertan egin genezake bakarri dagoen jendearen jarraipena. Txandak antola daitezke laguntzeko. Ez da zer egiten, beraz zertaz ari zarete. Zue guztiok, zorioneko bazarete, adinekoak izatera iritsiko zarete, ni bezala. Ze plan dauka udal honek? Etorkizunerako, adinekoen zentro baterako. Adinekoen zentro bat, baina zerbitzu guztiekin, lorategiekin, jangelekin. Osasun arretarekin, kirol arreta, ludikoa. Ze plan duzue? Baduzue baten bat? Nola izan beharko litzateke adinekoentzako zentro bat? Proiekturik bat duzue? Aurreko alkateari galdetu nion. RKaren inguruan. RK egin zenean, kultur proiektu bat altzegoen RK-erako. Eta inok etzidan erantzun. Proiektu kulturalik etzidaten eman, eraikin bat egin duzue, da oin ez dakizue zer jarri bertan. Eta horretarako irten bida da, 3. solairuan adinekoak sartzea. Romokoa zein Getxokoak. Desproposito bat da. Ez dakiz ze puntutaraino zareten kontziente egiten ari zareten kalte moralaz. 10 urte daramatzagu aldarrikapenekin. 2018ko otsailaren 8 geroztik astero, egunero bertatik gabiltza 30-40 pertsona. Hemen udal honetan badago jentea diona laukatu garela. Bakarra izango bagina ere, duintasunez jardun beharko zenukete. Adineko pertsona delako. Eta mesedez, botellin bat ura norbaiteke aldio ekarri. Vale. José Luis. Veo que está muy dolido. Ikusi dut oso minduta zaudela. Lo puedo entender. Eta uler dezaket. Egia delako, etapa desberdin bat hasiko dela. Eta egia da momentu honetan belaunaldi arteko proiektua, belaunaldi arteko zentroaren eraikuntza proiektua, adineko pertsonekin lan egiteko delako, baina gaztekin ere bai. Ez dugu inor bakarrik utzi behar. Ez ditugu bereizi behar gazteak eta nagusiak, edo tartekoak. Komunitatea sor dezakegula uste dugulako eta horretarako adibide desberdina ditugu. RKE, Romo Kulturetxea, iraki berri dugun Urgul zentroa, eta espero dezagun etorkizunean belaunaldi arteko zentroa ere izatea. Romon? Nik ikusten dut oso minduta zaudela, eta egia da 10 urte daramatza zuela horretan. Ez da erraza, inorentzat. Baina udal honek guztien ongizataren alde egin behar du. Eta interes orokor edo ongizate orokor hori zein da, Getxo osoan, 65 urtetik gorako biztanle asko ditugula. Hainbat eta hainbat pertsona daude Getxon, bizitza maierara heltzen direnean, beste leku batera joan behar direnak.
egoitzetara, beste herri batzuetara, familiaren gandik urrun, ohituretatik urrun. Horrek dakarrenarekin. Askotan, pertsona hoiei gainbehera eragiten die desorientazioa. Aldundiak proiektu hori dauka. Eta aldundiari zer ematen dio udalak? Etxe bizitzak, estudioak gazteentzat, ikasketa bukatzen ari diren edo unibertsitatean duten pertsonei oso lan prekarioa dutenean, baldin badute. Horrela etxetik atera daitezke, burujabe izan daitezke, emantzipatu daitezke. Inork ez du Ibar Nagusien etxea elkarte modura kanpo utzi nahi. Ibar Nagusien etxea, gainerako elkarteak bezalaze, gurekin jarduten duten gainerako elkartea bezalaze, jasotzen du diru laguntza bat, jarduera guztietarako. Eta hortxe duzu udalaren laguntza, gainerako elkartek bezalaze. Hoiek ere bere burua kudeatzen dute. Eta udalak duen eskaintza, kasu honetan, eraikin eraldatzea, hain zuzen ere egingo da Ibar Nagusien etxeak espazio bat izateko. Handia, lehenengo solairu horretan. Beko solairu horretan hobeto esan da. Zertarako? Lehen mozioan esan bezala, nahigabeko bakardadea ekiditeko, guztio batera bizitzeko, programatzeko, beste modu batera bizitzeko. Tradizio eta bizipen asko pasa dituzue eraikin horretan, baina horrek ez duzen nahi eraikin berrian ere horiek lekurik ez dutenik. Bizikidetza, belaunaldi arteko bizikidetza bertan egin ezin denik. Gainerako herritarrekin nahaztuta. Eta bertan jardurak egin ditzakegu guztio batera. Bizilagun guztio batera. Horretan datza gure proiektua. Zoritxarrez, orain prozedura judizialean dago, itxaroten ari gara, zuek lokala eskatu arte, batera diseinatzeko, jakiteko nolakoa izatea nahi duzuen, zein behar izan dituzuen, oraindik, zain gaude, eta beste alde batetik uste dugu eskaini dizuegula laguntza ekonomikoa. Bien bitartean, obrak egin bitartean, lokal bat izateko. Beraz, inork ez du zuen elkartaren kontra joan nahi. Eraikinez aldatu nahi dugu. Getxostar guztiek erabili ahal izateko. Romo kulturetxean, Urgul zentroan, eta bar, eta bar. Horixe da gure proiektua. Eta gainera, ia oso osorik Europar Batasunak ordainduko du. Beraz, guk ez dugu askorik ordaindu behar, herritar modura. Horixe baino ezin dizut esan. Ulertzen dut, momentu gogorra dela, emozionalki gogorra dela, baina gu bestelako ikuspegia dugu. Erreplika egin dezaket? Momentu honetan, eraikin horretarako proiektu badago, baina lehen beste bat zegoen. Beraz, ez dakigu zergatik, esan badaitek ere ez dakit, baina eraikin hori berritu, edo hobeto esan da, eraitsi nahi zen. Hori hola da, ez dakigu zergatik, baina eraitsi nahi zen. Zergatik, gu beste leku batera eramateko. Eta horrela, eragiketa bikaina. Zuk diozunagatik,
udalak berak sortu du arazoa. Eta zera diogu? Zuek konpondu behar duzu, zuek biatu lonja bat nahi baduzue. Baina zer eskatzen ari gara? Sinestezina iruditzen zaigu. Kontzentrazio esparruetan bezalase. Eziak jarri dizkiguzue. Ez dut uste ateak ikusi dituzunik nola dauden. Burdinez beteta delinkuentak izango bagina bezala, baina zer da hau? Zein gizartetan bizi gara? Euskaltegiarekin gauza bera. Soldador batzu doaz bertara ateak soldatzera, eta hori? Baina ze harreman da hori agintarien eta herritarren artean? Demagun, 6 hilabeterako jarri dela. Eta 6 hilabete itxaron behar dugula epaia iritsi arte. Eta zergatik ezin dugu guk erabaki? Guk ara bueltatu nahi dugu. Eguneko zentro bihurtza nahi dugu. Eraizpenaren kontra gaude eta lekualdaketaren kontra. Horre dia gure aldarrikapenak, 10 urte daramatzagu hori aldarrikatzen. Hori ze da guztia. Egunon. Aitor Anzoliaga, Giruz. Vengo de Sarrikobaso. Sarrikobasotik nator, 7. zenbakitik. Eta duela 3 urte, Urduñako portuko lursati bat eman ziguten etxea erortzekotan dago, baina hortxe gaude. Zera jakin nahi dut? Zuekin egindako bilera guztietan, inoz ez didazu izenik eman. Nor gehitu du lursoti hori gureari? Norbait izan beharko da, hori goitik ez delako torri? Jakin nahi dut nortzuk diren, haiekin hitz egiteko eta esateko zergatik egin diguten hori, zergatik batu dituzten bi lursatiak, zertarako? Hori bat. Bigarrenik. Jakin nahi dut, hemen aurrekontuetan eta bar, milioiak aipatzen dituzue. Ba, niretzat ja da 500 pasatzen denean, izugarria, patatuz bat ematen dit. Beraz, jakin nahi dut, nire 8 urteko umeak, orain guk jasotako diru laguntzak ordaindu beharko dituen. Hori beste bat da. Nik zuri galdetu dizut, baina guztiontzako galdera da. Ez zaitut ezagutzen eta errespetatzen zaitut, baina zuk ni ez nauzu ezagutzen eta espero dut zuk ere ni errespetatzea hori, baina ez dut eskatzen, besterik ez. Bueno, espero dut zuena konpontzea eta guztia bere horretara bueltatzea. Ni dakidanez, jarduketa osoa aldatu da antolamendu hobea izateko, parke bat egin ahal izateko, berdeagoa dena, babes ofizialeko etxebizitzak egiteko, eta etxebizitza libreare izateko. Hori izan zen arrazoi nagusietako bat, guztia berrantolatzeko. Izan ere lehen guztia pilatuta geneukan. Eta orain horrela berrantolatuta hobeto egongo da. Zuk aipatutako diru laguntzen kasuan, ez ni bakarri diot, biharko gunean nire semeak ordaindu beharko duela zor guztia, ni jasotako diru laguntzena. Europatik edo edonondik jasotakoena. Edo egindako proiektu guztiak. Zorrik dago, ez dago, beraz, semeari kontatu beharko diot, ondorioak berak ordainduko baditu. Printzipio batean, udalak ez du zorrik, kaudimena du. Momentu honetan ez daukagu zorrik. Eta esan den bezala, plan orokorraren helburua, honestea lortzen badugu behintzat, datozen belaunaldiak ez zorpetzea da. Oreka lortzea baizik.
Gu diogunean udal ogasuna iraunkorra izan behar dela, etorkizuneko belaunaldiak ez sorpetxaserari gara. Izan ere iraunkortasuna dugu ardatz. Aurreko plan orokorrean, 4 alegazio aurkeztu nituen, erregistratu nituen eta ez zidaten kasurik egin. Beraz, oraingo honetan beste alegazio batzuk egiteko denbora behar dut, pentsatzeko eta alegazio zehatzak egiteko. Eta horretatik esateratzeko. Beraz, nik uste dut 3 hilabeterekin aztertu eta proposatu, gero azken finean eztabaidatu behar da. Ez dakit, baina denbora gutxi da. Gabonak, oporrak, eta gero hemen dena doaz. Ya está, ¿no? Sí, ya. Vale. Bueno, pues como antes también se ha comentado... Lehen esan bezala, en el plan general... plan orokorrean, talde idazlea horretan ari da gainera, hitzorduak ematen ari da, pasaden ostegunean 20 hitzordu egina zituzten jada, beraz hau martxan da. Behar bada itxaron beharko dugu zertxo bat gehiago, baina hitzorduak heltzen ari dira, eskaerak heltzen ari dira eta zalantzak argitzen ari dira. Vale, amaitu zaizu, Aitor. Nahi bali baduzu, nik... Te responderán. Yo entiendo que tiene... Erantzungo dizute, ulertzen dugu bai eskaera asko dituztela, baina erantzuten ari dira, helduko da erantzuna. Baina zalantzarik baduzu, badakizu, nirekin bilerakin dezakezula zalantzak argitzeko. Temas que quieras que te aclare. Eskerrik asko. Guardión, buenos días. Egunon, eguerdion, bai. Bueno. O arratsaldeon. Sí, es importante. Bien. Aunque me voy a repetir en Arratsaldeon. que he dicho, lo que posiblemente... Errepikakorra izango naiz, behar bada, eta ez du galderarik egingo ez didazuelako inoiz erantzuten, hala ere eskatu nahi dizut, behar bada hausnarketaren bat egiteko esandakoaren inguruan argi dagoen bezala, EAJak ez du betetzen akordiorik, idatzizko akordiorik, andramarikiko lehintzat. Adierazpen instituzionala tartean. Irizpide objektiboen dokumentua ere bai eta EAJak, PSek eta PPek egindako akordioa ez da ere ez. Ez da betetzen ez da ere EAJako pertsona garrantzitsuek esandakotik ezer. Aurreko alkateak esan zuen EAJ dagoela gure adierazpen instituzionala babesten, ez dut ikusten horrela denik. Getxo eta Andramariko bizilagunen eskubideak bateragarriak dira gainerako eskubide eta interesekin. Konklusioa berriro diot akordioak idatziz ezarritakoak ez direla betetzen. Esate baterako adierazpen instituzionalean ez da aipatzen, adierazpenean bai, baina hasierako onespenean ez dira aipatzen, hirigune berriak, eskatzen genituenak, bizpahiru eskatzen genituen, bi izatea gehienez, eta aurrekoaz gain, eskatutakoa murrizten da, guztiz legez kontrakoa dela deritzot. Bestalde 180 hektarea desklasifikatzeko eskaera hori oso larria da. Gure jabetzari balioak entzen dio eta gainera nekazal sektorea eta beltzaintza sektorea bultzatu nahi da. Ez dakit nor postu nahi duzuen, ez dakit, ez dut ulertzen. Proposatzen da bestalde beste kontu bat. Algortako hitzaldian aipatu zen eta neskak zer esan zuen, Jone, talde idazletik, zer esan zuen. Udal plangintzaren bateragarritasunaren inguruan aritu zen. Bertan PTPak esandakoa ez da betetzen. Eta, lurzoroaren legeara ez da betetzen. Beraz, gainerako etxea gutxienez, segurtasun juridikoaren pean egon beharko lirateke. Eta horrela ez errepikatuko arazo larria.
Gero posible ez diren oinordetzen banaketa eta bar. Gero talde idazlak askotan esan duen zera izan da, adierazpen instituzionala duela urte asko onetsi zela eta aldatu direla legeak. Baina zein lege dira aldatu direna? Momentu honetan lurzoraren legearen 11. artikulua ez delako aldatu, gainera duela urte batzuetako kontzeptua tramo urbanoarena, hori ere ez da aldatu, bertan argi eta garbi azpimarratzen da guk eskatzen duguna. Hiriguneak eta bestelakoak, beraz. 11. artikulua lurzoraren legearena oraindik indarrean dago, eragina du. Beraz, legeak aldatu direla esatea, gezurra esatea da. EAJak bere esku dauka, txosten bat, aditu batek egindakoa, eta hain zuzen ere aditu hori da hirigintzarloko legerian adituena. Adierazpen instituzionalare hor dago, eta horren inguruan zer esan, lehenengo hausnarketan esan zen ikuspegi juridikotik ez dela loteslea, ondo. Baina jarraian argi eta garbi esan duzu, dokumentu etiko eta politikoa da. Delante de todos los representantes que estaban en 2010, representantes políticos. Eta 2010 ordezkari politiko guztien aurrean onetsi zela. Beraz, loteslea ez izan arren, aditu hori esaten ari da, egokitze lana egin behar dela bizilagun guztiekiko konpromisoagatik. Posible den, einan, baina horrelako ezer ez da egin. Eta hiritramari dagokionez hori beste kontzeptu bat da, eta esate baterako hor esaten da hirigune bat integratuta egon daitekela, edo integragarria esan daitekela. Baina hausnarketa batzuk egiten dira, eta hori ez da inun definituta ageri. Baina jurisprudentzia erabiliz esaten da hiriko trama hori ez dela inkluituta egon behar, integragarria, izan daitekela, hurbil egon daitekela, udalerri berean ere bai, edo hurbileko udalerri batean, hori bete beharko litzateke. Gero badago artikulo bat, dioena, 2/2006 legearena, ez naiz nahaztuko. Baina guk eskatzen digu akordioa betetzeko, EAJari idatziz jasotako akordioa bete, promestutakoa bete, ez hiriguneak txikitu, kontutan izan ertzeko etxe bizitzak, ez desklasifikatu da 80 hektarea, horrez gain, eta usuk esan duzu, eta arrazoi handiarekin 103 edo familia edo gehiago daude, arriskuan, ordenaziotik kanpo geratzen dira, eta talde idazleak ere zer esan zien. Ez, antolamendu kontua da. Antolamendu kontua dela esatea, etxeara izteko arriskoa dagoenean, oso larria da. Bertan esan nuen da berriro diot. Zedapen gehigarrien bigarren puntua, horrek beste aukera bat ematen digu, eraizpen kasuetarako. Bigarren aukera bat, etxe bizitza babestua. Bigarrena zer dio, gutxi gora bera. Araudi babeslearen kasuan, Eusko Jaurlaritzaren araudiaren pean, udalaren pean, kasu honetan, etxe bat eman aldiegula antzeko baldintzetan. Eta bukatzeko esan behar dizuet aurreko aholkularitza batzordean esandakoa benetan lamentable izan dela. Ordu laurden egon ginen itxaroten Bilduko ordezkaria etorriko zen. Gero ez dakit Mikel etorri zen gero? Nik enuen ikusi, baina despistatu naiz, igual etorri zen. Barkatu, nik uste dut, hemen ez dagoenez, ezen aurpegiratzeko, Mikel hemen ez dago, Bildu egon zen. Ordezkatuta egon zen udalbatza osa. Aholku batzorda esari naiz. Sí, vale, no importa. Lo que quería decir también, y acabo ya, que me pareció de 2 reuniones previstas del Consejo Asesor. Aholkularitza batzordearen 3. bilera bat egingo da. Que el orden del día era conocernos, los miembros, gai zerrendako puntuetako bazen informazioa jaso, elkarrezagutzea, eta 6 eta 4 denean, galdezken txandan,
Eduardo Andraderen hitzarteaz gain ezen besterik egon. Una misión muy importante que es Eta, aholku batzordeak analizirako dokumentoa planteatu eta loteslak ez diren proposamenak egiteko eskumena du. Eta ez badira onartzen arrazoitu behar dira. Inork beste zer ez badu esaten, proposamen badauka, guztioi emango dizuet eta utzi azaltzen. Azkenan utzi zidaten azaltzen, esan zen, 3. bileran, urtarrilean, deliberazioa egingo zela, beraz, lehenengo 2., 3. bilera ez dira berdinak izan behar, lehenengo minututik esan behar da. Aholku batzordeko kide berriak daudela eta ez dutela guztia hartu, joango dira hartzen. Denbora luzea utzi dizut, hitz egiteko, nik ez didazu galdera zehatzik egin, hainbat kontu tekniko aipatu dituzu, legeak, artikuluak, agendak, gai zerrendak aipatu dituzu, eta nik ez dakit horren inguruko zer, ez daukat informazik. Nik ezin diet puntu guztiei erantzun, baina gonbidatzen zaitut bilera bat antolatzera eta erantzungo dizut guztiari. Hori bai, zera diotzut. Eta osoko bilkura askotan esan dizut, esaten jarraituko dut. EAJak bere akordioa betetzen ditu. Promesutakoa betetzen du. Beti. Legezkotasunaren baitan, ezin da beste modu batera izan. Beraz, gure akordioa betetzen ditugu, esandakoa betetzen dugu, eta lan egiten dugu akordio horiek egia bihurtzeko. 21. mendean. Hori egin izan dugu beti. Indarrean dagoen legezkotasunaren baitan talde idazlearekin batera eta talde teknikoarekin batera, udaleko talde teknikoaren batera. Hori baino ezin dizut esan. Zuk lurzorori buruzko legai bat oso 11. artikula. Nik ez dut ezagutzen legea hitzezit, beraz ezin dizut erantzun. EAJaren txosten hitz egin duzu, baina gobernu taldean ez daukagu txosten hori. Beraz ezin dizut erantzun. Ezin ditut txosten horren inguruko ezer esan. Inor ez da etxerik gabe geratuko gainera. Uholdea jasotzeko arriskua duen eremuetatik erreskatatu beharreko pertsona guztiak ez ditugu botako. Birkokatu egingo ditugu eta horiek etxe bizitza dutenean hasi ahalko dugu jarduketa bat eta bien bitartean etxe bizitzarik ez badute, ordezko etxe bizitza duinik ez badute pertsona horiek mota batekoa edo beste batekoa suposatzen dut akordioak lortu beharko ditugula. Prozesu luzea da eta inor ez da geratuko etxerik gabe. Inor ez da geratuko etxerik gabe. Garrantzitsua da hori eta hori argitu behar dugu. Beraz, birkokatuko ditugu pertsona horiek eta gero obrak egin edo egin barrekoa egin duela gutxi gainera antzeko albiste heldu dagu bilbotik. Inok ez du jendea kalean utzi nahi. Eta gobernu talde honek gutxiago. Eta aldugun guztia egiten ari gara hori ez gertatzeko. Beraz, hori argi utzi nahi dut. Akordioak betetzen dira, eta lan egiten dugu, inor kalean ez geratzeko. Gainerako teknizismoaren kasuan, hori guztia argituko dugu bilera batean, baina ez dut uste hau denik tokia. Detailetan sartzeko eta ez dakit, beraz, ezin dut aipatu. Eta esan nahi dizut, bestalde, EH Bilduk lan egiten duela, udalerri honen mesedetan serio egiten du lan, gainera udal honetako kide dira, eta errespetuz hitz egin, aipatutako pertsona ez dagoelako, beraz mesez errespetuz jardun ezin delako defendatu, hemen ez dagoelako. Erreplika minutu pare bat,
edo bat gutxienez, Le he dejado muchísimo tiempo, señor. denbora luzea utzi dizut Urrutia jauna. razón además tenían, en fin, argumento suficiente para Aurrekoek argumentu nahikoa zuten usteko denbora. Bakarrik esango dizut, nik Bilduri ez dio dala parkamenik eskatu behar. Ez dute zer esan, bakarri deigarri iruditu zitzaidala itxaroten egon ginela. Urrutia jauna bakarrik esan dizut, eta ontxe bertan gainera ezin dela hori egin. Niri egin galderak, mesedez. Bale, zuri egingo dizut. Eta ez hartun zehetasunetan bilera horren inguruan, mesedez, guztiok ez ginelako egon. Gu ez ginen egon. Esta persona. Le va a contestar... Erantzungo... Que no, espera un poquitín, que no ha acabado. Espera, Ez dut bukatu. Oye, he pedido un minuto. Minutu bat eskatu dut eta 10 segundo egon naiz, itxaro, mesedez. Me parece muy bien lo que ha dicho. Errealojen kontua oso ondo iruditzen zaizuk esandakoa, baina bereizi behar ditugu birko kapen hoiek. Bata da, etxe bizitza babestu ematea edo antzekoa ematea kontutan hartu, eta esan duzu akordioa betetzen dituzuela. Idatziz dauden akordioa betetzen dituzuela eta promestutakoa, sentitzen dut, baina Andramariko bizilagunekin ez duzu ezer bete. Ez da adierazpen instituzionala eta ez irizpide objektiboen dokumento, ez da lehen esandako akordioa ere. Ez hori bakarrik, negatiboan gaude. Iriguneak kendu, 90 hektarea desklasifikatu, edo asmo hori da behintzat, eta gainera lehen nahaztu zait esatea talde idazleak zoritzarrez egindako lana txalantza jartzeko modukoa dela. Urrutia jauna, itzordu azka dezakezu talde idazlarekin egoteko, talde tekniko guztiekin egoteko, aholkularitza batzordean zaude, beraz, mesedez, baliabide horiek erabili bideo horiek, eta nahi baduzu bilduko gara. Eskerrik asko, eta, alusio garrantzitsuri jaso beharrez gero, erantzungo nahiko nuke. Ez, bukatu da. Babestuta dago zuen partea Azaldu nahi dut, zuelik, baina badaki zer hartatu den. Ez. A ber, eskubia daukat horretarako. Zuek onartutako horren arabera, zea da, UAO famatuaren arabera, eskubia daukat erantzuteko eta azalpenak emateko. Eta zuelik azalpenak eman nahi ditut, besterik ez dut egingo. Baina eskubira daukat horretarako, bestela, idazkariari galdetu. Bai. Besterik ez dut egingo. Bien, es cierto que en la reunión del Consejo Asesor... Egia da, aholku batzordearen bileran, gure akatz batengatik ez ginela egon, deskuadrea egon zen, Álvaro González zinegotzian abizatu gintuen, eta segituan joan zen, aholku batzorderako ordezkoa, Mikel, eta momenturen batean, Mikelek ez fasuen barkatu, baina eskatu berandu joateka, nik eskatzen du barkamena, eragozpenik eragin bagenuen, barkamena eskatzen dugu, berandu heldu ginelako. Eta saiatuko gara berriro horrelakorik ez gertatzen. Eta gero nork eskatzen dion barkamenan hori, norberak ikusiko du. Eskerrik asko. Eta besterik gabe, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura.